Kaixo, egunon ikusle, eta ongi etorri edo ongi bat egin Kontseiluak eta Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politika Sailak elkarrekin antolatu dugun jardunaldi honekin. 1982an Pedro Miguel Etxenikek Eusko Legebiltzarrean Euskararen legea defenditu zuenean, gizarte elebidun bat irudikatu zuen. Gizarte elebidun horren ezaugarria etzan euskara eta gaztelania, euskara eta frantsesa elkarren ondoan bizitzea. Ez, gizarte elebidun horren ezaugarria zan euskal herritarrok gure baitan, gure buruan, bi hizkuntzak ezagutzea eta bi hizkuntzak erabiltzea beste zenbait hizkuntzarekin batera. 1982an Legebiltzarrean egin zuen aurkezpen hartan, berak ikusten zuen paisajea edo panorama aurkeztu zuen, eta orduko aktak irakurrita ikusten da nolako larritasunez begiratzen zion inguruari. Eta nolako zentzu agonikoa nabari zen bere azalpenetan. Hiltzorian zegoen hizkuntza baten eta egoera baten berri ematen zuen. Hiztun gutxi eta ezagutza apala eta erabilera oso mugatua. Hori zen bere ikuspegia. 82an Euskara Legea onartu zenerako hala ere gure gizartean hainbat mugimendu sortuak ziren. Ikastolak alde batetik, helduen euskalduntzea eta gaueskolak bestetik, eta harrezkero, herri ekimenaren eraginez eta erakundeetatik emandako bultzadaren ondorioz, ia 40 urte hauetan ibilbide luzea egin du hizkuntzaren normalizazioak gure artean. Bide honetan ezinbesteko tresna izan da gizartearen atxikimentua. Gure gizarteak neurri handi batean, naiz eta elebidunok gutxiengo izan, gure gizarte honen gehiengoak bat egin du euskara berreskuratu, euskara biziberritu eta euskararen erabilera normaltzeko helburuarekin. Eta babes horrek posible izan du edo posible egin du arlo askotan euskararen ezagutzaren eta erabilerari bultzada handi bat ematea. Baina jakina, 70ko hamarkadan edo 82koan edo ondorengoetan sortutako proiektuak eta ikusitako eszenarioak asko aldatu dira. 40 urte hauetan bizimodua etengabe aldatzen ari da eta gure bizitzarekin eta bizimoduarekin zerikusi daukaten aldere gehienak zurrunbilo batean bizi dira. Eta honek bete-betean eragiten dio gure kasuan hizkuntzaren ezagutzari edo hizkuntzen ezagutzari eta erabilerari. Kontseiluak eta gure departamentuak duela 3 urte hasitako bidearen barruan komenigarri ikusi dugu jardunaldi hau antolatzea elkarrekin eta nolabait begirada zabal batez eta ia esango nuke 360 graduko begirada batez aztertzea ze egoeratan dagoen hizkuntzaren normalizazio prozesua, aztertzea banan-banan normalkuntza horretan, biziberritze horretan eragiten duten alde eta faktore ezberdinek eta ikustea bakoitzean nun egin behar dan bultza, nun eragin behar dan prozesu honek indar biziagoa ardezan. Argi dago, hizkuntzaren erabilerak gutxieneko ezagutza bat eskatzen duela. Euskara dakien personarik, euskara dakienik ez dagoen tokian zail da euskara entzutea eta zail da euskara erabiltzea. Beraz, hizkuntzaren ezagutza nahitaezko faktore bat da. Eta hizkuntzaren ezagutza horrek nahikoa izan behar du. Posible egin behar du, modu natural eta eroso batean hizkuntza hori erabiltzea. Bai ikaskuntzarako, bai jolaserako, bai aisialdirako, bai lehendik datozkegun euskarri analogikoetan, edo bai sortzen eta gero eta indarra handiago hartzen ari diren euskarri digitaletan. Hezkuntzak, beraz, pisu handia hartzen du prozesu honetan. Hezkuntza arautuan, haur eta gazteen euskalduntzeak hezkuntza sailean du, hezkuntza arloan eta sarean du bere oinarria eta motor nagusia. Helduen euskalduntzean ere irakaskuntzak badu zer esanik. Lortu dugu, neurri handi batean, hezkuntza sistemara hurbiltzen diren gure gazteak euskalduntzea. Eta lortzen dugu baita ere, gure euskaltegietara datozen helduak euskalduntzea.
Zenbaterainokoa da euskalduntze hori? Zenbaterainokoa da pertsona horiek aurretan edo nagusitan lortzen duten hizkuntza gaitasuna, lortzen duten erosotasuna gauzak modu normalean eta naturalean euskaraz ere egiteko? Hau galdera garrantzitsua da, eta jardunaldi hauek nahiko genuke galdera honi erantzunak aurkitzen eta aurkitzeko lagungarri izatea. Azken batean, gure helburua izango litzake, 1982an Pedro Miguel Etxenikek Eusko Legebiltzarrean esandakoaren bidetik bermatzea, pausuz pausu, euskal herritarrok, euskararen herrian bizi garen gizon emakumeok, euskal hiztun ere izango garela. Hizkuntzaren ezagutza nahikoa izango dugula, eta hizkuntza ezagutza hori modu eroso batean eta natural batean egunero praktikan jartzeko gai izango garela. Balio bezate, gaur eta bihar egingo diran jardunaldi hauek bide horretan pausu berriak emateko. Eskerrik asko, ekitaldi honekin bat egiteagatik eta aprobetxuzkoa izan dadila. Agur. Mila esker, kultura eta hezkuntza politikako sailburu Zupiria jauna. Egunon guztioi eta mila esker gurekin bat egiteagatik. Mila esker gaur zuen lantokietatik, zuen etxeetatik, hainbat tokitatik gurekin bat egiteagatik. Gaur zuenera sartuko da kontseilua, zuenera sartuko da Jaurlaritzako kultura eta hezkuntza politika saila. Euskararen normalizazioak behar dituen elementuez aritzen garenean, kontseiluak beti 3 ardatz jartzen ditu. Batetik, hiztun berriak sortzea, bestetik, erabilerarako espazioak sortzea, eta 3. tresnak sortzea. Hiztunak, espazioak eta tresnak. Eta beti esan izan dugu, horietan 3 eragin beharra dagoela. Horrexegatik, hain zuzen ere, ezagutzaren unibertsalizazioa hizpide izango duten jardunaldi batzuek garrantzi berezia hartzen dutela uste dugu. Esan dezakegu, kontseiluak sorrerarik bertatik izan duela presente ezagutzaren unibertsalizazioaren beharra. Presente izateaz gain, horren aldarria egin izan du azken hamarkadetan, zinez uste dugulako ezagutzaren unibertsalizazioak euskararen edo edozein hizkuntza gutxituren normalizazio prozesua azkartzea ahalbidetuko duelako. Horregatik, hain zuzen ere, esparri horri lotutako hainbat proposamen mahai gaineratu izan ditu sektoreetako eragileekin batera. Hezkuntzaren eremuan edo helduen euskalduntzen eremuan. Gainera, kontseilua osatzen duten bazkideen artean hezkuntzako eta helduen euskalduntzeko sektoreetako eragile garrantzitsuenak egoteak aukera eskaini digu irakurketa eguneratuak egiteko. Bai eta, nola ez, etorkizunaz sakon hausnartzeko ere. Gizarte eragileen aldetik ezagutzaren unibertsalizazioari egin zaion ekarpena presente dugu. Eta kontziente gara, gaur egunera bitartean egin diran urratz guztiez. Hori horrela izanik ere, sektore horiek beharra agertzen dute ezagutzaren unibertsalizazioen inguruan eta etorkizuneko gakoak identifikatzeren inguruan patxadaz eta sakon hitz egiteko. Horretaz gain, ezin nahaz dezakegu, egun bizi dugun testu inguruak ere eragina duela. Gaur hemen gaude, zuengandik hurbil, baina ez gaude elkarren ondoan. Eta honek guztiak ere epe labur ertainean eragina izango du ezagutzaren unibertsalizazioan. Horrexegatik guztiagatik berretsi nahiko nuke une ezin egokiagoan datozela euskararen unibertsalizazioa buruzko jardunaldiok. Esan gabe doa, oso garrantzitsutzat jotzen dugula kontseiluaren eta Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politika sailaren artean lankidetzan antolatutako jardunaldiak izatea.
Zalantzarik gabe, zeinek bere bidea jorratu du ezagutzaren unibertsalizazioen esparruan, baina biok partekatzen ditugun kezkak ere badaude, eta biok ikusi dugu halako foro bat antolatzeko beharra eta interesa. Horrexegatik hain zuzen ere, lankidetzaren parametroetan kokatu nahi izan dugu jarduna. Instituzioen eta euskalgintzaren arteko lankidetza markoan ere kokatzen delako gure ustez, gai zehatzen inguruko eztabaida plaza partekatuak elkarrekin eskaintzea. Sailburuak aurreratu berri du, gauzak asko aldatu diela azken 40 urtean talaxe da. Eta kaso, ikus dezagun egindako bidea, identifika ditzagun egungo testu inguruak eskaintzen dizkigun aukerak, mehatxuak, indarguneak eta ahulguneak, eta defini ditzagun etorkizuneko erronkak ezagutzaren unibertsalizazioa albaitarinen erdiesteko. Aurreratu genizuen, jardunaldi bereziak izango direla, gauza batzuk zuzenean emango ditugu Bilbotik, beste batzuk konexioen bidez egingo ditugu Bartzelonatik, Bastandik, Arrasatetik, bihar ere zeinbait jardun zuzenean emitituko ditugu Andoaindik. Gure asmoa, esan bezala, zuen guztiei plaza interesgarri bat eskaintzea. Gogoratu, galdera egiteko moduak ere, YouTube bidez izango direla, bertan ageritzazue zuen galderak, eta guk zuzenean eraziko dizkiegu islariei. Eta azkenik, animatzen bazarete, eta jardunaldi ez, ziokatu nahi baduzue, traola, Euskararen herria, Euskalistun izango da. Zabal dezagun beraz, ezagutzaren unibertsalizazioaz hausnartzeko plaza.
Bueno, egun on guztioi, barkatu atzerapena, baina badakizue, esan dizuet lehenik eta behin Bartzelonarako konexioa egin behar genuela, eta hor nonbait, zarea horre geratu zaigu. Bueno, aurkezpen gutxi behar du Xabi Bilak, guztiontzat nahiko ezaguna da, baina, bueno, pare bat zertzela da ematearren, Katalan filologian lizentziaduna da Bartzelonako Unibertsitatean, eta eskuntza doktore, Brigea Universitat Bruselen, eta gaur egun soziolinguistika katalaneko katedraduna da. Soziolinguistika eta eskuntza katalaneko irakasle titularra Bartzelonako Unibertsitatean, eta bueno, bere kurrikulumean ikusi duzue, ze egonaldi egin duen nazioarteko instituzioetan. Esan barik doa, guretzat hori, esan du hurbileko pertsona dela, batean egon delako Euskal Herrian, bai soziolinguistikaz, bai hizkuntza jarrez, bai hizkuntza erabilez, bai hizkuntza ezagutaz hitz egiten, hainbat artikulu idatzi ditu, aholkulari ere bada, hainbat instituzio eragiletan, Jengo Aidrete aldizkariko erredakzio kontseilluko kide da, esan bezala, aurkezpen gitxi behar duen pertsona, eta gainera, hitzaldi hau ez da bere kurrikuluma entzutekoa, baizik eta bere entzutekoa. Bon dia, Xavi Vila, moltes gràcies per la teva participació. I, bueno, Egunon. pendent un menjar aquí en Euskal Herria. Efectivament. Egunon, Xavi, besterik gabe hitza emango dizut eta eskerrik asko gurekin izateagatik. Eskerrik asko kontseiluari eta Eusko Jaurlaritzari gonbidatzeagatik. Pena handia dakat ezin dudalako zuzenean Euskal Herritik jardun. Asko gustatzen zait Euskal Herrira joatea ez bakarrikan janariagatik, baizik lagunak agurtzeagatik ere bai. Eta Paulek hitzaldi bat egiteko aukera aipatu zidanean, mugarri hitza zeukan izenburu bat proposatu zidan hasieran, eta orduan baietz esan nion. Ez nuen oso ondo pentsatu zer egin beharko nuen, ez da badakizute udan hartzen diren erabakiak nolakoa diran. Eta denbora pixka batera pentsatu nuen Paulen proposamena oso nazala mugarri hitzak bi esan nahi dauzka katalanez behintzat batetik, bi esparru, bi eremu bereizten ditu mugarri batek, eta ziurtasuna ematen dizu, ez da, erakuste dizu gauza bat nun hasten den eta nun bukatzen den. Eta horrekin batera mugarriak ere bide erakuslea dira, nondik jo behar dugun adierazten digute. Eta nire gaurko hitzaldia bigarren interpretazio horri lotuta joango da. Ziurtasun batzuk aipatuko ditut, baina era berean galdera, zalantza eta eztabaidetarako bidea ere zabalduko dut, eta horretarako Katalan herrietako datuak erabiliko ditut. Bi lanetatik hartuak daude datu horiek. Herritarren hizkuntz erabilerari buruzko inkesta dugu batetik, EULP 2018koa, eta gero Resol proiektua zenbait urtez gidatu edo zuzendu dudana. 15 urtetik gorako herritarrei galdetzen zaie lehenbiziko inkestan, eta bigarrenean gaztetxo batzuen jarraipena egin genuen, bigarren hezkuntza osoan zehar, 1000tik gora ikasleren jarraipena. Lehenbizikoan datuak norberak adierazitakoa dira, eta bigarrengoan datuak adierazitakoak, aitortuak eta behatuak. Gogoetatxo bat, hizkuntza gutxitu buruz hitz egiten dugunean, termino honek oso jatorri argia eta erabilera argia dauka, baina gaur egun bestelako gauza batzuetarako erabiltzen da. Eta gogoratu nahi dut, hizkuntza gutxituari buruzari naizenean, zertaz ari naizen. Dira, herri batzuk, beren hizkuntza daukatenak, normalizatuta egon ala ez, eta nazio estatu batuetan barneratzen dira, eta estatu horiek
beste hizkuntza bat ikastea erabiltzea eta arekin bat egitera behartzen dituzte eraikuntza nazionaleko prozesu baten barruan. Herri batek beste bat bere barnean xurgatzen duen prozesuetan gertatzen da gutxitze hau. Zenbait zehaztapen. Askotan esaten denaren kontra, hizkuntza gutxitzea ez da 19. mendeko nazionalismoarekin edo estatu burgesarekin hasten. Tresna asko daude historian zehar herri menderatuek estatuaren hizkuntza ikasteko, eta hemen adibide batzuk ikus ditzakegu, Villers-Cotterêts herriko Villers-Cotterêts ediktua, gaztelania derrigortzeko prozesuak Espainiako Inkisizioan, Katalunian katalana debekatu egin zen, Oinberriko Donova plantako dekretuak, halakoak ugari dira, estatu burgesaren aurretik eta 19. mendeko nazionalismoaren aurretik. Eta hau ez da Europan bakarrik gertatzen, Txinar imperioan, Japoniaren imperioan, Etiopian, Tailandian eta bar ere aurkitzen ditugu hala iraganean, nola gaurko egunean, Europatik kanpo. Eta gaur egun adibidez Turkiak ikaragarrizko gutxitzea bultzatzen du, Txinak ere bai, Uigurrekin. Egia da, 19., 20. eta 21. mendean gutxitze hau areagotu egin zela, iraganeko edo antzinako erregimenetik gizarte burgesetara igarotzean, masak nazionalizatu egin behar diralako. Herri edo estatu burujabearen parte bihurtu behar dira, eta horrela, edabideek derrigorrezko hezkuntzak eta bar, estatu nazionalen eredua bultzatzen dute. Eta azkenik gutxitze prozesu honek ertz asko dauzka, ez dago hezkuntzari lotuta bakarrik, gizarte osoak esku hartzen du. Eta prozesua eraginkorra izango bada, gizarte aldaketerako tresna batzuek bat egin behar dute. Adibidez, dauzkagu eskola, eliza, administrazioa, armada eta bar. Eta Europan lerraketa hau 19. eta 20. mendeetan gertatu zen, beste kontinente batzuetan luzatzen eta edatzen ari da. Adibidez, Mexikon argia da, ze independentzia lortu zutenean, gaur egun Mexiko den horren barruko jende gehienak etzekien gaztelaniaz, eta gaur egun 10% bakarrik ez dakite. Eta Afrikan eta Asian oraintxe ari da hizkuntz gutxitze prozesu hori, Ozeanian ere orain gertatzen ari da prozesu hori. Eta nola leheneratu dezakegu gutxitze prozesu hori? Esparru hau interesgarria da, ez baitauka eta etiketa edo izen bakarra. Batzutan, hizkuntz normalizazioa aipatzen da, language revival, ordezkapena lehenaratzea, hizkuntza bizi berritzea, aménagement linguistique, delakoa, hizkuntza finkatzeko ekimenak daude, hizkuntza sustatzekoak, era guztitako etiketak dauzkagu edo izendapenak, eta gutxitze prozesuak leheneratzeko ekimen horien helburua da hizkuntza sustatzea. Prozesu horiek, gutxitzea leheneratzen saiatzen diren prozesu horiek, ezagutzaren sustapena erdi-erdian jarri ohi dute. Eta adibideak non nahi aurki ditzakegu. Adibidez, Britainian, Hawaien, Irlandan, Sami hizkuntzen kasuan, Latinoamerikan, Afrikan halako ekimen gutxiago daude, nik dakidala. Baina ezagutza ez da aski erabilera bultzatzeko. Eta beraz, gaurko hitzaldiaren xedea da aztertzea, zer erlazio dagoen
ezagutzaren eta erabileraren artean. Bi gauza aipatuko ditut. Batetik, ezagutzak eta erabilerak oso lotura estua dutela. Hizkuntza ikasketari buruzko ikerketek erakusten digute erabilerarik gabe ez dagoela, ezagutzarik gabe ez dagoela erabilerarik. 1970ko hamarkadan input ulergarriei buruz hitz egiten hasi ginen, gero ikusi zen horrekin etzala nahikoa, inputaz gain outputa edo ekoizpena ere beharrezkoa zela, bestela ezin zela ganorazko ezagutzarik lortu, gero ekoizpen adierazkorrari buruz hitz egiten hasi ginen, interakzioari buruz, eta bai, lotura estua dago hizkuntza bat erabiltzearen eta ikastearen artean, baina lotura edo erlazio estu horrek ez dakar determinazio jakinik ezinbestean. Orain grafiko batzuk erakusten hasiko naiz, zuekin batera interpretatzen saiatuko naiz. Eta adibidez, kutxa eta biboten grafiko bat daukazue pantailan. Azalduko naiz, saiatuko naiz grafiko hau azaltzen. EUL inkestako datuak hartu eta sailkatu egin ditugu. Inkesta horretan parte hartu duten 9.000 personak, hainbat zutabetan sailkatu ditugu, katalana hitz egiteko daukaten gaitasunaren arabera. Eta berek aitortutako gaitasunarekin ari gera hemen. Gaitasun aitortua delakoarekin. Ezkerreko zutabean ikusten dugu 0tik 10 dijoazen puntuazio batzuk, eta hemen gizabanako bakoitzak, persona bakoitzak egunean zehar katalana zenbat erabiltzen duen, horren arabera sailkatu ditugu. Badira esaten dutenak, nik egunon bondia ere esaten ez dakit, eta beste muturrean oso ondo dakitela diotenak. Eta ardatz vertikalean, 0 katalana ez bat ere erabiltzen ez dutenak, eta 10 egunean erabiltzen dutenak. Grafiko honek erakusten dizkigu, bi gauza erakusten dizkigu. 5tik haratagoko zerrendaetan jende asko pilatzen dela batetik, eta bestetik ikusten dugu bi ardatzek bat egiten duten lekuan, behean ezkerretan, badirela persona batzuk. Barkatu, aztu zait esatea, izarrak eta borobilak jende multzoak adierazten dutela. Eta zer daukago hemen? Katalanez ez dakitenek ez dute hitz egiten, jakina. Behin ere erabili ez baduzu, ezin erabili, eta ez badakizu ez da ere ezin erabili, ezta? Eta eskuinetara joan ala, esponjamiento moduko bat gertatzen da, ezta? Irekitze bat. Eta beraz, 10eko zutabea hartzen baldin badugu eskubitan, zer daukago hemen? 10 luzeak adierazten digu, hemen daude esaten dutenak 10eko ezagutza daukatenak, eta goian 100ean erabiltzen dutenak, alegia esaten dutenak, nik katalanez primeran hitz egiten dut, eta 100ean hitz egiten dut katalanez, ez dut inoiz beste hizkuntzarik hitz egiten, eta gero badaude beste batzuk esaten duten, ni primeran hitz egiten dakit, baina ez dut sekula katalana erabiltzen. Eta hemen erantzun guztiak ikus ditzakegu. Gehienak goi xamarrean kokatzen dira, ez? Eta 150 eta 180 artean kokatzen da jende gehiena.
Eta gainerako emaitzei ere hau bera aplikatzen badiegu, ikusten dugu ezagutzaren goiko aldean, erabilera espektru zabala dagoela. Hau da, hizkuntza bat erabilgarri ukitzeak ez dakarrela hizkuntza hori erabiltzea, eta korrelazioa 0,49koa da. Muturrekoa balitz, korrelazioa batekoa litzateke. Hau da, hizkuntza jakitea eta erabiltzea bete-betean bat etorriko balirake, bat edukiko genuke. Hori ez da bat ere ez ohikoa. Ze Euskal Herriko, Hego Euskal Herriko jende gehienak badaki gaztelaniaz. Askok oso ondo dakite, baina batzuek esango dizute, bai, nik gaztelania zeuneko egunean hitz egiten dute egunean zehar, eta jende horrek, euskeraz ere badakitenei buruzari naiz, eta esango dizute batzuk, nik ez dut behin ere erabiltzen. Beraz ez da harritzeko hizkuntza bat ondo jakiteak, ez ezinbestean ekartzea hizkuntza hori erabiltzea. Eta ezagutza eta erabileraren arteko bat etortze hori hemen ikusten dugu ere bai. Adibidez, lehenbiziko zutabean, taula honetan, Kataluniako eskualdeak ikusten ditugu. Erdialdeko eskualdea, Bik, Goi Pirineoak, Ebrako lurraldeak, Gironako eskualdeak, Punen, hemen dago Lleida, Panades, Camp de Tarragona eta Bartzelonako esparru metropolitarra. Eta gero, bigarren zutabean, erabileraren eunekoa, eunetik 0 eta 100 artekoa, lehen aipatu duguna, gero jakintzaren batez bestekoa, aldagai honen arabera antolatu dugu taula. 8,47tik 6,86 dira lijoa, ezagutza, eta azkenik daukagu erabileraren eta ezagutzaren arteko korrelazioa. Urdinek emaitza altuenak islatzen ditu eta gorrixkak emaitza baxuenak. Eta ikusten dugunez, erabileraren eta ezagutzaren arteko zutabeak ez datoz bete-betean bat. Eta adibidez, Goi Pirineoak eta Aran alderatzen baldin baditugu, Goi Pirineoan ezagutza altua da, korrelazioa ere bai, eta esparru metropolitarrean berriz, ezagutza da gutxienekoa, erabilera ere bai. Eta hemen korrelazioa altua da bi kasuetan ere. Oso bestelakoa da, korrelazio hori beste eskualde batzuetan, adibidez, Terras de l'Ebran eta Goi Pirineotan. Zergatik gertatzen da, adibidez, Punen eta Panadesen, zergatik daukate antzeko ezagutza, ia berdin-berdina da ezagutzaren batez bestekoa, eta bate dauka goi-goiko edo korrelazioa eta besteak oso baxua. Orduan ikusten dugu gizarte beraren barruan, lurraldearen arabera, ezagutzaren eta erabiltzeraren batez bestekoaren korrelazioa desberdina da, eta nire hitzaldian hori azaltzen saiatuko naiz. 3 galdera proposatuko nituzke. Batetik, orain arte ikusi dugu, ezagutza eta erabilera erlazionatuta daudela, baina batak ez dula bestea determinatzen. Eta orduan, galdera hauek, nola ulertzen eta neurtzen dugu ezagutza, bigarren galdera, erabilerari buruz. Nola ulertzen eta neurtzen dugu. Eta azkenik, ze pixu dauka ezagutzak, erabilera azaltzeko garaian, eta beste aldagaiek, eta 3 galdera hauei erantzuteko, Kataluniako datuak erabiliko ditut. Beraz, 3 galdera, nola ulertzen eta neurtzen dugu ezagutza, 2 gauza bera erabilerari buruz, eta 3 zer pixu dauka
ezagutzak erabilera azaltzen duten emaitzetan eta beste aldagaiek. Lehenbizikoarekin hasiko gera. Iraganean, aspaldiko garaietan, hizkuntza ezagutza oso modu sinplean ulertzen zen. 1960ko hamarkadan adibidez, gramatika, fonetika eta lexikoa jakitea zen ezagutza determinatzen zuena, ezta? Eta gaur egun beste zabaldu eginda kontzeptua. Hemen eredu bat erakutsiko dizuet, beste asko daude, eta Bachmann eta Palmerrek 1986an esaten digutenez, ezagutza hainbat alderdiz osatzen da, ezta? Batetik, esaldiak, testuak eta nola antolatzen diren jakitea daukagu. Bestetik ezagutza pragmatikoa, alegia testuak, esaldiak nola erlazionatzen dira erabiltzaileen helburu komunikatiboekin eta erabilera testu inguruaren ezaugarriekin. Hau da, nola egiten ditugu gure esakuneak daukago batetik eta bigarrenik esakune edo testu horiek nola erlazionatzen diren hizketan ari gareneko testu inguruarekin. Eta eredu honen barruan, ezagutzak eskatzen du, ezagutza gramatikala, nola antolatzen dira esaldiak, esaldi bakoitzak bere sujetua dauka, predikatua, eta bestetik ezagutza testuala daukagu, nola lotzen diren esaldiak testuak osatzeko. Eta ezagutza pragmatikoaren barruan daukagu, ezagutza funtzionala, nola erlazionatzen dira esaldiak erabiltzailean helburuekin, eta gero ezagutza soziolinguistikoa, esaldiak eta testuak nola erlazionatzen diren ingurunearekin. Eta azkenik ezagutza gramatikalaren barruan daukagu. Hiztegia, sintaxia, fonologia, grafologia, ezagutza testualaren barruan, kohesioa, erretorika gero, funtzionalaren barruan, beste hainbeste eta ezagutza soziolinguistikoaren barruan, generoak, dialektoak, erregistroak, erreferentzia kulturalak eta abar. Hau, era askotan antolatu daiteke, eta hizkuntza irakaskuntzako espezialistak oso ondo pasatzen dute elementuak batetik bestera aldatzen, izenak aldatzen, eta ebaluatzaileak azkeneako erotu egiten dira aldaketa horrekin guztiekin. Baina niri interesatzen zaidana da ezagutza, hizkuntzaren ezagutza oso sakona dela, eta ze tresna daukagu hau dena neurtzeko. Batetik daukagu ezagutza aitortua, berri emaileek aitortzen dutena, eta bestetik behatua. Epaile batek edo kanpotik begiratzen duen batek behatzen duena. Nola neurtu daiteke ezagutza behatua? Tresna asko daude, adibidez, errubrikak erabiltzen dituzten neurriak daude, Europar esparrua adibidez, eta gero adierazleak neurtzea dago ere bai, ezta? Morfologian egindako akatsak, sintaxiko akatsak, hitz egiteko jarioa eta ezagutza aitortua neurtzeko formei dagokionez, eta arreta hemen jarriko dut. Hemen bi forma nagusi dauzkagu. Ezagutza dikotomikoa, alegia. Euskeraz baldin badakizu. Euskeraz dakizu, bai edo ez. Eta gero daukagu ezagutza eskalarra. 0tik 10era, 0tik 5era, saiazuz, euskera, gaztelania, frantsesa, zenbateraino dakizun. Beste grafikotxo bat, leheno aipatu dana bezalakoa. Zein da ezagutza dikotomikoa
eta ezagutza eskalarra gurutzatzean lortzen dugun emaitza. 0-tik 10 vertikalean eta horizontalean bai ez. Ikusten dugunez, agerikoa da erlazioa, ze katalanez ez dakiela dioten herritar gehienek esaten dute, puntu bat ematen diote bere buruari, hizkuntza gaitasunaren eskalan. Eta badira erroreak ere egon daitezke taula honetan, baina badira baietz dioten askok, erdiak 10ekoa ematen dio bere buruari, eta beste erdia 5 eta 10 artean. Eta hemen ikusten dugu, batzuen eta besten arteko tartea oso handia da, 5 edo 10 eukitzea alde nabarmena dago. Com que després m'interessarà, us mostro ara el resultat de Hona hemen ezagutzaren autoebaluazioaren emaitzak Katalunian. Garrantzitsua da gero erakutsiko ditudan datuak ulertzeko. Badira 0, bere buruari 0 ematen dioten herritarrak, 10%, biztanleriaren 10%, esaten du ez dakila txintik ere katalanez. Barkatu. Ia ba. 45%, 10ekoa ematen dio bere buruari, biztanleriaren gehienak, baina gero beste jende asko, beste tarteko puntu hauetan kokatzen da, eta hauek multzokatzen baldin baditugu, Espainiar ikuspegiaren arabera bere buruari gutxiegi nota ematen diotenak, 22 inguru dira, eta bikain ematen diotenak erdia baino gehiago. Gero ikusiko dugu honek denak zer esan nahi duen, baina mesedez gogoratu datu hauetaz. Katalunian ezagutzari buruz hitz egiten dugunean, datu hauez ari gara. Eta gaztelaniako ezagutza ez dut aipatu, baina oso gainetik dago. Askoz gehiago kontzentratzen da edo pilatzen da 9-10eko puntuazio horretan. Orain, erabilerari buruz hitz egingo dugu. Oso konplexua da erabileraren kontu hori eta ikerketak eginala areago, konplexuago bihurtu ditugu. Esparruaren arabera edo bizitzeko inguruaren arabera salkatzen dira. Dakigunez, gizarte anitzetan, joera desberdinak daude familiaren barruan, lagunekin, bizilagunekin, hezkuntzaren alorrean, elkarteetan, esparru erlijiosoan, saltoki dendetan, kulturaren alorrean, aisialdian, eta abar. Esparru soziosanitarioan, lan munduan, eta bururatzen zaizkigun esparru hauetan guztietan, askotan oso joera edo jokaera desberdinak aurkitzen ditugu. Baina hemen oso garrantzitsua da ere bai, interakzioaren eta konsumoaren arteko esparrua. Konsumoan nola aztertzen dugu edabideetan adibidez? Euskerazko telebista konsumo gehiagorik ez badago oraintxe bertan, bada eskaintza murritza dalako. Eta itzultzaile automatiko bat daukagunean, eta honekin ez naiz interpreteen aurkari, oso kutxunak baititut, baina tresna hori daukagunean kontsumoa asko igoko da. Edo zen hizkuntzarena, alaren nahiago izango dut interpreteekin jardun. Eta rol sozialei dagokienez, ez da gauza bera, harreman profesionaletan jardutea,
harreman pribatuetan, harreman hibridoetan, medikutara goazenean, medikuak modu profesionalean hitz egiten dugu, guk modu hibridoan hitz egiten diogu, baina harremana garatzen den arabera, elkarrizketa pribatu eta gara joko dugu. Eta eskala ere oso garrantzitsua da, ze gauza bat dira aurrez aurreko erlazio mikroak, eta horrek muga batzuk dakartza. Baina meso testu ingurua ere, adibidez, denok dakigunez, Gasteizen, unibertsitate inguruan, euskararen erabilera gora egiten du. Zergatik, instituzio horrek, unibertsitateak, Euskal Herri osotik datorren jendea erakartzen duelako, eta hirikoa baino handiagoa da euskararen erabilera inguru hortan. Eta bestetik azkenik makroeskala ugari dauzkagu. Hirikoa, eskualdekoa, nazionala, estatu mailakoa, globala, adibidez, Wallapopen jendiak zergatik jartzen ditu iragarkiak katalan herrietan behin gaztelaniaz. Mentalki, eskala global batean hariko balirake bezala jarduten dutelako. Beren bizikleta eskala global batean ari direlako saltzen. Baina kosta zaie ulertzea asko jota eskualde mailako eskala batean ari direla. Eta hori ulertaraztea lortuko bagenu, katalanaren erabilera igo egingo litzake. Eta azkenik kanalak dauzkago, ez da gauza bera aurrez aurreko jardun bat, edo idatzizkoa, adibidez, ni orain polikiago hitz egiten saiatzen ari naiz, batetik interpretea ez torturatzeko, eta bestetik konturatzen naizelako tarte bat egon daitekelako gardenkien, nire ahotsaren eta interpretearen artean. Eta orduan polikiago jarduten saiatzen ari naiz. Eta erabilerak nola neurtzen dira? Kale neurketetan jarduten duzuen ontzat, hau azaleko xamarra izan daiteke behar bada, baina adibidez, atzo bertan soziolinguistikako irakasle batek galdetzen zuen, nola leike gero eta gehiago, gero eta katalan hiztun gehiago egotea, baina gero eta apalagoa izatea erabilera. Erabilerak neurtzen direnean, lehen dikotomia bat dago, behatuaren eta aitortuaren artean, kale neurketa erabilera behatua dira, eta inkestetako emaitzak erabilera aitortuak. Eta neurtzeko erabiltzen dugun unitatea argi eduki behar dugu. Askotan ez ditugu erabilerak neurtzen personak baizik, eta adibidez, hasierako hizkuntza edo ohiko hizkuntza neurtzen ditugunean, ez gara erabilerak neurtzen ari, personak baizik, zenbat hiztunek daukatea hizkuntza, zenbatek be hizkuntza, eta hau era askotara neurtu daiteke. Denbora osoko erabiltzaileen terminoera esmatu dugu, komunikazio produktuei buruz hitz egin dezakegu, zenbat erakuslaio dauden katalanez, zenbat errotulu, zenbat telesaio dauden katalanez, gero hizkuntz neurriak ere erabili ditzakegu unitate linguistikoak, elkarrizketak, kale neurketak egite ditugunean, zer ari gara neurtzen? Elkarrizketak, pertsonak, gauzak esate dituzten pertsonak, edo adibidez, grabaketa bat egiten dugunean eta hango hizkuntza neurtzen ari geranean, zer neurtzen dugu? Norkitz egiten du, zen hitz erabiltzen diren, erabileraren ehunekoa, horrekin zer neurtzen da. Eta gero badaude hizkuntzaz kanpoko unitateak, denbora adibidez, zenbat denbora hitz egin da hizkuntza batean eta zenbat bestean. Eta beraz, neurtzeko tresna eta unitate asko eta asko daude. Eta zeri buruz ari gara?
Hemen ikusten dugu Kataluniako lehen hizkuntzak zein diren hiztunen arabera neurtuta eta lurraldearen arabera 2018an. Ikusten dugu hiztun gehien daukaten esparruak lurraldeak dirala. Ebrako lurraldea, Goi Pirineoak, Erdialdeko eskualdeak eta Aran eta esparru metropolitarrean daukagu hizkuntza erabilerarik apalena. Bartzelona hiriraino eta Valles Oriental barne, gero daukagu Panadez eta hasierako hizkuntza gora dijoa, eskuinera jo ala. Eta nik erabileraren 100koa aukeratuko dut. Aldagai eskalarra da. Erabilera orokorra islatzeko erabiltzen da. Eta adibidez, datuak alderatzen ditugunean, ohiko hizkuntza aldagaia erabiliko bagenu, horrekin azalduko genuke erabileraren 82,7. Katalana edo katalan eta gaztelania erabiltzen dutela dioten datuekin, erabilera 100 hau edukiko genuke. Eta hau nun neurtzen da, nun erabiltzen da gehien? Gehiena lagunekin, dendekin, gero gurasoekin, medikutan. Eta erabileraren 100koa da erabilera aitortua, ez zin 100% sinetxi, ze hiztunen hitzak edo hiztunek esaten dute. Baino erabilera egingo dut aldagai hau. Eta zer aldagaik azaltzen duten ongien erabileraren 100koa. Bestela esan da. Zer faktorek laguntzen digute ongien azaltzen, jendeak zergatik hitz egiten duen katalanez eta zergatik ez. Hementxe dauzkatzute ereduaren datuak, aztertu nahi izan ezkero. Ohiko hizkuntza alde batera utzita, barkatu. Beste erabilerak alde batera utzita, lotura estua dago erabilera desberdinen artean jakina, baina erabilera 100koari bakarrik begiratuko diot. Eta zer aldagaik baldintzatzen dute erabilera. Norbaitek esaten badu elkarrizketa guztiak katalanez hasten ditula, nik esango nuke honek erabilerarekin baino gehiago atxikimenduarekin daukala zerikusia. Jendeak esaten du, nik eginalak egiten ditut, elkarrizketa guztiak beti edo maiz katalanez hasteko. Bigarren aldagaia, katalana atxikimendu edo identifikazio hizkuntza izatea. Katalana bere hizkuntzatat daukanak joera handiagoa dauka katalanez hitz egiteko. Hirugarrenik, elkarrizketa guztiak eta beti katalanez hastea. Hemen badago eztabaida teoriko bat, lehenbiziko aldagaia eta hirugarrena bereizi behar ote ditugun ala ez. Laugarren puntua, katalanez jarduteko maila, eta azkenik, etorkizunean katalana bakarrik edo gehien bat katalana erabiltzeko nahia. Eta aldagaia hauek aztertzen baditugu, ikusten dugu lau aldagaik hizkuntzarekiko atxikimenduarekin daukatela zerikusia. Katalanez erabiltzen duen jendeak lotura estuagoa dauka katalanarekin eta ezagutza berdezageri den aldagaia laugarren posizioan edo postuan dago. Beraz, jakin nahi genuen
jende gehiena katalanez badakiela dioen testu inguru batean, ikusten dugu erabilera ez dagoela estu lotuta ezagutzarekin, baizik eta hizkuntzarekiko atxikimenduarekin. Erabilerak alde batera eta atxikimendu alde batera uzten saiatuko gara orain, lagunekin, gurasoekin eta egiten diren erabilerak, eta atxikimendua alde batera utziz gero, zer aldagaik azaltzen digute hau dena, katalan maila. Lehen ere ikusi dugu, eta jakina normala da garrantzia handienekoa izatea. Bigarrenik, familiaren jatorria. Hau da, katalan hizkuntzako herrialdetik kanpo jaio izana bera edo gurasoak, adina eta lurralde esparrua. Lehen aipatu ditugun lurraldeak lehen hizkuntzaren arabera antolatu ditugu, eta ikusten dugu orain lurralde esparru hori garrantzitsua dela erabilera ulertzeko. Eta zer ikusten dugu? Hemen berriro ezagutza daukagu. Atxikimendua alde batera utzi eta gero atxikimendua daukagu, eta gero egiturazko aldagaiak. Ikuspegi soziolinguistiko batetik argi eta garbi egiturazkoak diren aldagai batzuk. Familiaren jatorria eta bizigaren lurralde esparrua. Zenbat katalaniztun dauden zure lurraldean eta nondik datozen zure senideak. Eta gero beste aldagai garrantzitsu bat, adina. Ez dut aldagai soziolinguistiko egiturazko gisa aurkeztu, naiz eta lotura eduki. Bai, hemen badago aldagai individual bat eta gainerakoak, egiturazkoak, kolektiboak. Eta lehen alde batera utzi ditugunez gain, orain aldagai soziolinguistiko individualak utziko ditugu alde batera. Eta zer gelditzen zaigu familiaren jatorri geografikoa, kanpoan jaioa izatea, bigarrena guraso biak katalan hizkuntzako lurraldean jaio izana, hirugarrenik non bizi garan, laugarrenik noiz ze urtetan jaio ginen, zenbat eta gazteago, ordun eta gutxiago erabiltzen da katalana. Gainerako aldagaiak kontrolatu eta gero. Eta azkenik ze adinarekin iritsi ziren Kataluniara. Zenbat eta zaharrago iritsi zirenean, ordun eta gutxiago erabiltzen da katalana. Eta ikusten dugunez, aldai hauek guztiak egiturazkoak dira. Erabilerak zer azaltzen digu, ezagutza taldeen arabera. Alegia, orain biztanleria oso hartuko dugu eta katalan ezagutza aitortuaren arabera antolatuko ditugu. Batete dauzkagu batere ez dakitenak, diotenak, pixka bat badakitenak, asko dakitenak, eta sailkatu egingo ditugu. Eta talde hauen joka molde linguistikoa nola azaltzen dugu ezagutza taldearen arabera. Aldagaiak, kolore desberdinetan ikusten ditugu ezagutza, txikimendua, xerako hizkuntza eta egitura demolinguistikoa. Eta ikus dezagun zer emaitza daukagun. Ezagutza 0,4 bitartekoa dana, adibez, galdetuz gero zu badakizu katalanez, eta ez, nik gutxiegi daukat hemen. Emaitza da gutxiegi. Eta lehen aldagaia da zenbateraino dakizu katalanez. 4 daukatenek, gehiago erabiltzen dute, 0 daukatenek baino, jakina. Gero, bigarren aldagaia. Gaizera elkarrizketa katalanez hasteko, hemen badago 100% oso ezagutza maila apala izan arren, saiatzen direnak elkarrizketa katalanez hasten. Eta esaten digute. Eta katalanez hitz egiten baldin badiate, katalanez erantzuten saiatzen naiz, katalanez gutxitxo jakinarren. Eta 3 aldagai hauek atxikimenduarekin eta ezagutzarekin daukate lotura. Badagola jendea, esatu duna, nik iruditzen zait katalanez erantzun behar dudala.
eta nahikoa notaren barruan zer aurkitzen dugu. Katalanera jotzeko joera, lehen hizkuntza katalana daukatenak, zer hizkuntzarekin identifikatzen diren, zenbateraino diren katalana eta gaztelania identifikatzen zaren hizkuntzak, eta gero lurraldearen osaera soziolinguistikoa. Eta zer gertatzen da 7-8 artean daukatenak, oso ongi. Hasten dira katalanez hitz egiten, katalanera jotzen dute, hasierako hizkuntza eta lurralde egitura. Eta 90% gorako taldearen barruan, garrantzitsuena da, batetik identifikazio hizkuntza, katalanez hasteko joera, jaiotze urtea eta lurraldea. Eta beraz, hemen ikusten dugu joka moldean norantz dijoa, eta ulertu behar dugu hau zer esparrutan gertatzen den. Ezin naz bai dezakegu aukera edo beharra, katalana erabiltzeko aukera, gonbidapena edo beharra nun kokatzen den. Espainiako estatua gaztelaniaren nagusitasunaren arabera antolatuta dago, denok dakigunez, konstituzionalki ere nagusitasun hori inposatu egiten da, eta gero besteen supremazismoa hitz egiten digute, baina tira. Eta Katalunian eta esango nuke gaztelaniaz bestelako hizkuntza berezkoak daukaten Espainiar estatu barruko beste herrialdetan ere egoera antzekoa dela. Grafikoan ikusten dugunaren antzekoa. Katalunian, katalanez hitz egiteko gaitasuna aukera handiagoa da beste leku batzuetan baino, adibidez. Generalitatearen edo udal baten bulego batera sartuz gero, gonbidapena handiagoa da, errotulazioa katalanez dago, edo nagusiki katalanez, eta horrek katalanez hitz egitera gonbidatzen nau, eta aukera ematen dit, han lan egiten duten guztiek, teorian 2 hizkuntza ofizialak dakite lako. Eta beraz, gonbidapena eta aukera handiagoak dira beste esparro batzuetan, baino, adibidez, bizilagunekin. Haiekin katalanez jarduteko daukan aukera, palagoa izango da. Badagoelako ez dakien jende gehiago, Generalitatearen bulegoetan baino. Eta beraz, aukera eta gonbidapen egitura hau, administrazioan, Generalitatearen eta udalen egituretan kokatzen da, hemen katalanaren erabilera handiagoa da gaztelaniarena baino, pertzepzioa binepein hala da. Eta beharrik ez, baina aukera badagoen lekuetan, bankuetan adibidez, ezta? Katalunian orain arte, jende aurrean, orain dela gutxi arte jende aurrean lan egiten zuten guztiek bazekiten katalanez. Eta hau, bizilagunekin alderatzen baldin badago, askok, gaztelaniaz hitz egin beste aukerarik ez daukate, bizilagunek ez dakitelako katalanez, edo ez jakiteaz gain ez dutelako ulertzen, eta horrek gaztelania bultzatzen du. Eta katalan herrietan, joan den hamarkadan, aukera, gonbidapen eta beharraren egituran aldaketa bat gertatu da, medikuekin. 2000 urtera arte, Kataluniako mediku gehienak katalan hiztunak ziren edo katalana ikasitakoak, bertakoak ziren eta kanpokoak integratu egiten ziren, ambulategietan, ospitaletan. Eta zer gertatu da? Gauzak gure buruari zailtzeko joera daukagun herrialdea garenez gero, zer erabaki genuen? Medikuntzako fakultate asko ordaintzea, gu holakoxeak gera, gustatzen zaigu medikuak trebatza eta gero beste herrialde batzoi oparitzea. Eta orduan, zer gertatu da?
oso gutxi ordaintzen zaie medikuei, eta orduan esaten diegu medikuntzako graduatuak. Joan zaitezte Frantziara erresuma batura, han hemen kobratuko zenutenaren bikoitza kobratuko duzue. Ez zaitezte gurekin gelditu, ez zaituzte gulako maite. Eta zer gertatzen da, sortzen ditugun medikuak ez dauzkagunek, katalanez badakitenak, kanpora goaz mediku bila, eta katalanez badakiten medikuak ez dakitenekin ordezkatzen ari gara, eta katalanez hitz egiteko aukera ezabatzen dugu. Naiz eta C1 maila eskatu, maila apalxamarra inondik ere. Eta naiz da eskakizun hori jarri, aukera behera joan da, eta 2003 eta 2013 artean medikuekin bakarrik katalanez esaten zutenen kopuruak behera egin zuen 400.000 personatan, 10 urtean. Katalanez medikuarekin hitz egiteko aukera murriztu genuenez, erabilera hura ikaragarri gutxitu zen. Eta oraindik badira, hau zergatik gertatzen den ulertzen ez dutenak. Eta kontratazio politikarekin katalana erabiltzeko aukera txikitu dugu. Eta Andorrak pista batzuk ematen dizkigu. Ze garrantzitsua den gonbidapen aukera eta behar egitura hau. Grafiko honetan, hasierako hizkuntza, identifikazio hizkuntza eta ohiko hizkuntza ikusten ditugu, katalanez hitz egiten den lurralde desberdinetan. Eta katalana ofiziala ezan lekuetan eta errekonozimendurik ez daukan lekuetan, Algerren eta Ipar Katalunian, katalanez bakarrik edo beste hizkuntza batekin hitz egiten dutela diotenak, askoz gutxiago dira ohiko hizkuntza dutenak baino. Eta Frantzian, hau da Aragoiko lurralde bat, han katalana ez da ofiziala, eta Balearretan gehiago dira katalana ohiko hizkuntza gisa dutenak, hasierako hizkuntza dutenak baino, Katalunian berriz aukera eta gonbidapena ohikoagoa izanik, joera hobea da katalanaren erabilerarako, baina jakina Andorrakoa da ikusgarria. 100%tik 160% aldea daukagu. Hasierako hizkuntza dutenak 100% dira, ohiko hizkuntza dutenak 160%. Eta hori zergatik, funtsean Andorrako hizkuntza ofizial bakarra katalana delako, eta egora asko eta askotan katalana erabiltzea beharrezkoa da, gonbidapena askoz garrantzitsuagoa da, eta aukera bermatuta dago askoz leku gehiagotan. Els companys d'estudi a la Universitat a Catalunya també és una situació que afavoreix l'ús de la llengua. Unibertsitatean ere erabilera gonbidatuta dago, jende gehienak katalanez ikasi duelako. Tira, nola ulertzen da katalanaren erabilera orokorra? Gero eta hizkuntza gehiago dagoen testu inguru batean. Inunen ez da ezinbestekoa katalanez hitz egitea. Ze zure institutuko katalaneko irakaslearekin gaztelaniaz hitz egin da ere, gainditu dezakezu. Katalaneko C1 lortu dezakezu, egaren mailakoa, katalanez ez hitz egin arren, zergatik horrelakoa geralako. Eta testu inguru honetan, zeri erantzuten dio hizkuntzaren erabilerak? Batetik, atxikimendu pertsonala, bigarrenik ezagutza, eta hirugarrenik, egiturazko baldintza soziolinguistikoak, eta azkenik beste aldagaitxo batzuk. Hauek ere lotura daukate baldintza soziolinguistiko egiturazkoekin. Nire hitzaldia hemen utz nezake, baina hasieran aipatu dudanez mugarriek lurraldeen edo lurreremuen mugak
erakusteaz gain, norantz jo behar dugu ere azaltzen digute. Eta orduan galdera batzuk egin nahiko nituzke, ez daukat erantzunik. Emaitzak doitzea badago, ze badago kezkatzen hauen gauza bat. Izan ere, haratago jotzen ez badugu zergatik da, datuak ez direlako behar bezain onak, eta hobetuz gero, haratago joan ahal izango genuke. Beste tresna zorrotzago batzuk garatu ditzakegu. Erabilera aitortuak eta erabilera behatuak zenbateraino daude elkarrengandik urruti. Adierazitako ezagutza mailak zenbateraino dira baliagarriak. Eta erabiltzen ditugun kategoriak zenbateraino dira egokiak. Jatorrizko hiztuna eta ez jatorriko hiztuna adibidez, kategoria horiek zenbateraino dira baliagarriak. Eta adibide batzuk. Erabilera adierazi edo aitortuaren eta behatuaren arteko erlazioa eskolako ikasle batzuen artean. Eta zer egin genuen? Esan genien, galdetu genien. Zuek zeure buruari zer nota jartzen diozue katalanaren ezagutzari dagokionez. Eta gero guk ebaluazio bat egin genuen, rubrika batzuk erabiliz, aldagai neurgarri batzuk erabiliz, eta zer ikusi genuen. Grafikoa azalduko dut. 5, 6, 7, 8 eta 9 eta bikaineko emaitzak antolatu genitu. 5, 6, 7, 8 eta bikain diotenak, hau da, ikasle hauek beren buruari jarri zioten nota. Eta ikasle hauetako gehienak dena katalanez ikasi dute, eta esatu dute katalana bikain hitz egin dutela. Beste multzo batek 9 jartzen diote beren buruari, talde txiki batek 8, oso gutxik 7, eta bakarren batek 5. Hau da, beren buruari jartzen dioten nota. Eta orain, guk nola ebaluatu ditugun, eta ikusten dugunez, inork ez zuen 10 lortu, inorrek, bakar batek ere ez. 9 eta 10 artekoak, beren buruari 10 jarri zioten, 9,1, 9,2, 9,3koak beren buruari 10 ematen zioten. 8 zeukaten gehienek ere beren buruari 10 ematen zioten, bikain. 7koa guk 7koa eman genien gehienek ere bikain ematen zioten bere buruari. 6koak eta 5koak ere bai. Hau da, guk ikusten genituen, hiztun gisa mugatu xamarrak zirela, baina berek pentsatzen zuten katalanez bikain hitz egiten zutela. Eta 9,10, beren buruari 9,10 jarri zioten banaketa ikusi dezakegu hemen. Bestela esan da, ezagutza aitortuaren goiko maila oso korrelazio apala dago norberak bere buruari buruz uste duenaren eta kanpotik ebaluatzen denaren arabera. Eta beraz, emaitza hauek hobeto ebaluatu izan balira, agian emaitza hobeak izango genituzke eta erratsago interpretatu ahal izango genitun lehen aipatu ditugan jokamoldeak. Eta honekin bukatuko, zer gertatzen da jatorrizko hiztun kategoriarekin. Asko auzitan jartzen da, oraintxe bertan auzitan jartzen da kategoria hau, tradizionalki eta tradizio estrukturalista eta generatibistetan, zer zan hiztuna, bere hizkuntza oso ondo zekina, ingurune elebakarrek batean bizi izana, hizkuntza estandarra erabiltzen zuena, goi mailako ikasketa zeukan, eta azkenean hizkuntz irakasleare bazan, ezta? Eta
jatorrizko hiztunaren kontzeptu hau auzitan jartzen da gaur egun, kritika asko egiten zaizkio, eta bada esaten duen naik, ez dala behar, lotura handia daukala mitologia romantikoarekin, folk gaiz delakoarekin, ama hizkuntzaren ideiarekin, lerratze normatiboa handia daukala. Ze askotan, Europako esparruarekin ebaluatzen dugunean, nota apalak ematen dizkegu, jatorrizko hiztun ez normatiboei. Eta esparru honetan lan egiten dutenek esaten digute, testu inguru eleanitzetan ez dago bi hizkuntzatan berdin-berdinak diren hiztunik. Baina eleaniztun garatu eta hasierako ugari daude. Eta beraz ez dezagun kategoria hau erabili, uz dezagun alde batera. Eta translenguaiaren paradigmakoek esaten dute hori. Esaten digute hizkuntzak ez direla existitzen, baliabideak direla erabiltzen direnak, hizkuntzalari normatiboen asmakuntza direla esaten digute, normalitatea dela eleaniztasuna, eta beste batzuk esate dute jatorrizko hiztunaren kontzeptua erabilgarria dela bigarren hizkuntza ikasteko testuingurutan. Hau da hizkuntzak ikasteko eta eskuratzeko paradigma. Eta esate digute, okerra da jatorrizko hiztuna eta hizkuntza estandarraren hiztun elebakarra parekatzea. Baina errealitate empirikoak erakusten digu, bigarren hizkuntza ikasteko testuinguruetan, frantsesek ondo bereizten dituztela jatorrizko hiztunak eta jatorrizkoak ez diren oso hiztun garatuak edo jakintza frantsesaren oso ezagutza garatua daukatenak, hizkuntza honditan ikasi dutenak. Eta Hildesheimek eta beste batzuk esaten digute, kontuz, kontzeptu hau, kategoria hau erabili dezakegu, interesatzen zaigu kontzeptu hori erabiltzea, lehen hizkuntzaren eta bigarren hizkuntzaren hiztunaren kontzeptua. Hona hemen Hildesheimen eta beste batzuen esaldi bat, esate dute, bai, ados. Kontzeptu hau agian ez da egokia ingurune eleaniztunetarako, baina balio digu bigarren hizkuntza ikasteko testu inguruetarako. Nik esango nuke, bi testu inguru horiek, eleaniztuna eta bigarren hizkuntzaren ikaskuntzaren testu inguruen arteko bereizketa ez dela garbia, eta berez eleaniztasun testu inguruetan, Katalunia gehiena, orain hizkuntza asko dauzkagu gure artean, eta beraz jatorrizko hiztunaren kontzeptua baliagarria da oraindik, baina ze referente erabiltzen dugu ezagutzak neurtzeko garaian. Hizkuntza estandarrarekin alderatuko dugu, nola ebaluatu etorkinen seme-alabak bertako hizkuntzaren erabiltzaileak dira eta hemendik beste aldaera batzuk garatzen ari dira. Katalanearen kasuan ezinbestean ez, baina Suedian bai, ingelesaren kasuan ere bai, latinoen ingelesa ez da txurien ingelesaren berdina. Nola ebaluatu dezakegu hau dena? Jatorrizko hiztun batek ez ote dauka dialekto baten jatorrizko hiztunaren valorazio bezala. Bai, bukatzen ari naiz. Eta beraz, hementxe datuak, berriro ere. Si agrupem entre gent que té un coneixement observat
això. Sí, segons el coneixement observat. Ezagutza behatuaren eta El nivell de català... Perdó, a veure, segons Ia ba. d'ús a la llar. etxeko erabilera indizearen arabera, Com a llengua inicial van hasierako poc català. hizkuntza gisa katalanik bat ere ez edo oso gutxi izan zutenak lehenbiziko zutabean. Bigarrenean, 25 eta 74 artekoak elebidunak, eta azken multzoan, 88tik 100 katalanez jarduten dutenak. Eta zutabe berdean dauzkagu bederatziko maila, bederatziko maila, bederatziko mairuko maila lortu dutenak. Gaitasun handikoak. Eta gaitasun handiko hiztun hauek esparru guztitan aurkitu ditzakegu. Bai familia elebidunetan, bai etxean katalanez hitz egiten ez zutenak. Lehen multzo handiena da etxean katalanez ez zeukatenen artean, bederatzitik gorako puntuazioa, 8-9 puntuazioa lortu dutenak, oso multzo handia dira. Zergatik? Labur bilduz. Hizkuntza baten erabilera, ezagutzaren mende dago neurri handi batean, egoera eleanitzetan, goi mailako ezagutza behera egiten du. Katalunian hiztun ez jatorrizkoen artean gora egin du erabilerak eta erabiltzeko beharrak ere bai, baina beharrak behera egin ahala erabilerak eta atxikimenduak ere behera egiten du. Laugarrenik, aldagai desberdinen pisuak, ezagutza, atxikimendua, egitura, desberdina da gizarte bakoitzean eta lurralde testuinguru bakoitzean. Eta joera globalak koherenteak dira, baina ezagutzaren eta erabileraren ebaluazioa hobetu beharko genuke. Eta bukatzeko, guk erabileraren gurdia bultzatu nahi dugu, gure ikerketak aplikatzeko direlako, eta orduan aukera hobetu behar dugu, ezagutza, hizkuntzarekiko atxikimendua, erabiltzeko nahia eta baldintzak, hau da, erabiltzeko beharra. Eskerrik asko eta orain galderetarako tartea. Eskerrik asko, Xabi. Muchas gracias. Egia da, denbora aurrera joan dela, baina egia... Barkatu bideoa, bai. Egia ere bada, pare bat galdera badugula. Lehenengoa Xabik egin du, Xabik, eta orain itzuliko dizut, una pregunta. ¿Els usos complexos s'han transformat amb la digitalització? Erabilera konplexuak aldatu egin dira digitalizazioarekin, mugikorrak, sareak, internet, onerako ala txarrerako? Ez nuke jakingo esaten, zergatik, batetik isolatzeko aukera ekartzen dutelako, ni hiztun anglofonoa baldin banaiz, errazago mugitu naiteke, o bizi naiteke mundu anglofono batean orain, iraganean baino. Adibidez, Ameriketako ikasleen artean, Alemanian bizi ziren, Ameriketatik Alemana ikastera joandako ikasleen aleman erabilerari buruzko ikerketa bat eginda eta ikusi da, orain gehiago erabiltzen dutela inglesa, alemana, baino ze Instagramen inglesa daukate, pixukideekin inglesez hitz egiten dute. Eskolan bai hitz egiten dute alemanez, baino gainontzean bizitza
ingelesez egiten dute, ez dakit zertarako doazen Alemaniara, baina aurkako kasua ere badago. Gaur, egun, gaur agian entzuleak izango ditugu munduko edozein bazterretan, ez dakit katalanez entzun duten ala euskeraz, baina hau ezinezkoa izango zen teknologia berririk gabe. Eta horrek areagotu egiten du ala katalana nola euskara ikasteko balio. Berez ez dakit onerako den ala txarrerako, baina digitalizazioak badakar gauza bat. Indartu egiten du integratzeko nahia eta murriztu egiten du hizkuntzak ikasteko helburu instrumentala. Eta hau, eztabaidagai interesgarria da. Beste galdera bat, Elisabet... Beste galdera bat, Elisabete Larrinagarena. Zure lanak ezagutzen ditu, eta zera dio. Ikaslek, geroz eta euskara maila apalagoa daukate, eta erabilera ere bai. Eta berari gertatu zaio ikasle bati euskaraz galdetu, eta hark gaztelaniaz erantzutea. Gauza bera gertatzen da Katalunian? Eta zer egin horren aurrean? Bai, bigarrenarekin hasiko naiz, eta gero lehenera pasako naiz. Katalanaren ezagutza maila egonkor xamarra izan da urteetan zehar, azkena 10 urteetan bertako herritarren kasuan, baina inmigrazio prozesu handitan gaudenez, batez beste jaitsi egin da. Eta zer egin? Desberdinetatik ekin behar diogu auziari. Makro, mikro, meso. Makro mailan agintariek serio hartu behar dute arazo hau. Eta horrek esan nahi du berrikusi egin behar direla hizkuntza ezagutzaren errekonozimenduari dagozkion protokoloak. Eta gurean oso garrantzitsua da, utzi behar zaio ze bat titulua oparitzeari hezkuntza sistematik pasatzen diren ikasle guztiei. Euskal Herrian ere pentsatzen dut antzeko zerbait gertatzen dela. Bigarrenik, hizkuntza ereduak berrikusi egin behar dira. Ez dauka zentzurik Katalunian adibidez arro esatea katalana dela hezkuntza sistemako hizkuntza nagusia, egia ez bada, eta zer hobetu hori makro mailari dagokionez, maila mesoari dagokionez, hizkuntzaren eta hezkuntza jardun berrien arteko erlazioa pentsatu behar dute ikastetxek. Iraganean, irakaskuntzan oinarritzen zen eredua. Irakasleak ziren ikaskuntzaren motorra, eta orain gero eta gehiago dira aurrak ezagutza sortzen dutenak. Ikuspegi askotatik oso interesgarria da, baina ez gera hori lantzen ari hizkuntzaren ikaskuntzaren ikuspegitik. Baina hemen paradoxa bat dago. Ze badira ezagutza sozial batzuk, matematikari dagozkionak, biologiari dagozkionak, naturatik atera daitezkenak, baina hizkuntzaren ikaskuntza ez da hain erresa modu espontaneoan sortzea, bat-batean, ez? Gazteizeko ume bat, bizi baldin bada familia erdaldun batean, ingurune erdaldun batean, ezingo du bere baitatik euskara atera, laguntza beharko du, murgiltze sistema bat beharko du. Euskara kanpotik eskainiko diona. Ze adibidez,
orain irakaskuntza oinarritzen baldin badugu etengabe aurrak beren kasa gauzak deskubritzen eta irakasleak ondoan dauden pertsona batzuk izanik, alegia dena aurretatik sortzen baldin bada, euskaraz edo katalanez ez dakiten umeek ez dute euskaraz edo katalanez jardungo eta ez dute ikasiko. Eta hain da agerikoa, ez dut ulertzen pedagogiako fakultateak nolaz ez ziren horretan lanean ari, ze ez dut uste inon ikasten edo aztertzen ari direnik auzi hori. Eta esango nuke, hala Euskal Herrian nola Katalunian badagoela ideologia bat hezkuntza munduan esaten duena. Ez guk lana egin dugu, ereduak aspaldi diseinatu genituen eta ez dugu ezer egin behar. Baina premiazkoa da gai horretan lan egitea. Bai? Bai, eskerrik asko. Arkaitzek esate zuen erabilera aitortuak ikertzeak, datu adierazgarriak emango lituzkela euskarari buruz ere, ze ikusiko genuke benetako gaitasuna apalagoa dela benetako apalagoa dela aitortua baino. Hortaz, nik Xabiri benetan eskerrak ematea berriz ere. Xavi, moltísimas gracias. Crec además que molt de los... Gainera, uste dut, aipatu dituzun elementuetako asko gaur eta bihar jorratuko ditugula jardunaldi honetan. Hitzaldia izango dugu, orain kafe ordua izango litzateke, arrezazue kafea, hautza beretzean edo lantokian, eta 11:00 berriz ere elkarri guzko dugu. Eta bide batez, mila esker, Maria Kolera, ez dugu ikusi, zuek entzun duzue, interpretazio lan zukutarengatik. Gero arte. Bueno, Xavi. Moltes gràcies i moltes gràcies a la Maria. Bai, eskerrik asko eta eskerrik asko ere bai Mariari interpretazioarengatik. Urren arte aio eta ondo joan dadila jardunaldia.
Arazo, eta orduan arazo teknikoak. Baina
Bueno, aurrera goaz, suposatzen dute kafe goxo eta beroa hartu duzuela. Eta esan bezala, hasiko gara jardunaldien lehen atalarekin, transmisioa, baina, bueno, hain zuen ere, Paula, gonbidatu dugu transmisiotik sozializaziorako jauzi horretaz edo jauzia egiteko beharraz hitz egiteko. Paula Casares, iruindarra, Euskal Filologian eta Gizarte Antropologian lizentziaduna, hizkuntza plangintza, graduondoko unibertsitate diploma, gizarte eta kultura antropologiari buruzko graduondoko ikasketa ere baditu, doktore, Nafarroako Unibertsitate Publikoan Euskararen, belaunez-belauneko jarrepenaren eta familia eskoletako hizkuntza sozializazioen gaineko tesiaren bidez, soziolinguistikan aditu eta aritua. Aditua, Baztango udaleko Euskara zerbitzuan, lanpostu okerrez banago, UEUko soziolinguistika saileko arduradun izandakoa, ISNET graduondoko irakasle izandakoa, gaur egun Nafarroako Gobernuko Euskara Bidean jarduten du Euskararen sustapen eta plangintzaren zerbitzuko zuzendari, horretaz gain NUPeko giza eta hizkuntza zientzia irakasle elkartua ere bada, eta bata ahaztu dut, baina, bueno, azkenean hor elkar ezagutu genuelako hizkuntza eskubideen behatokiko zuzendari izandakoa, eta lankide hoi izandakoa, eta, bueno, zainbat bataila bez izandakoak elkarrekin, eta, bueno, oroitzapenak denak onak. Eta noski, 2006tik Euskaltzain urgazlea. Zan bezala, Paula gonbidatu dugu, transmisioaren atalean, baina guk ere transmisio horri izendapen berri bat eman nahian, transmisiotik sozializazioako jauzia egin beharra, eta, bueno, bera horretan, bueno, diskurtso hori eta paradigma hori jorratzen ari delako. Eta, bueno, ez da nire itzaldia, zuria da hitza, Paula, mila esker eta aurrera. Esker mile, Paul, eta esker mila antolatzailei, gonbidatzeagatik jardunaldi honetan parte hartzera. Nire azalpenari hobeki jarraiki dezaio zuen, partekatuko dut prestatu dudan diaporama, eta horrela, hola, xan. Orduan, hasiko naiz. Euskararen ezagutzaren unibertsalizazioaz diharduen jardunaldi honetan, hizkuntzaren transmisioaren gaia hausnargai hartuko dut, Paulek erran bezala. Hiztun berriak irabazteko biden artean familia transmisioa hizkuntzaren ondorengoen ganatzeko biderik funtsezkoentzat jo izan da. Baina nago euskararen transmisioaren gainean izan dugun ikusmoldea egun euskal hizkuntza komunitateak dituen ezaugarrietara eta beharretara egokitu behar dugula. Hori argudiatzen eta ikuspegi berria defendatzen ahaleginduko naiz saio honetan. Aurkezpena 4 ataltxotan antolatu dut, lehendabizikoan kontzeptu argitzea eginen dut, bigarrenean euskal soziolinguistikan belaunez belauneko transmisioa nola aztertu den modu kritikotik begiratuko dut, hirugarrenean paradigma aldaketa proposatuko dut, kontzeptutik hasten dena, baina eraginbideak, eragileak eta xedea ere ukituko dituna, eta buruenik gogoeta estrategikoa eginen dut berdefinitu dugun xede horren inguruan. Orduan, has nadin ideien eta kontzeptuen argitzearekin. Literatura soziolinguistikoan, hizkuntzaren transmisio kontzeptua hizkuntzaren jarraipenaren inguruko gertakari desberdinak adierazteko erabili da. Beraz, ideien argitze aldera, 3 gertaera bereizi behar dira. Grafikoki irudikatzen baldin badugu... Paula, parkatu, arazo bat dakagu, ez dalako zure pantalla iluna agertzen dalago. Agertzen da, pantalla partekatzen da izaela, baina ez da ezer parkatu, baina baita agertzen da. A ber... Ez dakit...
Eman dut dejar de compartir pantalla, abiatuko dut berriz. Ea Bai. honetan ari nintzen. Zuk ikusten duzu, ez dugu ikusten. Agertzen da, Ikusten duzu orai? ez, agertzen da hori partekatzen hasi zarela, baina beltza. Está en pausa reanudar función, a ver. Orai? A ver, Agertzen zait, está en pausa, dakit zertaz, está en pausa. A ver, dejar de, eginen dut berriz ere. bai. Orain bai. Orain bai. Orain bai. Bale, Barkatu behar. ongi, Listo. barkatu. Orduan, erraten ari nintzen bezala, hasiko naiz ideien eta kontzeptuen argitzetik. Diot, literatura soziolinguistikoan hizkuntzaren transmisioak kontzeptu moduan erabili dela hizkuntzaren jarraipenaren inguruko gertakari ezberdinak adierazteko. Eta 3 berdinpin bereizi behar dira. Irudikatzen baldin badugu hizkuntzaren bizitza denboran ezkerretik eskuinera doan lerro batean moduan, eta denboraren segidan kokatzen dira jende belaunaldiak, azken batean hizkuntza pertsonongan mamitzen baita. Bueno, hizkuntza transmisioa erabili izan da gurasoek seme alabei hizkuntza edo hizkuntzak irakaste ari errateko. Etxeko belaunaldien arteko harremanetan gertatzen da transmisio hori, eta transmititzaile nagusiak gurasoak badira ere, etxeko bertze helduek ere jokatzen dute horretan. Beti ere, jakina, euskaldunak badira. Transmisio honek mintzaira ama edo lehen hizkuntzatzat ematea du helburu. Eta hori hala gerta dadin, errandudan bezala, baldintza ezinbertzekoa da gurasoek izatea aski hizkuntza gaitasuna. Orduan, transmisio mota honi hizkuntzaren bidezko familia bidezko transmisioa deitu izan zaio. Baina ez da hori transmisioaren adiera bakarra. Gertaera hau ere izendatzeko erabili izan da. Eta hemen dugu, belaunaldi bateko haur jendea, gizarte bizitzan dituen komunikazio egoerei esker hiztun bilakatzera iristen dena. Eta harreman horiek dira belaunkideen artekoak, bai familiakoak, bai eskolatze prozesuari lotuak, bai edozein komunikazio egoera bizitzan gertatzen dena, edo edabidei, edo aisialdi digitalari esker esaten duena. Orduan, haurrak euskaldunazteko bidean familiaz harago, gizarte harremanak ere, eta erakundeek jokatzen dute, auzo komunitate hurbileko harreman sarek, errandudan bezala eskolak, hezkuntzak, arlo norbait jaso edo prestakuntzari loturiko horiek, baina aisialdiak, kirolak, informaltasun arlo zabalak, gizarte elkartek, edabideek. Transmisio sozial hori gizarte bizitzak bermatzen du belaunaldien arteko, bai eta haur belaunkideen arteko elkarrekintzetan. Hizkuntza transmisio sozialaren xedea, haurrak mintzaira hori ama hizkuntza izan ala ez du inporta, haurra komunikazio gaitasun egokia eskuratzea da. Eta taldean komunikatiboki eraginkortasunez jokatzen duen hiztun bilakatzea, azkenean. Hala bada, gurasoen hizkuntza gaitasuna ez da abiapuntuko baldintza, naiz eta haurra hiztun bilakatzeko bidean familiari egiteko garrantzitsua edo rol garrantzitsua aitortu. Transmisio mota honi hizkuntza transmisioa deitu izan zaio, hizkuntza transmisio soziala gehitu beharko litzateke, eta elegoke gaizki hizkuntza transmisio mota honi
hizkuntza transmisio komunitarioa ere deitzea. Komunitario hitza edo transmisio komunitario kontzeptua pandemiak hain kutsaturik ez balego. Eta hirugarrenik, transmisio kontzeptua erabili izan da, hizkuntzak denboran irauteari errateko. Hau da, belauneko segida izateari errateko, edo hiztun taldeak hizkuntza atxiki duela errateko. Eta horri deitu izan zaio hizkuntzaren belauneko transmisioa. Bueno, ideiak eta kontzeptuak bereizte arren, nik transmisio sozialari, azkeneko honi, deituko nioke hizkuntzaren belauneko jarraipena. Eta honetan, nik uste dut hizkuntza gutxituen bizitzarekin kezka dugun guztiok, honetan dugula gure xede estrategikoa, gure helburu nagusia, hizkuntzak irautea, hizkuntzak segitzea denboran, ez? Eta horretarako bereizi behar dira zein diren aurreko bi nolabait transmisio bideen arteko diferentzia, ez? Eta nik hizkuntzaren transmisio sozialari hizkuntza sozializazioa deituko nioke. Pixkat bereizteko kontzeptu horiek. Mintzadoa gutxituen
Kaixo, egunon, hementxe gaude, hausartu gea, Xabi eta biok, eta lehenengo aurkezpenakin hasiko gea. Nire izena Maite Asensio da, eta, aisialdian egiten dut lan, irakasle ikasketak izan arren, hezkuntza formala ez dut inoiz oso gertuko sentitu, ez dut, ez naiz asko sartu mundu horretan, eta gehiago sinistu izan duet beti hezkuntza informalean, askoz gertugoko iruditzen zaitelako, eta askotan beste intentsitate bat daukalako, eta benetan sinisten detelako horretan, eta aisialdian, eta hezkuntza ez formalean lortzen dian gauzetan. Orduan, urtsintxa eskolan egiten dut lan, hasi nintzen ez zitzaie bezala, eta evoluzionatu, 17 urte damazkit urtsintxan, orduan, ez zitzaie bezala hasi nintzen, hizkuntza normalizazioako arduradun edo izan naiz, eta gaur egun bertako koordinatzaile orokorra naiz. Egunon, Maite, egunon danori, eta guztia oso arraroa da, egiten bakarrik, ez dago publikorik, suposatzen dugu hartzen dutela, nintza bilanda bidea naiz, ikerlaria irakasle naiz lanbidez, eta nire biletan nago Astiabi taldeetan, Bilboko Begoña auzoan, baina nire ibilbide profesionalean apur bat akademiatik edo urbildu naiz aisiaren fenomenora. Urteetan egon nintzen Deustuko Unibertsitateko Aisiasko Ikaskuntzen Institutuan, nire doktorego tesia ere aisiasko programa batean egin nuen, aisia eta giza potentziala, deitzen den programa batean, eta zertu nuen telebista, telebistarekin zehar eman ditugun gizakiok, konkretuki gizakien artean euskaldunok, eta euskaldunen artean konkretuki adin diferentetako bizkaitarrak. Gaur egun Euskal Gaien Institutuan egiten dute lan, ikerlari bezala, eta egia esan horretik oso interesatuta jarretzen dut aisiaren fenomenoan. Uste dute klabe handi bat dela, gure gizarteak ulertzeko, gure gizartean eragiteko, eta gaur dagokizunarekiko euskararekiko ere bai, uste dute lotura handiak dela. Eta esan behar dut, niretzako segurtasun handiak baten dira da Maite hemen egoteak, eta elago pertsona bat zuzenean amazazpiotogutan lan egin duena aisialdean, eta ziur azkeri pertsuk ezako dituzeko zentuzko gauzak, eta behar bada beste deribazio bat egon dugu. Ni zehazki aurreta gaztekin indet beti lan, eta nire interesatzen zait aldi beren zure helduen aisialdiaren inguruko ikuspegi hoi, eta pixka bat zentratzeko ez, azkenen aisialdia beti lotzen dugu gozamenakin, ondo pasatzeakin, azkenen gure denbora libre horretan denok bilatzen dugu, plazerra sortuko digun zerbait, ezta? Bilatzea, eta, aisialdi antolatuan ere hori bilatzen da, naiz eta hain modu naturalen edo ez eman, baina bai da antolatua, pentsatua, plazerroi sortzeko, baina plazer horrekin batea, pixka bat, nahi garrantzitsuna iruditzen dela, balioetan ezteko. Eta balioetan ezten dugunen, euskeraz. Ezta? Urtsintxan urte asko damazkigu, gure helburu nagusia da hizkuntza normalizazioa. Aurre eta gazteen aisialdian hizkuntza normalizazioa. Eta nire ustez, eremu euskaldunetan, hori baliteke modu naturalean ematea, ez? Baina eremu ez euskaldunetan edo hain euskaldunak ez diren eremu horietan eskolan euskeraz ikasi eta eskolatikan kanpo daukaten utxune hori oso garrantzitsua iruditzen zait benetan lortu nahi balin badugu euskeran erabilera eta gauza guzti horiek. Aurreta gaztetxoen aisialdiaz itzengoet batez ere nik, baina interesatzen zait asko helduen aisialdia, nik heldu bezala ere gozatzen dut aisialdiaz eta aurretikan aipatu izan dizut, nahi jolastea eta asko gustatzen zaitela, baina egia da evoluzio bat ematen nahi dela hor ere, ezta? Eta ze garrantzitsua den, gertutikan aurretak gazte hauen beharrak ezagutzea, beraiekin lan egitea, eta horri erantzutea, eta ez, antolatutako gauza bat egiteagatikan. Nik aisialdian batez ere azpimarratuko nuke aisialdi talde asko voluntarioki lan itzela egiten dutela, baina aisialdian profesionalizazioa ere oso garrantzitsua dela, ez? Azken finen guk adibidez eskola bezala hezitzaileak formatzen ditugu. Eta hezitzaile hauek formatzean hizkuntza normalizazioa, soziolinguistika eta erabili daitezkeen motivazio estrategia desberdinak lantzeari garrantzia handia ematen diogu. Ze azken finen bai gaur egun arte oso barneratua zegoela, aisialdiko ekintza bat euskeraz eginda nahikoa zala,
baino ikusi da horrek eragin bat baduela, baina agian hori ondo antolatuta, behar dugun formazioakin eta gaia sendo hartu eta serio hartuta, benetan gauza gehiago lortu ditzazkegula, ez? Nola heldu gazteen gana, nola, hori dena, formazioak badaude eta garrantzitsua da. Urtsintxan hortan lan asko ite du eta hortan siniste du, eta bai ikusten dugu aisialdian utxune bat adibidez alde hortatik anez, eta badukagu kezka. Adibidez, begirale zuzendari titulu ofizialak badaude, eta bertan dekretuz badaude derrigorrezko eduki batzuk, baina hizkuntza normalizazioan edukiak ez daude hor. Eta gero gainea, gaur egungo gazte askok titulu hauek kanpoan ateratzen dituzte, orduan kanpoan ez dute Euskal Herriko egoera ezagutzen. Ez dakite, bi hizkuntza ofizial dauzkagun eremuetan, nola egin lana bi hizkuntza horiekin, ezta? Asko sinpleagoa izango litzateke gure lana, beste guztiena bezala, beste eremu baten hizkuntza ofizial bakar batekin, baina errealitatea da bi dauzkagula eta hortako ere prestatu behar degula. Eta hor adibidez, lan handia da hola baindikan iteko, eta nahi oso garrantzitsua iruditzen zait, pixka bat hortik hastea, ez? Aisialdiko hezitzaileak, badia hezitzaile gazteak, dia haur eta gaztengatikan oso eredu gertukoak, oso bereientzako oso erakargarriak. Oso referentziazkoak, azkenen irakasle bat edo gaztetxo bat, bereientzako askoz erakargarrigoa dalako, eta beak egiten duna, kopiatzeko edo behintzat eredu hori aintzat hartzeko errexagoa dalako. Orduan, gazte hauek benetan ondo prestatuko bagenitu aisialdiko egitasmo horietan gero lan iteko, iruditzen zait, hor, aurrera pauso handi emango genukela. Nik eduleko mila bat ikusten dezkidat, ez? Esan, dituzu nahi, nik uste dut, azpimarratzeko lehenengo elementu bat dela, utxintzak azpaditik oso serio hartu duela, eta oso serio hartu duzuela aisiaren dimentsioa edo esparru ez da. Eta uste dut hori oso gauza importantea dela. Nik aspaldian konstatazioa da, ziurrazki gizarte gehiago gertatuko zaila, ez da, baina euskal gizarteetan lanak zentralitatea handia hartzen duela, ez da. Zuzen zara galdetzen duzunean, gure buru orkestu dugunean, behala lanbidera, obidera dugu, ez da. Eta lan importantea da, ez dut esango orain ez naiz Paul Lafargeren nagikeriaren defentsa bat egiten hasi gintezke, lan importantea da, baina aizia oso importantea da. Eta nik uste horretako kuestio ez dela, bereiztea eta rekonozitzea, aizia eta lana giza esperientziaren, giza praktikaren, giza dimentsioaren esparru diferenteak. Horretan lotuta duela, baina diferenteak direla, importantea dela. Eta nik uste dut urtsintzan aitzindaria izan zaretela. Hori lantzerakoan, hori serio hartzerakoan, eta hori planteatzerakoan euskalgintzarako eta euskalgintzerako dimentsio importante bezala. Eta nik uste dut hori dagoela, horre hasierako lana, eta lan oso importante bat aurre gaztetxo eta gazteekin egin dela, ez da? Aizia antolatu gaitzen dugu, hori hezkuntza formatara ikusitzen egin duzu, niri klara iruditzen zait. Horri lan handia egin da, euskalduntzeko eta jendearen euskararekiko sarbide eta kontakto maila ikusten dut egin dela, bai inguru oso euskaldunetan eta inguru ezain euskaldunetan. Eta nik uste dut, eta hori da gaur defendatuko dudana da, hori errekonozituta agian heldu zaigula pausu gehiago emateko momentua. Bi zentzutan, batetik iruditzen zait, aizia giza esperientziaren parte importante bat dela, ez ume garenekoa bakarrik, ez gazte garenekoa bakarrik, heldu eta nagusi garenen ere oso importantea dela aizia, eta ez bakarrik kontsumorako merkatu zabal bat zabaltzen duelako. Hori merkatuak berehala ulertu du. Giza garapenerako eta giza potentzialitatearen garapenerako esparru funtsezko bat da. Eta bestetik iruditzen zait, aizia, balioetan oinarritutako aizia, simplifikatuko dut, baina nolabait eskainia edo programatua importantea eta funtsezkoa den arren ez dela nahikoa. Salto bat eman behar dugula autoantolatutako aizira edo autonomoa den esparru horretara. Zergatik, aiziak lanak ez bezala, nire ustez zentzu izan behar duelako bere horretan. Nire ustez lotuta dagoelako giza askatasunarekin eta askatasunaren pertzepzio horrekin.
Zentzu horretan, nik esango nuke, badaukagula memoria bat, badaukagula ibilbide bat, eta urtsintza bezalako eragileok asko daukazuela esateko, eta behar bada COVID-19ak jarri gaituela egoera batean non konturatu garen, ostras, oso importantea da aisia denontzako. Ze, gelditu gara momentu batean, ia lo eta lan bakarrik egin dezakeguna, eta hasi gara konturatzen aisiak zelako garrantzia duen, ezta? Beraz, bueno, hortik abiatuko nuke agian. Hoi da, gainera, gure kasuan adibidez, aisialdi antolatu hortatikan, oso nabarmena da azkeneko urteetan gazteak geroz eta lehenago ateratzen diala bai zirkuito hortatikan eta bilatzen dutela beraien kabuz aisialdi hori osatzea. Orduan, noski biak ez, osagarriak dira, baina jakin behar dugu erantzuten ebai, beraien kabuz aisialdiaz gozatu nahi duten gazte horiei daukagun eskaintza ere aztertu beharko genuke, ez? Iruditzen zait oso garrantzitsua, ze bai orain arte agian indar gehiago eduki dutela antolatutako espazioek, baina egia da geroz eta azkarxeo ateratzen diala eguneroko horretan behintzat, ez? Gero bai puntualki hartuko dutela parte antolatutako ekimenetan eta hartzen dute, baina nahi azkeneko urte hauetan zalantzaz sortu zait, gazte leku edo horietatik nola egiten duten salto gazteek bereien lokaletara edo bereien espazioetara eta bereiek autokudeatze horretara, ez? Eta orduan horrea iristea adibidez zailagoa da, baina ukibarko lituzkete bereiek ere tresnak hortaz euskeraz gozatzeko eta bertan gauzak zehatzeko. Hori da, probat, eskola kirolarekin gertatzen den fenomenoa, ez da? Heltzen dela momentu bat, saskibaloi taldean zaude, eta momentu bat heltzen da utzi egiten duzuna, ez da? Eta horrelako zerbait, bai. Bai, eta geroz eta gehiago ematen da fenomeno hori, bai. Kirolak ere aisialdian espazio oso handi hartu jarri dezula adibide bezala, ez? Batez ere helduen gazteetan eta helduenetan, ez? Geroz eta garrantzi handiagoa emate zaio eta aisialdian kirolaz asko gozatzen dugu, eta hori ere aztertzeko izango litzateke, naiz eta nik gaur egun oaindikan ez eten eremua gehiegi kontrolatzen. Eta egia da, aipatu duzun bezala COVID-ak nola aldatu digun, ez? Espazio honetan, oaintxe bertan biok hementxe gaude musukoa jarri eta gauza asko normalizatu ditugu edo normalizatzen saiatzegea eta ondorio asko eduki ditu eta ondorioak izan ditu gure sozializazioan, bai helduenetan, bai aurrenetan, bai gazteenetan, ez? Eta aurreta gazteen kasuan adibidez burbuja famatu horiek, ez? Askatasunez ezin ibili inguruan lagunekin aisialdiaz gozatzen, jolasten, berdintzait eta eskolan bertan ere. Eta nik alde hortatikan bai aisialdia gazteak eta aipatu ditugun bezala pantailen presentzia hori, ez? Ni ama naiz eta etxean aurrak ditut eta aurren erabezaro horretan daukaten aur bat bereziki euskalduna gazteleraz oraindikan ere oso justu moldatzen dana, baina aldi beren YouTubeen adibidea jarrikot beria, erabat ikusten dut pantaila aurrean askotan, uste zaion horretan behintzat, eta YouTubeen gazteleraz bideoak kontsumitu eta kontsumitu, eta hor sortze zait askotan zalantza, bai guk egiten dugun lan ze garrantzitsua dan eta beharrezkoa, baina zenbat utxune eta erronka dauzkagun noa indikan, zuk horri buruz gehiago ulertuko dezu. Bai, eta niretzako ere bada aldi berean kezkagarria eta beste aldetik liluragarria, ezta? Pantailekin gertatu dena. Oso azkar gertatu delako, ezta? Pantailak, telebista gailuek denbora asko daramate gurekin, baina pantailak sartu zaizkigu poltsikoetan, sartu zaizkigu ikasgeletan, sartu zaizkigu sukaldeetan, pantailaz inguratuta bizi gara, ezta? Ni konturatzen ez sarritan lankideekin, oso gogorrak gara ikasleekin, klasean sakelekorik erabili ez dezaten, baina gero kongresuetara goazenean lankideok etengabe mobila konsultatzen ari gara, ezta? Leku askotan gaude aldi berean. Eta horregia da olatu tsunami bat etorri zaigula gainera, ez bakarrik euskaldunoi. Frantzia oso kezkatuta dago ingelesezko ikusentzunezko edukien aurrean. Gu erlatiboki digitalizazioaren trenera erlatiboki ondo moldatu den hizkuntza edo hiztun komunitate bat gara, 33. posizioan gaude artikulu kopuruan Wikipedian, bada zerbait,
baina kriston hutsuneak ditugu. Oso fikzio gutxi daukagu euskeraz. Ez dakit apenas dago bideojokorik euskerara itzulita. Youtuberrak, ditugun euskarazko youtuberrak iaia militanteak dira. Eta, bueno, agurre eta ore, hor zabitzaten hori. Baina ez daukagu aukerarik lehiatzeko. Borrokazio baino nago iaia galdu dugu, ez da? Orduan oso galdera pertinente iruditzen zait. Aizia importantea bada, estrategiko baldin bada. Ingurune digitala erabat aldatu, ingurune digitala erabat sartu baldin bada gure ingurune totalean, zeia ez da mundu reala eta mundu virtuala, mundu digitala eta mundu errealaren parte bat da. Hori dago duzakagu presente gaina, ez da? Hori da. Orduan ikustu galdera ez dela horren beste alde gaude edo kontra gaude. Ondo, ondo iruditzen zait alde edo kontra edo kezkatu edo liluratuta egotea. Baina zer egin behar dugu hemendik aurrera, ezta? Ze hori gertatu da eta gertatzen jarraituko du. Ezin dugu erabaki tren hori ezartzea, ezta? Orduan, zuk adibidez hori nola ikusten duzu, pantailen kontu hori? Nik esango dizut, ez hitzaile bezala zalantza asko sortzen zaizkitzen. Lehen aurkeztu geha zean, ez hitzaile bezala, askotan ikusten ditugun gauza horien alderdi ez hitzailea behiratzen jartzen naiz, ez? Baina askotan, euskeran alde nahiko bagenu adibidez, iruditzen zait, askotan, eta identitateakin batzutan lotuta dago. Euskaldunak oso zuzenak geha. Eta azkenen, bai sare sozialetan, bai YouTube berdintzait, eremu digital horretan, erakutsi nahi dugu gure alderdi txukuna, zuzena, jatorra, dotorea presentablea. Hori da. Orduan, hor lan handien barra dakau, hortik hankazteak ez ditugu erakarriko adibidez. Eta, adibidez, YouTubeen ikusi ditut, 1000 hizkuntzatan daudela, bideo txoro pila bat, txorok, esan nahi dut ez hitzaile ikuspuntu hortatikan, eta askotan zalantzan jartzen dut euskera zolako gauzak iten hasiko bagina, seguruna hortikan lehenengo erreakzioa kasu izango litzatekeela kritikatzea, ez? Zer da hau? Baina ez geana kontuatzen da zer da hoi beharko genukela, eta hau ez hitzaile bezala kaso gaizki dago esatea, baina behar deu alderdi hoi bai euskeraz edukitzea. Hizkuntzaren eta hiztun komunitatearen osasunerako behar ditugu eduki ez zuzenak, ez egokiak, hipotesi interesgarri bat da, ezta? Gure puritano, gure izaera puritano horri muga jarri behar digula, eta, bueno, agian berri hona litzateke txutxu-mutxu aldizkari bat euskeraz izatea, ezta? Benetan gauza... Bai, erakargarria balitz, bai. Guk askotan iten dugu, lanean euskal prentsa arrotxa zitzeiten dugu. Eta egia da, horrek badalkala erakargarri iten duen zerbait. Eta berdina, esate izute, eremu digitalean kontsumitzen ditugun gauza horiek. Nik ez hitzaile bezala, gero, ez nieke aurreta gaztei eredu bezala erakutsiko. Hoi bereiztu beharko genuke. Baina aukera hori izan dezatela beraien kabuz kontsumitzen dutenez, ni oso interesgarria iruditzen zait, eta hor gabezia handia ikusten dut. Badugu, nire ados nago, gabezia handia daukagu. Ez gaude maila berean, eta, klaro, bizigaren ez gizarte elebidun edo elean hitzetan, euskaldunek aukera daukagu, nahi ditugun eduki horiek beste hizkuntza batzuetatik eskuratzeko. Hoi da. Eta horrek ez dauka, horri bai ezin diogula esirik jarri, ze ingurune digitalak esan nahi duena da, sarbidea gero eta errezagoa daukagula, ez da? Bai, eta hori adibidez, 24 ordutan euskeraz bizidan gazte heldu edo aur batentzat, akaso ez da arazo ez da, ez? Azkenen, tartetxo bat da. Baina eremu adibidez ez euskaldunetan bizi diren horientzat, bada zerbait gehiago gainea, ez? Oraindikan. Eta gainea, beti esan duguna, aisialdia, gozamena eta gauza horiek dianez, euskeraz eskaintzen dugunen bereik lotzen dute azkenen zerbait positiboakin, ez? Eta badauka euskerak gazteentzat adibidez konotazio negatibo bat, eskola, ikasketak eta hortikan ateratzeko aisialdia oso egokia da. Baina denak ez daude aisialdia antolatuan, orduan, aisialdia antolatuaz aparte, beraien aisialdiaz libreki gozatzeko, tresna guzti horiek beharrezkoak diatanetzako, egoera honek erakutsi dugu pixka bat bietatikan, biei eman digu garrantzia. Esan nahi dut, guk elkarte bezala martxoan, izugarrizko krisia sentitu genuen, ez? Eta pentsatzet, eremu askotan sentitu dela hoi. Baina gu baten dena gelditu ginean, eta ez genekin horrek ze erantzun eukiko zuen. Orain konturatzen nahi geha, edukidula zerbait positiboa.
aisialdiai benetan garrantzia ematen hasi dela eremu batzutan, eta Agian falta mota dugunean. Falta mota dugunean, hori azpimarratu da, ez? Eta oso pozik gaude, eta aisialdi antolatuakin ikuspegia irikitzea oso garrantzitsua iritze zaigu, baina guk jarraitze dugu elkarte bezala defenditzen bai, edo nik behintzate bai, aisialdi antolatua oso ondo eta aurrea, ez? Baina beste aisialdi bat ere kontsumitzen degula guztiok, eta hor ere aukera pila badauzkagula gauzakiteko. Bai, ni batez ere hor guztiz adoentago zurekin. Nik eskatzen nagoena da, zuk markatu duzuna, ez da? Euskarak arditzakela konotazio negatibo asko. Ez dira negatiboak ere, baina dira eskolarekin lotutakoak, autoritatearekin lotutakoak, irakaslearekin lotutakoak, etxeko lanekin lotutakoak, azkenean beharrarekin lotutakoak. Egin behar duzun hori, ez da? Nola hitz egin behar diozun irakasleari, nola egin behar duzun euskeraz eskolan zaudenean, ez da? Eta orduan nahi duzuna, nahiaren esparru guztia, beharretik kanpo gelitzen den guztia, erderei eskaintzea, ni oso kezkagarri iruditzen zait. Hor bai iruditzen zait, gaudela inflexio puntu estrategiko batean, momentuz galtzaile irtetzen ari garen. Eta hos nago zurekin, nik uste dut aisialdi antolatuak nolabaiteko aingura bat eskaintzen duela, zorionez, bestelako gozamen eta plazer eta askatasun esparruak bizitzeko euskeraz, baina uste dut ez dela nahikoa. Nik uste dut ez dela nahikoa. Batez ere, digitalizazio prozesu hain azeleratu batean sartuta gaudenean, ez da? Hori da. Bai. Oaintxe bertan? Bai. Aukera horietan, bideojokoetan eta adibidez, nik ez ezagutzen mundu hori, zuk ezakit digitalizazio horretan eta bideojokoak aipatu dituzu, bakit jolastu zalea zehala eta jolasak eta jolastea gustatzen zaizula, eta, bueno, azken hilabete honetan elkarre ezautu deunez, ezagutu ditut nik ere batzuk bai ez nitunak ezagutzen, nik azkenen aisialdia bizi naiz, baina nire aisialdian ikusi ditut aukera oso egokiak, eta ezakit ze puntutaino iristen dian aukera horiek adibidez, euskal komunitetikan kanpo dauden pertsona horien gana. Bai, nik uste dut bi gauza daudela. Batetik, bideojokoak sinema industrial mainstreama bezala oso garestiak dira produzitzeko. Orduan, Euskal Herrian euskeraz produzitutako bideojokoak oso gauza, nola esan, indieak lirateke, ez da? Oso gauza independenteak iaia autore lanak, ez da? Badaude gauzak, itzulpenak ere badaude, duela gutxi adibidez ikusi dut jente bat ari dela joko zaharrak lehenengo Nintendoaren jokoak euskaratzen, eta Super Mario euskaraz jokatu dezakezu, eta horrelako gauzak. Baina, karo, ez daukagu produkzio bat, eta ez dugu izango. Ez da posible Marvelen pelikula bat euskeraz euskaldunok sortzea. Apenas lortzen dugun, orain ikusi dugu, ez da? Ondarragoak apenas lortzen dugu 4 kapituloko noir telesail bat egitea, ez da? Orduan batetik, iruditzen zait, eskaintzaren aldetik gabezia fundamental bat daukagula. Bestetik, bai daukaguna, eta ni ere ez naiz kontziente ze puntutaraino daukagun, praktika komunitateak dira. Eta praktika komunitatekin esan nahi dudana da, badaude bideojoko zaleak, euskaldunak direnak, euskeraz jolastu nahi dutenak. Eta hor adibidez, ni duela gutxi enteratu naiz, gamer hauntxearen inguruan eta abar, badira kolektibo bat bideojokoetan interesatuta dagoena, eta euskararen bizi berritzean interesatuta dagoena, bari da jendea bideojokoetara jokatzen eta internet bidez emititzen jokatzen duten hori euskeraz kontatuz egiten dutena. Ero ari dira ere bai bideojoko kolaboratibo eta kompetitiboetara jokatzen taldean eta internet bidez haien arteko partidak kontatzen edo emititzen besteei. Honekin esan nahi dudana da, batetik onartu behar dugula gure izaera pixka bat subalternoa dela, ezin dugulako blockbuster bat sortu eta Thorren edo Supermanen edo Batmanen pelikula berria ez da euskera sortuko, baina beste lebetatik berdin zaigu. Ikusi dezakegu Supermanen azken pelikula eta komentatu euskeraz. Edo jokatu dezakegu One of Us mundu mailan bombazoa joduen bideojoko batera, naiz eta ingelesez edo frantsesez egon, eta jokatu dezakegu gure artean ingelesez. Horren zentzu horretan, olatuak joko gaitu, baina surfeatzeko moduan gaudela iruditzen zait.
zenbateraino daude praktika komunitate horiek garatuta eta benetan arauak aldatzeko moduan, neuk ere ez dakit. Nik daukadan sentsazioa da, uste duguna, baino talde gehiago dagoela hor kanpoan gauzak egiten. Nik duela gutxi izan dudan errebelazio bat, izan da rol jokoen inguruan, badagoela komunitate txiki bat, demagun 40 pertsona ingurukoa, prest dagoena eta gogoa duena euskeraz rolean jokatzeko. Rola zer den ez dakizuenok, da historio kolaboratibo bat, non jokalari bakoitzak pertsonaia bat interpretatzen duen. Jartzen zara beste norbeten paperean eta interpretatzen duzu eta kolaboratzen duzu. Konturatu naiz 40 pertsonako talde bat nahikoa dela, nahi duenak astero rolean euskeraz jokatzeko aukera izan dezan internet bidez. Niretzako hori iraultzailea da. Aukera izatea, hain gauza, nola esan, marginal bat edo hain gauza instituzioetatik bat ere bultzatu izan ez dena, printzipioz euskerazko argitalpen oso gutxi dituena, eta posible egitea nork bere etxetik, pandemia goera batean, olako hobi bat aurrera eraman alizatea, edo laster egingo den bezala, euskarazko jardunaldi batzuk antolatu alizatea, niretzako iraultzailea da. Orduan, nik esango nuke gaudela iluna barreko egoera batean. Badaude zantzu oso kezkagarriak, baina nik uste dut oso gauzen tresgarriak gertatzen ari direla. Eta momentu honetan esango nuke ez garela oso konstiente zenbateraino gertatzen ari diren. Agian, Tolosan badago talde bat, nik ez dakidan zerbait antolatzen ari dena Pokemonen inguruan. Ziur daudela horrelako gauzak, ezta? Ez dakit erantzun dizutan apur bat. Bai. Ez, grazia indit Pokemonak, inguruan badauzkat batzuk, Seguru, bai. Eta berez, klaro, Pokemonak orain ez, baina Pokemonak eizatu daitezke euskeraz. Orain igual apustuak izan behar dira Pokemon eiz taldeak euskeraz antolatzeko, ez dakit. Ez dakit hori den urtzintzaren egitekoa, baina... Ez, baina euskera taldeak bai hortako badaude, adibidez. Hori da. Ez bai, urtsintxan adibidez guk gure kezka bat da, bai gu jostailuetara eta ez geha dedikatzen naiz eta gauza batzuk izan ditugu, baina bai gure helburu nagusia izatea adibidez aur, txiki eta familiak, bai, 10 urte inguru arte hortan, aisialdiaz euskeraz gozatu dezaten. Antolaketa horretan eta askotan horrek erakusten digu azkenen hizkuntza gutxiagotu baten bizitzea zer dan, ez da? Noiztikan antolatu behar da familia baten aisialdia, nola erakutsi bertzaile aisialdiaz hizkuntza baten gozatzen familia batei, baina beharroi badaukagu. Eta leku batzutan batez ere, familia euskaldunak elkartu, elkarrezagutu eta bereien ingurune horretan euskeraz gozatu dezaten, ez? Baina antolatu horretatik kanpo ere, zuk bideojokoak eta aipatu dituzunez, guk adibidez, bai, berrikuntza beharrezkoa dela aisialdi antolatuan, bai, gurian, baina tradizioak bai, indikan zepixua daukan. Eta tradizionalki dauzkagun jostailuak adibidez, beti pentsatu izan duet, zer errexe izango litzateke hori ere euskeratzea, eta euskeraz eskaini ahal izatea, baina zegabezia daukagun, ez da alde horretatikan. Eta daude oso gauza, edo tresna oso errexak lanketa txiki batekin lortuko genukena, baina oraindikan ere, hor badauzkagula beste aukera edo utxune batzuk. Eta nahi oso garrantzitsua hoxe iruditzen zaitez. Jakitea, aisialdia badaukala tradiziotikan, ez? Aisialdiaz gozatzen dugunen badauzkagu oso zentzu tradizionalak ere Euskal Herrian batez ere, baina berrikuntza etorri zaigula esan dezun bezala, eta berrikuntza horri eutxi behar diogula, ez? Eta hortan bai jarri behar gehala denak. Bai aisialdian modu batea gozatzen dutenak, eta baita antolatuan ere gauza horiek geroz eta eskaera gehiago dauzkatelako. Eta orduan, aisialdiak bai evoluzionatu beharko du alde hortaka, ez? Bai, eta niri iruditzen zait, adibidez, urtsintza bezala apur bat aisi eskaintza bat egiten duten erakundek, behar bada orain papel protagonistako bat hartu beharko dutela. Tabernak itxita daude eta badirudi ez dakigula zer egin, ez da? Gelditu gara pixka bat galduta, ez da? Agian denok ikasi behar dugu gure aiziarekin zer egin, eta ez dut esaten denok programa zehatz batzuetan oso disiplinatuak izan behar garenik denok egiteko gauza berberak, ez da? Baina behar bada, bai behar ditugu helduleku batzuk edo adibide batzuk edo proposamen batzuk egoera arraro honetan saiatzeko, ez da? Nik uste dut hedonismoaren kontua eta aurrekoan ere aipatzen genuen, ez da? Etorri da ez bakarrik olatu teknologi fante bat, ez bakarrik eraldaketa digital bat,
etorri daulatu hedonista bat, hedonistagoak gara. Nik uste dut nire gurasoen gizartea asko sakrifikatuagoa zela nirea baino. Eta esango nuke datozen berriek ere bide hori jarraitu dutela. Eta orokorren hau esaten dugunean, esaten dugu nolabaiteko degenerazio baten zentzuarekin. Eta nik uste dut ospatu ere egin behar den zerbait dela. Nik uste dut bizitza gozatzekoa dela. Eta nik uste dut euskeraz ez garela sufritzera eta negar egitera bakarrik etorri. Nik uste dut euskeraz oso gauza interesgarriak, oso gauza divertigarriak, oso gauza erakargarriak egin daitezkeela, ezta? Eta, bueno, bagaude egoera anomalo batean, ematen du krisialdi honek benetan ezaugarri sistemikoak dituela eta dena ikutuko duela, eta igual euskerazko aiziarena da ikutuko duen gauzetariko bat, ezta? Bueno, gaur ez digut eskatu kulturaren sektoreari buruz hitz egitea, baina horrekin ere badu zer ikusia, ezta? Kultura bada aisialdiaz gozatzeko modu bat azkenen, ez? Bada, bai. Eta azkenen nik usteet aisialdia zaigala gora eta bera hitzeiten, ze garrantzia daukan, aisialdian sortzen ditugun harreman horiek, ezta? Azkenen, eguneroko horretan, mantenduko ditugun lagun arteak, eta sozializazio hori da beharrezkoa, ez? Azkenen, orain arte transmisioa, eta nik zanet gu familian lan asko ite deula, baina familiak badauka puntu garrantzitsu bat transmisioan hizkuntza aldetikan, demagun oain hizkuntza zitzeiten nahi gehala ere bai, baina kontua da, gure sozializazioak eta inguruak eragiten dula asko gure hizkuntza ohituretan ebai, ez? Eta hortikan gure aisialdiako beharroi egun hauetan ebai batez ere sozializazioa mugatuta dago, aisialdiaz gozatzeko aukerak oso mugatuta dauzkagu, baina ze garrantzitsua dan, horietaz gozatzen dugunen gure inguruan, aukera horiek euskeraz edukitzea, hasieratikan inguruan dauzkagun pertsonaiekin euskerazko hizkuntza ohiturak sortzen juteko, ez? Ze, azkenen rol joko baten ezagutu izan bagina gazteleraz gu biok, seguruna aurrea behi da, igual gaztelerazko harremana eukiko genuke, ez? Naiz eta biok ezagutza izan, naiz eta biok euskaldunak izan, posible da gure harreman osoa erderaz. Oida, ez, eta orduan, aisialdiai denbora asko dedikatzen diogu. Askotan hitz egiten da, aurrak eskolan ordu pila bat pasatzen dituztela, baina eskolaz kanpo ordu gehiago pasatzen dituzte. Eta guk ere lanean ordu asko pasatzeiteu, baina lanetikan kanpo ordu gehiago pasatzeiteu. Orduan, ordu guzti horiek, lanetikan kanpo, eskolaz kanpo, pasatzen ditugun ordu guzti horiek, aisialdia gozatzen, izan daiteke liburu bat irakurtzen, baina izan daiteke bai lagun artean ekintzan bat iten, hori edo bakarka bideo batzuk ikusten, hori guztia euskeraz ez balin badaukagu, nola iritsiko gea eragitea aurreta gazteen erabilera horietan. Bai, eta nik horra adibidez, bai ikusten dut oso importante dela lehen zirkuitoa hitz egiten zenuen, ezta? Eta nik uste dut oso importante dela jabetzea, aisia klabea dela euskararen zirkuito osatzeko, ezta? Nik zerretan bentsatu izan dut, ezta? Herrietan eta hirietan bide gorri eta hitz egiten denean, bizikleta elkarteetan sarri izaten dutena da, trampa dagoela, zuk jartzen baduzu bide gorri bat, kilometro batekoa, gero eteten da 2 kilometroz, eta gero beste kilometro bat bide gorria, ezta? Zer egiten duzu tarte horretan bizikletarekin? Hartzen duzu lepoan eta bazoaz, usten duzu bizikleta hor eta gero auto hartzen duzu. Nik uste dut aiziarekin eta guztiz adostan gozurekin hor, importanteena harreman interpersonalak dira, horrelako zerbait gertatzen zaigula. Euskararentzako bidegorriaren zirkuito osoa osatu behar dugu. Eta nik uste dut momentu honetan, ezagutzatik erabilerarako klabe salto horretan, mundu guztia solatuta gauzkan salto horretan, klabe handi bat aizian dagoela. Lan eskampo, norberaren zaintzarako eta besteen zaintzarako ordu hori eskampo, zertan emango dugu denbora, ze aukera ditugu gauzak egiteko. Lehen entzun diote Txabi Bilari, digitalizazioak berak ez dakiela, onerako txarrerako izan den. Berak argi daukala, eskaintzen dituela, linguistikoki, isolatzeko aukera gehiago, zu bizi zaitezkeela Berlinen, baina ingelesez funtzionatu, lanean ingelesez funtzionatu dezakezulako, eta zure hobiak eta zure lagun artea sarean ingelesez funtzionatzen duzulako, baina baita ere konektatzeko aukera gehiago.
Karo, niretzako hori klabea da, ze internetek ematen baldin badigo aukera, Irunen bizi den, Oionen bizi den, eta Baionan bizi den batekin, igandero, rolean jokatzeko, arauak hausten ari naiz, arauak apurtzen ari naiz, eta hor aukera daukat bidegorria osatzeko nire bizitzaren, nire bizipen linguistikoaren eta nire praktika linguistikoaren bidegorria osatzeko, agian nire herriak edo nire hiriak edo nire auzoak eskaintzen ez diren modu batean, ezta? Claro, eta orduan berak planteatzen zuen, eta ni pentsarazi dit, ez? Digitalizazioak ekarri duena da, neurri batean, hizkuntzaren balio instrumentala jaisten ari dela. Ze laster izango gara kapaz, hau ez du berak esan, baina hori nik inoiz pentsatu dut, gai baldin bagara telefonari hitz egin eta txinoz hitz egiteko bestearekin, behar bada ez daukaten beste motivazio txinera ikasteko, ezta? Edo posible baldin badut, restauranteko karta nik zuzenan itzultzea, edo nahi dudanekin, nahi dudan hizkuntzan hitz egitea, bestelako motivazio batzuk aurkitu beharko ditut hizkuntzarentzat. Eta zentzu horretan, berriro, aiziaren kuestio estrategikoa dela iruditzen zait. Aiziak hori eskaintzen duelako. Ez da, aizia ez da instrumentala. Normalean ez duzu, batzutan bai, baina ez duzu jolasten beste zerbait lortzeko. Jolasten duzu bere horretan jolastu nahi duzulako, ez da? Bere horretan aurkitzen duzulako zentzua. Plazerra sentitzen duzulako jolasten ondo pasatzen aizean. Hori da. Eta uste dut hor sakontzeko momentua heldu zaikula. Bai, ze azkenen guk adibidez ezitzaiekin lan iten deunen da ezitzaiei formazioa, nila erumaten honitzen 23 ezitzaiei honen inguruko formazioa ematen, eta beti izaten dut ez. Aurra jolasten da honen da jolasten ondo pasatzeko, ez dauka beste helburuik. Baina guk eukitzazkegu beste helburu batzuk jolas horretan, atzetikan. Eta gure helburua izan daiteke hizkuntza normalizazioan eragitea. Baina aurrak ez daki hortan eragiten nahi naizela. Eta berak zentzu aurkitzen du jolasean bertan, ez? Berak aurkitzen du horretan, eta bea euskeraz jolasten nahi balin bada, eta euskerazko hitzak erabili behar baditu adibidez jolas horretan, lagun artean euskeraz hitz egiten hasiko da, ez? Edo ezitzaiekin euskeraz hitz egingo du, jolasak irauten duen bitarten gutxienez. Gero bere denbora libre horretan eragiteko beste modu batzuk daude, ez? Baina jolasten ari da hortan, plazer rutxez, jolas horretan jarraitzeko euskeraz ari da, ez? Eta ze garrantzitsua dan hoi eskaintzea. Eta batzutan, konturatzegea, adibidez, gure kasuan, oain datozten gazteak bai badakizkitela euskerazko jolasak, eta transmisio horretan ez da hola arriskua handirik, baina duela urte batzuk atzeingo bagenu, guri transmititu zizkiguten jolas asko eta asko, naiz eta oso eremu euskaldunetan bizi, gazteleraz ziala, ez? Eta horrek sortuzun momentu batean hor, ibligea irakaslei euskerazko jolasak erakusten, ez? Eta hoi, ez dakit, jendarte baten hizkuntza bakarra egongo balitz, ez litzateke beharrik egongo hortako. Baina gaur egun bada hortako beharra, gauza horiek landu behar dira, eta gaina balio instrumentala ez da izango da, gozameneako eta ondo pasatzeko. Gero guk erantziko izkegu beste balio instrumental batzuk, ez? Gero hor, helburu batzutan ara iritsi nahi baldin badezu, orduan balioko izula euskerak, ez? Bai, horrek ez du zen nahi, gero, ez dakit, feminismoaren baloreak sartu berrez ditugunik, baina bere horretan izango du zentzua, ez da, parte hartzailearentzat. Baina egia da, ni gazteekin lan iten duten izanen askotan, diskurtso asko entzute ditut, eta kezkatzen hau diskurso batek, bereiek ematen dien balio txiki horrek, ez, euskerai. Adibidez oso simple bat, iaz irakasle ikasketak itena izan ikasle bat, eta gukin formatzena izan ikasle batek, esan ziten, behantzako ingelesak balio handigoa zeukala. Estatus gehiago duelako. Eta zuk, zure etorkizunen nun irudikatzen zure burua. Lanea nun ingo dezu, eta hemen, eta ingelesa baliagarrigoa izango da zutzat, bai, eta ostra. Bai, nire ikasle gauza berazaten dute. Bai, hortikan doaz gazteak, baina gaina eski irakasle ikasketak iten nahi dan gazte bat dala, hortan lan ingo badu, segurazki euskeraz inbarko dula lan, ez? Eta ez doka horren kontzientzia horrein dikan. Eta gazte euskaldunak, dereduan ikasi dutenak, eta orduan hor ze falta izan zaie, ez? Askotan izan daiteke, kaso, aizialdian lagun artean euskeraz gozatzeko aukera horren gabezia, ez? Nik uste du baietz, nik uste dut hori desaten dituta utzi dugula, neurri batean. Zaila da, baina nik uste dut hortik badoala.
Bai, eta gero, kanpotikan hartzen ditugun eredu guzti horiek. Ze garrantzia hartzen duten, kanpoko hizkuntza horretan, eta euskeraz eskiniko bagenia ikusiko genuke hor ze aldaketa edo ze mugimendu emango liaken gazteen artean, bai. Uste gazteen eremua badala beti fokoa jartzen deula bereien gane, baina badala ikertzeko gauza bat, nik esaten, ni ez naiz ikerketa dedikatzen, baina gustora ikertuko nuke gazteen aisialdian evoluzio hoi, eta evoluzio hortan, gehiagik ikertu gabe ikusten dut zeintzuk izan daitezken bereien utxuneak edo bereien haustura askotan hizkuntzakin zein izaten danez, bizitza guztia entzun dutelako intzazue euskeraz, eta horrek ebain nekatze gaitu, eta gaina ez dugu helburua lortzen, orduan, bada diskurso horiek azteko ordua, baina ikertuko bagenu bereien zeri ematen dien balioa, segura aski gauza horiek euskeraz eskaintzeko aukera badaukagu, baina ez diegu eskaintzen, ez? Euskeran eguna atorrela laizter, eta nik adibide hau erabiltzet askotan, ze iruditzen oso esanguratsua da, euskeran eguna ospatzen dugu, eta ospatzen dugu bertsolariekin, trikitilariekin eta herri kirolekin, ez? Baina gazteen aisialdia hoi da, batzuna bai, baina beste askona ez. Orduan, berein aisialdia edo bereiek ondo pasatzeko dauzkaten gauzak eskiniko bagenizkie euskeraz, gehiago, eta oso gauza txikik dira, oso erresa da horiten, baina ez geha horiten jartzen. Eta horrek sortzen dit beti kezka hori ez, bereiek euskera lotze baldin badute herrikirola oso ere muer baldun baten adibidez, eskaintzen baldin badiet, bereiek euskerako hizkuntza ohitureik ez baldin badauzkate lagun arten eta eskaintzen baldin badiet dena herrikirol, trikitixa eta bertsolari, hoi baldin bada eskainiko dieten bakarra, ez dia hizkuntza gerturatuko ez, aldiz eskaintze baldin badizkiet bereien intereseko gauzak, ekarri izaketen, ezakit, bideo jokutan ibiltzian gamer edo ezakit nola esaten da, etako ezagunen bat euskalduna dana, eta bere erakarriko dituna, edo reggaetoia euskera ziten duen pertsona bat, edo berdin zaitez, bereik ere du bezala eduki dezaketen pertsona bat, eta bereik euskeratikan urrun ikusten dutena, baina konturatzen dianen euskalduna dela, hor eragina hundigoa ez. Zalantzari gabe. Behar dugu. Nik uste gazteak aztertzea edo gazteak ikertzea superinteresgarria dela. Niri bai iruditzen zait azkenean direla pixka bat izeberjaren punta, ez da? Aztertzen ditugu oso bizibleak direlako. Gure gizartean naturalizazioaren uraren gainetik gelditzen direlako, gazteak diferenteak direlako. Gazteak ez dira gu bezalakoak. Badaukagu gazteen euskal behatoki bat, baina ez daukagu helduen euskal behatoki bat, helduak gara naturalak, helduak gara normalak, gazteak dira. Horban, gazteak aztertzea oso interesgarria da, neurri batean, gertatuko direnen edo datozen joera askoren ezaugarriak dituztelako, gazteen aldaketak dira azkenen gizartearen aldaketak, baina bestalde batetik batzutan ematen digogo esateko, gazteen behatokia ondo dago, behar ditugu beste bi edo hiru talde, behatoki beste adin talde batzuei buruz hitz egiteko, zera berean. Eta gero zalantzari gabe esan duzuna, klaro, euskara baldin bada, eskola, tituloa, behar izana lanpostua lortzeko, herri kirolak eta arrantzalez edo baserritarrez janztea urtean egunero, egia esan niri ere gogoak etzen zait euskalduna izateko. Osea, nahiago ditut beste gauza batzuk egin, ez da. Eta bai, nik uste dut hor, zentzu horretan, interesgarria litzatekeela gazteik galdetzea, haiek zelan ikusten duten eta zer egin nahi duten, ez da? Eta hor, bueltatzen gara berriro aizira. Gure aizia, benetako aizia, normalean inork ez digu esaten, merkatuak esaten digu, botereak esaten digu, egia da, baina inork ez digu esaten gure aizia benetan nun antolatu nahi dugun. Eta behar bada hortik doa klabea, ez da? Nola antolatu nahi dugu gure askatasun esparrua euskeraz, ez da? Eta nik uste dut, urtsintxaren lana bide horretatik doala. Zuek esaten zenutena, gauzak antolatu balore batzutatik, baina esparrua gozamenarena da. Esparrua da askatasunarena, bai. Bai, beti gaina lotu da, ez? Nik beti esan dut, nik lan egitetan eta nire umek irudikatzea eta ikastola nolako gauzak lan zituenen jolasten. Amak iteu lana jolasten. Eta nik iten lana jolasa eskaintzen egia da. Eta jolasten eta ondo pasatzet, eta ondo pasa erazten deu. Baina horrek ez dukentzen,
ze garrantzitsua dan eta ze serioa dan, ez? Eta askotan alderdi ludiko ikusten dugu, baina ez dugu ikusten beste alderdi laneko alderdi hori, ez? Eta hori izaten da pixka bat gure aldarrikapena bai askotan, ez? Ikusten da, argi daukagu estrategikoa dela aisialdia, aur gazte eta helduen aisialdia oso estrategikoa dela hizkuntza erabileran eragin nahi baldin badegu, eta hizkuntza eremu guztietara eraman nahi baldin badegu, hizkuntza ohiturak, orain Euskaraldia datorren horrekin bai, hizkuntza ohituretaz hainbeste hitz egiten den honetan, hizkuntza ohitura horiek sortzeko aisialdia bai antolatua eta antolatu gabea da oso garrantzitsua eta estrategikoa, eta alde hortatikan eskatzen dugu guk beti ere bai, ez? Egon nahi dugu erabakigunetan, egon nahi dugu beste lerro batzuetan. Hezkuntza formala da hon espazio berdinetan egon nahi dugu, azkenen guria ere hezkuntza da, ez? Eta hezkuntza, eta aisialdi ez antolatuak ere badu hezkuntzatikan. Zezuk azkenen gozatzen duzu, gustatzen zaizkizun gauza horietaz, baina badaukate lotura zure identitateakin, zure interesekin, zuzarenarekin. Ez den du, aberastu iten du. Nentzako hoi da, ez? Aisialdiaz gozatzeak eta zure interesak lantzeak aberasten zaituzu pertsona bezala. Eta gauza horiek euskeraz egon behar dutela. Batez ere, nik uste dut gainera, lerro hori klabea dela eta klabea izango dela, konpromisoaren eredu militante sakrifikatu euskaltzale horren figura agortzen ari delako ez bada agortu jada, ezta? Ondo? Baina horrekin bakarrik ez dugu lortuko, ez gara lortzen ari, ez da? Ez, profesionalak behar dia. Argi eta garbit, profesionalak behar dia. Eta esatetena, informala izateak ez du esan, nahi ez da nikan serioa, ez daukan nikan atzetikan izugarrizko lanketa, eta tontakeri bat ematen du, baina oso jolas simple baten edo ekintza simple baten atzetikan daude, ez dakizen bat helburu, ez dakizen bat balio, eta gauza guzti horiek lantzeko beharra antolatuan adibidez, ez? Baina nik uste dut, ez antolatuak ere badaukala hortikan zerbait. Ez, zuk eskaintzen dezunen zerbait aisialdi ez antolatu hortatikan gozatzen dezunen zerbaitetaz, badauzkazu zure helburua dela ondo pasatzea, baina ez dezu edo zerkin ondo pasatzen, ez, badauka zure lotura bat, ez, eta nik usten dut, bai gauza horiekin behar diala seriotasunez, profesionaltasunez eta aldi beren eskaini behar ditugu hain zuzenak eta korrektoak, ez dian gauza horiek ze garrantzitsuk dian, aisialdiaz gozatzeko denak. Zaretan agian utzi gerta daita izan, ezta? Utzi gertatzen, ezta? Edo errekonozitu gertatzen direnean, edo ez dutela izan behar perfektuak, ez dutela izan behar zeniadoz, nago zurekin batzutan ematen du zuri inpolutos joan behar dugula, ezta? Eta karo, zuri inpolutos oso zaila da esertan jokatzea, lupetzez beteta amaituko duzu, ezta? Orduan, etengabe baldin bagaude, ez zikindu, bai, nik ere hortik ikusten dut. Zagite, etorkizunea mendikan 3 urte eta zure helburuak 3 urte, 2023 amaieran zer nahiko nuke, a ber, gauza asko eskatu daitezke, ezta? Nikolan eskatuko nuke, gustatuko litzaidake, batetik praktika komunitate gehiago ikustea, gauza friki gehiagoren inguruan. Adibidez, ni konstiente naiz, pilotak eta futbolak praktika komunitate eta interes komunitate handia dituztela Euskal Herrian. Konstiente naiz horretaz, irratia pizten dudanean, edo telebista jartzen dudanean, etengabe agertzen zaizkidalako horrelako gauzak. Orduan, imaginatzen dut, jente askori interesatzen zaiola pilota, edo txirrindularitza, edo futbola. Oso ondo iruditzen zait. Gainera, Xabier Usabiaga bezalako islari marabillosak baldin baditugu, ez bakarrik erabilerari, baizik eta lexikografiari eta sintaxiari kriston ekarpenak egiten diotenak, zoragarri, ezta? Ziur nago gehiago daudela. Orduan, zeinek dira praktika komunitate horiek, zaindu ditzagun, bizibilizatu ditzagun, ekarri ditzagun frentera, ze hor badago teorema bat, ez da, aspaldian ez dugu horretaz entzun, baina interneten duela 10 urte oso modan jarri zen bustan luzearen teoria. Eta bustan luzearen teoria zen, interneten bidez eta merkatua zabaltzen zenean, beti zegoela norbait interesatuta zure produktuan. Nik uste dut euskeraz eta aisiarekin lotuta horrelako zerbait gertatu daitekeela. Agian dagoela gantzilloaren munduan oso interesatuta dagoen jendea, eta Euskal Herrian daudela 900 pertsona
atope gantzilloarekin, eta prest daudenak YouTubeko bideoak egiteko gantzilloaren inguruan. Oso importante irudituko litzaidake. Nik uste dut hor garrantzitsua litzatekeela 3 urte barru ukitzea beste egoera bat eta konstienteago izatea. Beitu, onjoen, adituen edo onjo zaleen YouTubeko kanal bat dago, edo rolariek antolatzen dute urtero euskarazko role zera, edo ez dakiz zer, ez? Olako gauzak. Zuk beste bat, nik ikusiko zenukena? Nik batez ere, ez dukin hitzaiten, iritsi naizen ondorietako bat dela esperimentatzeko beharra. Azkenen, aisialdian diru gutxi moitzen da, ekonomikoki, alaxe. Eta iruditzen zait behar degula esperimentatzeko espazioak, baliabideak, eta horiek gu bakarrik ezin ditugula sortu. Bai antolatuan eta ez antolatuan, bai. Esperimentatzeko behar dugu, bai batean eta bai bestean. Eta behar dira baliabideak, eta ez ditugu. Eta orduan nekez erantzungo ditugu, sortzen nahi dian behar horiek. Bai. Bai, gero dago beste kontu bat, eskaintzarena, ez da? Gehiago beharko genuke, igual, gauza gehiago, ez da? Fikzio gehiago, joko anitzagoa. Nire gustatuko litzaidake adibidez, mai joko gehiago ikuste euskeraz. Euskera sortutakoak, ez da? Badirudi orain, aurrekoan entzun nuen, pandemiarekin gehiago jokatzen ari garela, bueltatzen ari garela jokatzera familian. Mai jokoak, umeentzako badakite zuek landu izan duzuela. Bai, batzuk atera. Baina, zenbat daude eta helduontzako zenbat mai joko daude euskeraz? Bea, da gutxi, eta esango dizut gehiago. Ez daukate publikoa, beti berdinak dira. Hoi da azkenen euskalgintzan askotan sortzaiten kezka, edo aisialdian ebai. Beti berdinak gabiltza bueltaka gauzoien inguruan. Eta iritsi behar du beste perfil zabalago batea. Egia dago hain mai jolasak eta gehiago erabili ditugula, eta badagian sortu da hor zerbait, baina guk adibidez ez dugu izumatu. Orduan, eta gauza horiek ateratzeko, pertsona, elkarte edo enpresa bat hasten danen olako zerbait euskeraz aterako dut, arriskatzen nahi da. Eta arriskatzen den horretan, behar ditugu baliabideak, behar ditugu gauza horietan esperimentatzeko, ze, karo, pentsatzete bai, lehenengo mai jolasak sortu zianen ere denak ez zutela arrakasta eukiko, orduan euskeraz ere behar dugu esperimentatzeko beharra. Arrakasta lortu arte, ze bidetatik jo, ez? Eta nola iritsi beste publiko baten gana. Eta nola eragin beste publiko baten aisialdian. Bai, igual inkluso apostu, ez dakit, instituzional komunitario batzuk egin, ez da? Eta ez dut esango arautu behar dugunik aisialdia, justo esan edutanen kontrako mezua da, baina agian bai impultso bat eman alako gauzei, eta esatea apostu bat egingo dugu, egon daitezen zenbait elementu aisia euskeraz disfrutatzeko modu garaikideetan esperimentatzeko aukera emango digutenak, ez da? Hoi da, bai, ze guk adibidez momentu honetan ikusten dugu gazteek eta aisialdiaz gozatzeko dauzkaten beste tresna batzuk zeintzuk dian, hoien inguruan ezer gutxi dakigu, guk ere formatu beharko genuke horren inguruan gero bere erantzun ahal izateko, baina eske horrek denak aisialdia oso eraldatzailea da, bai, ez? Orduan guri eskatzen digu etengabeko formazioa gazte, haur eta publiko horri erantzun ahal izateko, ez? Eta hoi gainea euskeraz eskaini behar dugu. Eta hortako behar da beste komunitate bat, beste espazio batzuk hitzeiteko, lantzeko, adosteko, ez dituguna gaur egun. Ez da hartu inoiz aisialdia, benga, goazen aisialdia hartzea hildo bezala, ezakit, lan mundua bezala, ez? Goazen lan mundua, eta oso ondo iritzaiten, baina goazen lan mundua euskalduntzea eta perfecto, baina goazen aisialdia euskalduntzea, ez? Aisialdia euskaldundu da, azkenean, pertsona batzuk, lehen aipatu dezun bezala, pertsona batzuk nahi izan dutelako oso modu voluntarioan, gero egia da batzuk profesionalizatu gehala, baina azkenen egia da euskaldundu dela aisialdia batzun iniziatiba batikan, eta ez erabaki dalako aisialdian eragitea jungo gea, ez? Bai, eta nik hor sentsazio dut guztiz ados nago zurekin. Pizka bat atzean gelditu garela, baina ez dut uste berandu egidenik. Uste dut badela momentu interesante bat saiakera berriak egiteko. Nik hor, galdetu didazu 3 urte barru, ezta?
Gustatuko litzaidaken beste gauza bat, 3 urte barru, eta lotuta apur bat inguru digitala eta aisiaren estrategiko dotasuna, 2 elementu hauek. Gustatuko litzaidake plataforma bat edo batzuk egotea, euskera sortzen den ikusentzunezko, bai irrati, bai telebista, bai inkluso literaturara, sarbide logiko bat eukitzeko. Nik sarbide eukin alizatea, telefono mobiletik normaltasunez, telebistako edukietara, irratiko edukietara, lasaitasun osoz. Eta hori horrek lekua izatea nire gure etxeko altabozetan, gure etxeko pantailetan, gure poltsikoko gailuetan, ezta? Gozak eskatzen astearren, Olentzero hori... Ez, azkena, amesteko zea hontan, alaxe da, bai. Negi baita gustatuko litzaidakena adibidez, aisialdiko ekintza oso indartsuak, erakargarriak, asmatzea horrekin. Bai, ze azkenen bai iristen geha gazten gana, horren gana, familien gana, baino guretik adibidez, gustatuko litzaidake asmatzea klabe horrekin, ez? Nik beti izateet, ez da ho... Evento mailan, ez? Bai, ez da ho ezer, nik formatzitutenen ez hitzaileak ez dizuet esango adibidez, euskeraz gaztek hitzeiteko hau behar da, ze pilula magikoa indikan ez da asmatu. Baina bai asmatzeak gehiago gazteak, aurrak ikaragarri erakarriko lituzken zerbaitekin, ez? Eta eskizien dut irudikatu, baina bai... Bi adibide jartzearen, igual, bertso txapelketa nagusia edo Durango azoka, ez da? Izan daitezke holan evento gertakizun... Garrantzitsu horietako, baina aurre eta gazten aisialdian adibidez gurera etorrita, ez? Gustatuko litzaidake asmatzea holako zerbaitekin. Uste dut, amaitzeko... Zut ikusten, Paul, sentitzen dut. Berak. Nik zokan mobila hemen, Bai. Aisialdi azkean hizkuntza arautzea posible da? Euskara gaientzeko planifikazioa egin daiteke? Jo, ez dakit hori zuretzako galdera dela iruditzen zait. Aisialdi azkean hizkuntza ezin da arautu, baina nik usten detena da, eragin daitekela. Azkenen eskaini behar ditugu baliabideak, aisialdi aske horretan euskeraz gozatzeko. Ez balen behuzkau baliabideak, ez arautu, ez eragin. Baina, indezakeguna da eragin. Askea danez, autua aske dan horretan, eragin. Eta eragiteko, lehen zate genuen hortan, ez? Tresna asko, anitzak, eta jator zuzen horretan, baina baitare bestelakoak. Bai, eta nik igual okurritzen zaidana da eredugarriak, ez da? Niretzako Pirritx eta Porrotx eta Mari Bototx adibidez, badira horrelako zerbait. Eredugarriak diren, bai balio eta bai hizkuntza mailan ez naiz aditua, Baina ondo egindako gauzak eginez gero, eredu edo referentzia egokiak eskainiz gero, lortu dezakezu trakzioa eta ez da beharrezkoa arautzea, ez da? Arautua ez da eragitea. Eragitea modu aske baten askoz eraginkorragoa da. Askoz eraginkorragoa da. Bakoitzan autu hori askoz eraginkorragoa da, ez? Bai, nik horrela ikusten dut. Modu libre baten iten deunen. Mundu digitalizatu eta globalizatuan, kulturan bezala, ez alzaizuegako iruditzen euskal aisialdi sistema osatzea eta hori praktika komunitateekin loturak lantzea, niri bai. Niri klabe bat iruditzen zait. Bai, beharrezkoa gaina. Bai, eta biak aipatu duguna, serio hartzea aisiaren esparrua, eta bestetik aitortzea eta bizibilitatea eta inkluso laguntza eskaintzea praktika komunitate eta interes komunitate hoiei. Bai, gure aldera ekartzea haize berri hauek, ezta? Hoi da. Eta azkena, euskaraz ez dagoenean zer egin? Film, liburu, web, rol joko, etengabe espainieraz Hego Euskal Herrian, 100% ederto ulertzen dugu. Euskaraz ezin denean, espainieratik urruntzea ez alda garrantzitsua. Jo, igual, bai, horre uste dut ez lago jijekek esaten zuela, ezta? Berarentzat ingelesa zela apur bat, hartzen zuen olako lingua franca bezala, eta horren esaten zuen ingelesera saltatzea interesgarri izan daitekela zenbait komunitaterentzat. Eta nik inoiz hori pentsatu izan dut, niretzat zenbait referente espainiar edo frantziar saltatu ditu zuzenean, ingelesera jo dudalako adibidez, ezta? Etorkizunen agian txineraz edo errusieraz kontsumituala izango ditugu. Nik daukadan esperientzia apurrean, espainierazko testuak ere praktika komunitateek itzuli ditzakete haien jardunean, eta hori ere interesgarria da. Zuk zelan ikusten duzun? Nik ez dakit hain garbi daukaten. Nik uste
diskursoa edo barruan dauzkagun uste horietatik hasi behar deula aldatzen. Hizkuntza guztiak dira aberastasuna. Azkenen pertsona batentzat, gaztelera jakitea ere aberatsa da denontzat, baina hortikan balio berdinean. Eta hortan faiatzen dugu, ez? Azkenen hizkuntza hegemoniko horiei ematen diegu balio asko zaundigoa eta hortikan daukaten indarra. Agian, balio hori parekatuko bagenu, orduan gazteleraz, ingelesez, frantsesez kontsumitu berdingo luke. Baina kasu honetan, bai, gazteleraz kontsumitze horrek ekartzen diola euskarari pixka bat kalteitea hori, ez? Orduan, ezakit denak ere gaitasuna oto dauzkagun gauzak kontsumitzeko ingelesez edo etorkizunean txinoz eta errusia ere, eta hori ere realitate bat da azkenen, ez? Elebidunak gera eleanitzak izan gaitezke, baina nik uste balioa eta hortan blanketa handia daola, hizkuntza formalean, ez formalean eta eremu askoetan, hori, hizkuntza ematen zaien balio horretan lan egitea. Bai, eta agian euskarak hor baditu abantaila batzuk oraindik praktikan jarri ez dituenak, ezta? Aiziaren eremuan gertutasun kulturala, umore propioa, referentzia hurbilagoak, ez dakit, egon daitezke euskarazko produkzioa, euskarazko aukerak. Arazo handinetako bat. Bai. Eta uste dut jandugula denpora. Ez, nik apurrota maitzearen, asko ikasi dudala zurekin hitz egiten. Nik uste dut aiziaren kuestioa serio hartzeko eta baikortasunez hartzeko momentu interesgarri batean gaudela. 2020, pandemia betean, zuk esan duzun bezala gauza batzuk baloratzen hasi gara galdu ditugunean, eta agian aizia euskeraz berpentsatzeko momentu klabe batean gaude. Bai, ados, jendeak galdetzen ditenen zen muza hodete horretan esaten dut, gezurra emate goño, gauza hon batzuk ekarri dizkio. Eta gaude, iritsi gehan momentu batea, benetan gauza hauek planteatzen hasi geana. Orduan nik uste, eutxi barko geniokela horri, eta aurrea behi da, dauzkagun aukera guzti horiekin ezingo dugu hasi ze asko daukagu iteko, baina gauza batzukin hasi gaitezke, ez? Eta berdinetzako irikiazu mundu bat, zenetzako beti oso interesgarria da mundu digitala, baina ni gelitu nintzen pixka bat soka salton batzutan, ez? Eta behar deuguke bai berritu, eta berrikuntza horretan, zuk landu dezun mundu guztioi, eta oaindikan pendiente haukat rol joku bat euskera ziteko. Eingo dugu orduan. Eskerrik asko guztioi, eta horreko arte. Plazer bat.
Arratsaldeon, pantailaz beste alde zaudeten guztioi. Euskararen ezagutzaren unibertsalizazioaren bueltan arituko gara gaur mahai inguru honetan. Zalantzarik ez da hezkuntzak oinarrizko zutabea izaten jarraitzen duela zeregin horretan, euskararen legea ezarri eta 38 urte geroago. Begibistakoa da hezkuntza komunitateak lan eskerga egin duela orduan marraztu zen ereduen bidean. Bestalde, inoizko atxikimendu sozial handiena dago gaur egun, eta hala erakusten dute etxekoek ereduen artean hautatzerakoan dituzten joerek. Hala ere, A, B eta D ereduek eman dutena eman dute. Hori diote behintzat, egiten diren ikerketek eta baita ere proba diagnostikoek. Baina datuetatik haratago neskamutilek derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan eredu bakoitzean lortzen dituzten euskara gaitasunen gainean hausnartu nahiko genituzke. Horretarako hemen dauzkat nire alboan mahai inguru honetara gonbidatu ditugun Lourdes Imaz Gorostidi, Euskal Herriko Guraso Elkarteko koordinatzailea, Mikel Ormazabal Loinaz, Kristal Eskolako zuzendari nagusia, Inigo Salaberria Aliaga, Euskal Eskola Publikoen zuzendaritza elkarteen federazioko lehendakaria, eta Koldo Tellitu Mejia, Euskal Herriko ikastolen elkarteko lehendakaria. Arratsaldeon, denoi, eta hemen dauzkagu guztiak ere prest, arratsalde honetan gogo eta egiteko. Hausnarketa antolatzeko bi galdera luzatu nahi nizkizueke, zuetako bakoitzari, bai? Orain arteko bideaz, zuen betaurrekoetatik begiratuta, egungo egoeraz, pixka bat hausnartzea nahiko genuke. Horretarako, 21 minutuko tartea utziko dizuegu bakoitzari, eta hauek dira prestatu ditugun galderak zuentzako. Lehenengoa, euskararen legean ezarritakoari eta jendarteak gaur egun dituen hizkuntz erronkei erreparatuz, nola ikusten duzue euskararen ezagutzaren unibertsalizazioa A, B eta D ereduek egiten duten eskaintzetan? Hori izango litzake lehenengo galdera, eta proposatzen dizuegun bigarren galdera, aniztasun handia dago, herri eta ezegunen arteko errealitate soziolinguistikoen artean, hori ukaezina da. Zer eskaini beharko genieke ikasleei, beren inguru soziolinguistikoa edozein delarik ere, derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan legeak eskatzen duen euskara gaitasun maila lortzeko. Hau da, gutxienez B2 euskara maila lortzeko. Botata daude galderak, orain txandan zuen hausnarketak entzungo ditugu, eta Lourdes, zuri ematen dizutitza, nahi duzunean, zure hausnarketa botatzeko. Eskerrik asko Arantxa, eta eskerrik asko kontseiluari jardunaldiak antolatzeagatik eta gu gonbidatzeagatik eta arratsaldeon mahaikidei. Bi galdera hauei erantzuteko, hausnarketa motz bat egingo dut, ez? Lehenik eta behin, argi daukaguna da, D eredua dela euskararen ezagutza ondoen bermatzen duena, ez? Eta A eta B ereduek ez dutela bermatzen euskararen ezagutza, ez? Ondoen bermatzen duena esan dut, gero hainbat datu emango ditugu, ez? Esan nahi dut baita ere, sare publikoa izan dela, euskalduntzeko oso tresna garrantzitsua izan dela gure herrian, ez? Kontuan izan behar da, 83. urtean adibidez, D eredu publikoan zeuden bakarrikan 14.000 ikasle, ez? Eta, 2017an, 160.000 ikasle daude ja D ereduan, ez? Horrek esan nahi duena da, EAEko hezkuntza sistemaren erdia dagoela sare publikoko D ereduan. Orduan, uste dugu hori bai dela datu garrantzitsu bat, ez? Mahai gainean ipintzeko. Esan behar da baita ere, A eta B ereduak erresidualak direla EAEko sare publikoan, ez? Ikasleen 80% gaur egun dago D ereduan, ez? A ereduan 16% daukagu gutxi gora bera, eta gaina A eredu publikoa berezia da, A eredu publikoan daude egoera sozioekonomiko baxuenean dauden ikasleak, ez? Orduan nolabait bai dago A eredu publikoa lotuta egoera sozioekonomiko baxuko ikasleekin. Eta, B ereduan 6% daukagu, ez? Orduan argi dagoena da gaur
sare publikoko D-ereduan, 80%arekin dela herri hau euskalduntzeko tresna oso importantea, ez? Behin hori esan da, orduan bai, esan dezakegula, D-ereduari esker unibertsalizatu egin da, ez? Euskararen ezagutza, ez? EAeko sare publikoan, baina esan behar da baita ere, ikasle mota aldatu egin dela, ez? Ez da berdina, 83. urtean D-ereduan zeuden ikasleak eta gaur egunean D-eredu publikoan dauden ikasleak, ez? Argi gertatu dena da, lehen A eta B ereduan zeuden ikasleak, orain D-ereduan daude, ez? Orduan, horrek esan nahi du, gaur egungo ez da existitzen D-eredu bakarra, baizik eta D-eredu desberdinak existitzen dira, ez? Aniztasun handia dago, eta horrek erronka bat suposatzen dugu. Gero pixka bat Nafarroara joten bagara ikusten dugu horre datuak nahik oso desberdinak dira, ez? Nafarroan D-ereduan ikasleen 25% dago, ez? Azkenean, EAen eta Nafarroan D-ereduan dauden ikasle mota desberdina da, ez? Nik dute, EAen aniztasun handiagoa dago D-ereduan, bai lortu dugu nolabait gizarteko ikasle mota desberdinetare iristea, eta hori positiboa da. Eta iparraldera joaten bagara ere, sare publikoan ere, pixkanaka, orain, 21 eskolatan D-ereduan ikasten da aurre hezkuntzan, eta gero, lehen hezkuntzan ikasleen 21 edotako B eredu batean, arazoa batez ere dakagu bigarren hezkuntzan, hor asko jaisten da B ereduan ikasten duten ikasleen kopurua, ez? Orduan, hori pixka bat datu batzuk ematearren. Behin datuak eman da, esan daiteke, D-ereduaren bilakaera pozgarria dela, baina emaitzak kezkagarriak dira, ez? Eta nik uste dut horretaz hainbat aldiz hitz egin dugula. Zergaitikan ikusten dugulako ikasleen kopuru handi batek, ez duela lortzen oinarrizko kompetentzia euskaraz, ez? Hau, egiten direnean diagnostikoak, ebaluazio diagnostikoak, euskararen hizkuntza komunikazioaren kompetentzia aztertzen denean, hor, datu batzuk ematearren, ez? Adibidez, 2011-tik 2017-ra, hauek lehen hezkuntzan 13 puntu galdu dira eta DBH-en 10, ez? Hauek sare publikoko datuak dira, baino itunpekoaren sareak antzekoak dira baita, bale? Eta ikusten duguna baita da, tarte honetan, gora egin duela baita ere hasierako errendimendu, euskaran hasierako errendimendu maila daukan ikasleen kopurua, ez? Orduan, ikasle kopuru handi bat dago oraindikan oinarrizko maila batean, ez? Orduan, hor datu kezkagarri batzuk badaude. Karo, hezkuntzan askotan eztabaidatzen dugun bezala, emaitzak lotura izaten dute hainbat faktoreekin, ez? Hainbat aldagaiekin. Faktore importante da, isek maila da, adibidez, ez? Eta euskararen kasuan baita ere, etxeko hizkuntza, ez? Horiek eragin egiten dute emaitzetan, hori kontuan izan behar da, hori behintzat kontuan izan beharreko datu bat da, ez? Eta, honekin lotuta, egia da, aniztasun soziolinguistiko bat dakagula, ez? Euskaraz hizkuntza gaitasun desberdina dakaten ikasleak daudela, eta hori oso lotuta dago baita ere aniztasun sozioekonomikoarekin, ez? Eta hor datu batzuk ematearren, sare publikoan gaur egun ikasleen ia erenak maila sozioekonomiko baxua dauka, ez? Eta ez hori bakarrekan, bikoiztu eginda 2009-tik dazkagun datuak, ez? Gero baita ere ikusten da familia etorkinen kopurua ere bikoiztu egin dela, ez? Eta azken datu bat ematearren, gaur egun sare publikoko familien 30% lehen hezkuntzan euskalduna da eta DBH-en datua baxua dago, ez? Orduan hori pixka bat esateren guzti horrek eragin egiten duela dauzkagun emaitzetan. Orduan, lehenengo atalagoa amaitzeko, 3 ideia azpimarratu nahi nituzke, ez? Lehena, D-ereduaren gorakada importante hori, D-eredu publikoa da herri hau euskalduntzeko tresna oso importantea, bigarrena aniztasuna dakagu, hori positiboa da, ze horrek esan nahi du lortu dugula denetariko ikasleak izatea, ez? D-ereduan, euskaraz ikasten, eta hori oso datu positiboa da, baina kontuan izan behar da baita ere, horrek eragin egiten duela emaitzetan, ez? Piskat, ideia horrek azpimarratu nituzke. Eta proposamenez hitz egiteko, ni batez ere nire nuke arlo ez formalean konzentratu, ez? Azkenean gurasoen elkartetatik piskat egiten dutugun lanarekin, ez? Iruditzen zaigu, beti izaten dugu, ez? Eskolak bera bakarrik ezin du, ez? Eskolak izugarrizko esfortzu egin du, ikasleak euskalduntzen, irakasleak euskalduntzen, baina eskolako ordutegiarekin bakarrikan ez da nahiko, ez? Eta hemen hitz egin dezake, ordutegi lektiboan edo horrekin ez da nahiko, ez? Orduan, uste dugu, euskararen normaltasuna lortzeko
arlo ez formalean eta informalean badagoela asko egin daitekela, ez? Uste dugu horre asko inziditu daitekela. Eta nik bai gustatuko litzaidakeela 3 klabe azpimarratzea, ez? Alde batetik eskola espazioaren garrantzia, ez? Uste dugu euskara bai eskola ikasle askorentzat da euskararen erreferentea da, ez? Eta kontuan izan da lehen emandako datuak, ez? Familien hizkuntzarekin lotutakoak ikasleen gehienentzako, ikasleen gehiengorako euskara da, eskola da euskararen referente eta eskola da euskaraz egiten den espazio bakarra, ez? Eta hori konfinamentuan asko ikusi da, ez? Konfinamentuan hau kezka handi bat izan dugu guztiok, ez? Hor euskararen galeragatik, ez? Azkenean, umeak etxean egon dira eta etxe horien gehiengoetan etzen euskara ikasten, ez? Osea, hitz egiten, ez? Orduan, bai uste gula, aprobetxatu egin behar dela eskola espazioa, eta eskola espazioa esaten dudanean, esaten dut goizeko 8:00 hasi eta arratsaldeko nahi duzuen ordura arte, aprobetxatu egin behar dela, uste dugulako hori dela euskararentzako espazio erreferente bat dela, ez? Eta horrek esan nahi du baita ere koordinatu egin behar dela, ordutegi barruan egiten dena, kanpo egiten dena, eta ez? Nolabait eragina izateko gela barruan egiten denak gelatik kanpo egiten den horretan, ez? Eta hor adibideak esaten dizkizuet, eskolan ikasten badugu euskaraz jolasten, lortu behar duguna da hori ere kalera ateratzea, ez? Nolabait koordinazio bat egotea. Gero baita ere, bigarrengo ideia bat azpimarratu nahi dut eskola komunitate parte hartzaileak sustatzearen garrantzia, ez? Hemen adibidez familiak eta guraso elkarteak klabeak dira, ez? Orduan bai behar duguna da eskola parte hartzaileak izatea, eta familiak parte hartzea eskoletan, ze uste dugu eragin oso handia izan dezaketela euskararen normalkuntzan. Eta hemen ere arazoa daukagu momentu honetan, ez? Pandemia garai hauetan zailtasun handia da, ez? Parte hartzeko, ze, eskoletan sartzea familientzat ez da erreza, eta orduan, beti izan dugun espazio hori, ez? Familian artean egoteko, patioak, eta orain ez dazkagu, ez? Orduan, egia esan, iruditzen zaigu hori klabe bat dela, eta momentu honetan, arazoak ditugu arlo honetan. Eta azken ideia bat beste eragileen implikazioa, ez? Guk eskola ulertzen dugu, inguruan txertatuta dagoen eskola ulertzen dugu, ez? Eta iruditzen zaigu eskolak elkarlan egin behar duena gainontzeko eragileekin, ez? Eta adibidez, udalak izan daitezke oso eragile garrantzitsuak honetarako, ez? Esaten dut udalak gertuen dauzkagunak direlako, bale? Eta, beti ere esan dudana, ez? Guzti hauen arteko koordinazioa. Danik, adibidetxo batzuk emango dizkizuet, ez? Klabe hauetan oinarritutako adibidetxo batzuk esateko, egiten, arlo honetan familiok egiten ditugun kontuekin relazionatuta, ez? Dauzkagu hainbat ikastetxe publiko adibidez, patioak, ez? Espazioak eraldatzeko proiektu pedagogiko eta eraldatzaileetan, ez? Eta hauek interesgarriak dira, ze hemen eskola komunitate osoak parte hartzen du, ez? Ikasleek eta irakasleek, familiak eta udaletxea, ez? Normalan irakasleak arlo pedagogikoa arduratzen dira, udaletxeak finantzazioa bermatzen dute, eta ikasle eta irakasleak egiten dutena da, erabaki zen olako eraldaketa egin nahi dan patioetan, eta gero hori egin, ez? Zergatik dago importantea, alde batetik komunitatea egiten delako, ez? Pixkat goian komentatu dudana, eta baita ere, ordutegi ez formalean erabiltzen diren espazio hauek egiten ditugulako amableagoak, eta gusturago egiteko espazioak, gero espazioek oso importanteak izango dira, arlo ez formal horretan eragiteko. Beste adibidetxo bat adibidez, hau atera dute, Amaraberri da Donostiko ikastetxe publiko bat, hango gurasoek egiten duten zera bata mintza praktika egiten dute. Zer egiten dute, euskaraz dakiten eta ez dakiten familiak juntatu egiten dira, eurek erabakitzen duten espazioan eta eurek erabakitzen duten orduan, eta orduan elkarrekin euskaraz egiten dute. Zergatik dago importantea, noski komunitatea egiten delako baita ere, eta baita ere eragiten dugulako, hemen komentatu dudan ideia horretan, ez? Dakagu familien 70% ez dakien euskara, ez? Orduan hor eragiten dugu, ez? Komunitatea egiten dugu, eta gainera bestalde baita ere eragi egiten dugu horretan. Beste kontu batzuk. Guk adibidez pandemia hasi zenean, inkesta bat egin genien familiei, 5.000 erantzun jaso genituen, kezka nagusi bat zen euskararena, euskaraz etzekiten familiak ezin izan zuten seme-alabei lagundu, eta hor kezka handiak zeuden, ez? Hor guk bai eman genizkien familiei gomendio batzuk, ez? Horre urtea daramatzagu guk beterekin lanean honekin, Iñaki Izmenderekin, eta hor normalan egiten ditugu hitzaldiak, ez? Euskaraz ez dakiten gurasoei laguntzeko ezerako lanekin, ez? Orduan, hor eman genizkien olako pista batzuk laguntzeko, ez?
Eta olako hitzaldiak guk normalean sarri egiten ditugu, ez? Orain arte egiten genituen bakarrikan euskaraz ez dakiten gurasoentzako, eta orain hasi gara baita ere egiten euskaraz dakiten gurasoentzako, ez? Eta euskaraz dakiten guraso hauekin egiten ditugun hitzaldiak dira gehiago seme-alaben euskararen erabileran eragiteko, ez? Hori pixka bat adibide moduan. Gero baita ere beste esperientzia bat daukagu iparraldean Ikasbi Federazioak egin du app bat egin du app horretan parte hartzen dute euskaraz dakiten eta ez dakiten gurasoak eta elkarri laguntzen diote etxerako lanekin, ez? Orduan, hori da modu bat baita ere familiak euskarara ekartzeko eta familia horiek euskara, etxean ez dakatenak euskara, baino seme-alabak euskarazko ereduetara eraman nahi dituztenei laguntzeko, ez? Hor ere komunitatea egiten dugu, ez? Gurasoen artean, eta eragin egiten dugu, familia gehiago euskarara etortzeko, ez? Eta, beste adibideztxo bat, hau udaletxeekin egiten dugunaz, esan dizuen bezala udaletxeak eta ere klabeak dira honetarako, Gasteizko udalarekin adibidez, eta hango federazioarekin batera, egiten ditugu alde batetikan gurasoentzako hitzaldiak, eta beste aldetiken baita ere eskolaz kanpoko begirale eta hezitzaileentzako hitzaldiak egiten ditugu. Egiten duguna da, bai jantokiko langileentzat eta bai eskolaz kanpo dauden langileentzat formakuntzak, eurek euskaraz aritzeko ikasleekin. Orduan, pixka bat nire asmoa zen hori, klabe batzuk ematea eta hori buruzko adibideak. Eta, nik ja, honetaz haratago, badaude beste aukera batzuk ere egiteko, nik ez ditut ezagutzen, baina nik uste dute, izan daitezkela ideia honak, ez adibidez, irutu zaigu positiboa izan daitekela adibidez, elkarlan bat egitea udaletxea, eskola eta familien artean, non udaletxeek astebukararo euskarazko jarduerak antolatzen dituzten, eta kontuan izan behar da, klaro, hiri handietan edo herri handietan hau erresagoa da, baina hau ez da gertatzen herri txikietan, ez? Oso importantea da, udaletxeek astebururo euskarazko jarduerak antolatzea. Eta gero eskolarekin elkarlan bat egotea. Honek zer esan nahi du? Adibidez, ostiralero ikasleak ateratzea eskolatikan papertxo batekin, ez? Esaten duen, astebukara horretan ze aukera dauden, ez? Eta gero, irakasleen aldetikan, positiboa izango litzateke, astelehenan hortaz galdetzea, ez? Eta gurasoen aldetikan, guraso elkarteak azkenean bai dira klabeak dira baita ere eskolako gurasoen arteko elkarlana sustatzeko, ez? Eta nolabait parte hartze hori sustatzeko, eta gurasoen elkartetikan egin daitekena da informazio hori baita ere gurasoi pasatu, eta gero baita ere saiatu gurasoen artean geratzen, ze, klaro, guraso batzuk ohitura gehiago, euskaldunago direnen gurasoak edo ohitura gehiago dazkate olako jardueretarako, baina bai lortu behar duguna guraso elkarteen bidez eta guraso elkarren artean eraginda, etxean euskara hizkuntza ez dakaten horiek ere erakartzea olako jardueretara, ez? Adibidez, olako proposamen bat interesgarria izan daiteke. Orduan, laburtzeko azken parte hau esaten nuena, ez? 3 klabe eman nahi dituen. Eskola da referentea, eskola aprobetxatu egin behar dela, eta momentu honetan hori ez da gertatzen ari, gero urgentzia zitzen dugu, hori ez da gertatzen ari. Orduan, eskola aprobetxatu egin behar da, aldan ordutegin gehienanan, aldan jarduera gehienak egiteko euskaraz. Ikasle guztiak izateko aukera hori, ez? Uste dugu eskola referente dela, parte hartzea, eta beste eragileen implikazioa. Gero oso importantea baita ere koordinazioa esan dudana bezala, ez? Hau da, eskolan egiten denak nolabait egotea elkarlanean udaletxeak egiten duenarekin eta familiek egiten dutenarekin. Eta amaitzeko idea hau sistematizatzea, ez? Askotan gertatzen zaiguna da, badazkagu esperientzia desberdinak ez akabanatuta, baina lortu behar duguna da sistematizatzea. Hau da, praktika honak konpartitzea eta bestei ere jakinaraztea. Eta, nik honekin amaitzen dut. Eskerrik asko, Lourdes, ja badauzkagu, osagai batzuk mahai gainean, eta orain, Mikel, zuri ilustatuko dizut gonbita, zure hausnarketa gurekin partekatzeko. Nahi dezunean? Eredu eta aspalditik ari gara hitz egiten. Harritu egin zidan, nola ereduak berriro eztabaidan jarriz mahai baten inguruan. Nik aspalditik 1981 hasi nintzen hezkuntza munduan. Eta 82-83an hasi ginen hor euskara martxan jartzen, tokatu zitzaidan ikastetxe bat euskalduntzea, nun eta Azkoitian, ikusi, nun eta Azkoitian, danak euskaraz hitz egiten zutenak ikastetxe bat, erlijioso batzuk joan ziren, eta gu etorri ginen, kotzaiak bidalita, eta han amesten genuena pasa egin dugu, eta hizkuntza ereduen bitartez egin dugu,
nik askotan esaten dut, nondik gatoz? Nun geunden? Nun geunden 80ko hamarkadan, ez? Zenbat ikastetxe anitz. Askoitian danak euskaldunak ulertzen zuten, eredua jarri behar zela, edo euskaraz egin behar zela hezkuntza mundu, baina jontzaitez, ez dakit, Barakaldora, edo, ez dakit, Gasteizare bai, ez? Garai hartan, orduan, zer eman zigun, ereduak zer eman ziguten, nik usten dut superatuta daudela eta superatu egin behar direla, baina gehiegi gaitzesten ditugu, nolabait ahaztuz, ze gauzak lortu ditugun, ez? Hizkuntza ereduekin. Berme juridikoa eman zigun hizkuntza ereduak. Beste herrialde batzutan izan zituzten traba juridikoak guk ez ditugu izan, eta nolabait agian momentu batzutan mantxotu egin digu prozesua, euskalduntze prozesua agian, ezta? Gaizki erabili izan dalako, eredu horiek gaizki erabiliek izan direlako, ezta? Edo, behintzat, erakunde bakoitzak zituen, ezinen eta hortxe kokatu da eta jolasean agian ibili izan du da. Argi eta garbi ikusten dugu ikastetxeak prozesu honetan 80ko hamarkadatik A eredutik B eredura pasa behar zutela eta B eredutik D eredura eta gu oso anitza gara, kristau eskolako ikastetxek oso anitza dira eta dauzkagu gehienak B ereduan, baina D ereduan urtez urte gehiago eta hor prozesu bat ikusi dugu egin dela. Nik baita ere, esan behar dut, hizkuntza ereduak ze egoeran eman genituen, hezkuntza elebitasunean. Hoi holaxe da, ez da? Orain aldatu egin zaigu, hezkuntza eleaniztasuna dugu. Eleaniztasun horretan komplikatu egin zaizkigu gauzak. Eta komplikazio horren barruen ikusi dugu, benetan kontutan izan behar dugula aniztasun hori, egoera soziolinguistikoa, familiena, ikastetxeena, ingurunearena, eta horrek zer eskatzen ari gaitu? Eskatzen ari zaigu, aizu, egintzazu ebaluazio bat, ikerkuntza bat, eta egintzazu hizkuntza proiektu bat. Nik ikastetxe asko, ez dut esango itupekoetan edo ez, ikastetxe asko dabiltza lanean, esan murgiltze proiektua egin behar dela eta hizkuntza proiekturik ezer egin gabe. Hizkuntza bateratua, lan bateratua eginez. Nik egin esango izu, niri ikastetxe bat nire sareko etortzen denean, ez da, eta esaten diot horreneko gauza, hizkuntza proiektua baldaukak eta ez diat ezer sinesten esaten dekenarekin. Ez diat ezer sinetxi gauza horretaz, ez? Orduan, nik horri ikusten dut, izugarrizko aldakuntza bat eman dela, nolabait pedagogialdian, ez da, hizkuntza proiektua. Bildur naiz, hizkuntza proiektua aitzaki hartuta, baita ere, hainbeste lan ez egitea, euskararen aldeko apustu ez egitea. Nik usten dut, gizarteak bultzatzen gaituela euskararen alde apustu egiteko. Nik hori argi eta garbi ikusten dut, eta ez duenak egiten, esan nahi du ez dagoela Euskal Herrian. Nik ez ditut nahi euskaradunak, ez da gutxi, nahi ditut euskaldunak, ez da, euskaldunak. Orduan, egoera honetan baliabide desberdinak jarri beharrean gaude. Ni oso kezkatuta nago, 2020 honetan, gure gizarte gehiago aniztuko da, kanpotar gehiago izango ditugu. Ari gara jartzen baliabideak, behar ditugun baliabideak, bai giza baliabideak eta bai ekonomiko baliabideak jartzen ari gara, benetan euskalduntze prozesua 80ko hamarkadatik egin dugun hori. Ez ote dugu zapuztuko, 21. mende honetan pentsatuz dena eginda dagoela, edo asko egin dela eta hortxe gaude. Ni beste arlo bat esango nuke, hezkuntza formalean, oso ondo esan duzu, ez da? Hezkuntza formalean egiten dugu, ikastetxeak oso importantea da. Nik asko importantzia asko ematen diot, euskara nahi baldin badugu gure gazteek eta erabiltzea prestigio izate euskara. Eta nola prestigiatuko dugu euskara? Prestigiatuko dugu benetan ikastetxeetan ondo erakusten baldin badugu. Maila honean. Bigarren gauza,
prestigioa ekarriko du erakargarritasuna. Eta erakargarritasuna lortzeko euskara maitatzen erakutsi behar digu. Nik beti esaten dut, afektibo arloa ez baldin badegu lantzen hizkuntza bat lantzerakoan, erabiltzerakoan. Hori nola egiten da? Erlazioaren bidez eta, baina nik importante ematen diot. Ikustea hizkuntza bat dela erraminta bat baino gehiago. Da pentsamolde bat sortzen duena, antropologia bat, ikuspuntu bat, ikusmira bat. Nik beti esaten dut, nik praile naizenez, egunero otoitzaldi egiten dut goizean eta arratsaldean salmoak irakurriz, eta praile erdaldunekin baldin banago, erderaz egiten ditut salmo horiek, baina euskaldunekin nagoenean, euskaraz egiten ditut, eta oihartzun desberdina du, nire bihotzean eta nire barruan, euskaraz egitea erderaz baino. Erakargarriago egiten zait. Zergatik? Bueno, aberatsagoa ikusten detelako, ikuspuntua, antropologia bat, munduare desberdin ikusten da, beste begi batzukin ikusten da, eta horre ailatzeko, asko kostatzen zaigu. Ze, esan dezagun egia, arazo galantakin gabiltza, 14 urteko gure ikasle neskamutilekin, erderara jotzen dute. Naiz eta ereduak, murgiltze ereduak, baita, zergatik, hori galdetu beharko genuk ez da. Zerbait badago euskararen estrukturan, linguistikoan, ez diona egiten erakargarria esango nuke, edo ez dio ematen malgutasuna hitz berria sortzeko erderaz sortzen diren heinean bezala, ez da? Eta orduan, erderara jotzen digute. Hori ikusten dugu ez, eta ze nolako lanak egiten ditugun eta egiten dituzten gure hezitzaileek. Benetan, nik gaur esan behar dut, eskerrik asko hezitzaile guztioi, euskararen apustu eginez, zenbat lan egin, eta zenbat bihotzeko mina ze ikusten dituzulako emaitzak, ez ainonak edo zuk izan dituzunak zure bihotzean jarritakoak ez. Horregatik, nik indarra handi eman nahi diot ez da prestigioa behar dugu, erakargarritasuna sortzeko eta erabilgarritasuna lortuko dugu erakargarritasun horren bidez. Eta hori nik ikusten dut beharrezkoa dugula, ez? Ados, esan dezun guztiarekin, ados nago, nik ezin dut ezer zuzenduko hortaz, baina nik ikusten dut lan asko handia daukagula, eta nik hizkuntza proiektuari ematen diot, momentu honetan, pedagogikoki sinisten dutulako. Gerokoa, eskolatik kanpo, eskolan 6 ordu egiten dituzte. 18 ordu kanpoan izaten dira, aisialdian, deportean, hainbat esparrutan, geure formalean bai, baina enpresetan, sare sozialetan, hor, izugarrizko eragina dute. Hor, ahalegina handi bat egin beharra daukagu, ze bestela eskolan egiten dugun, ez dut esango guztia, baino, zati bat pikutara joango zaigu. Eskerrik asko, Mikel. Beste hausnarketa bat, beste elementu batzuk jarri dizkigu mahai gainean. Eta orain, Inigo, zuri emango dizutitza, nahi duzunean. Nik halakoetan gertatzean bezalaxe, azken burukoetara hurbiltzen hasten garenean gauzak errepikatu egiten juten zaizkigu, ezta? Eta lehendikan aipatutakoen inguruan, sakontze elementu txiki batzuk ere gehitu edo aportatu nahiko nituzke, ezta? Hasiko naiz izenburutikan, ezagutzaren unibertsalizazioari, ezta? Eta Mikelek aipatu egin du elementu bat, eta da unibertsalizazioa eta globalizazioa ere, bai? Hemen lehendabiziko kontua ondo argitu behar deuna da, eta pena da hemen ez izatea, baina ikasletaz hitz egiten nahi geha, baina ikaslerik ez dakago hemen. Akaso, beharrezkoa gendukena izango litzake, haiei galdetzea ere zein dan beraien euskararekiko irudia, zein dan beraien euskararekiko emozioa, afektoa,
zein dan berarekiko duten lotura. Alegia, zertarako balio zaien. Guazen galdetzera, ze akaso, beraien ezagutzatik eta beraien esperientziatik ere, guretzako baliagarriak izango zaizkigun zenbait elementu eskainiko dizkigute. Beraz, eleoke gaizki, olakoren batean ere, ikasleekin kontatzea. Ikasle anitzetaz hitz egin dugu, sozio-linguistiko anistasunaz hitz egin dugu. Ikastetxeaz ikastetxe, bai eta ikastetxe barruan ere, sarean sare, eta bai sareetan barruan ere. Baina hor, elemento nagusi hori, eta da anistasun soziolinguistikoarena, anistasun sozioekonomiko baten bestelako ondorio bat izan daiteke. Eta hor, ikerkuntza ere beharrezkoa dugu. Ikerkuntza zergatik. Ez bai da berdin abordaje didaktiko bat egitea halako gaitasun bereziak dituen ikasleri tipologia batekin edo bestelako batekin. Eta lanketa horiek beharrezkoak ditugu ikastetxearekin lotura zehatza dutenak. Hemen ikerkuntza unibertsitatean egiten da, zalantzari gabe. Eta ikerkuntza oso aurreratuak ditugu. Baina ondoren, ikerkuntza horietatik zein nolako xirimidia datorkigu gure klaustroetan aplikatu beharrekoa. Maiz, gertatu izan zaigu, eta hau eramaten gaitu oraindik aipatu ez den elementu batetara, eta da irakasleriaren formakuntza. Glotodidaktikaz hitz egiten ari ginen. Didaktikaren, hizkuntzaren didaktikaren zientzia. 60. hamarkadan genekiena edo zekitena, batzuk ez ginen jaio, asko gustatu egin zait Mikelek aipatu duen egineko bidearen aitortza, eta ezagutza ere jarriko nuke, ze batzutan iritsi berria garenok, agian eginiko bidea pixkat alde batera utzi, ez ezagutzatikan klitxe batzuen arabera baloratzen dugu, baina eginiko esfortzua hor dago. Eginiko esfortzua hor dago, Lurdesek aipatu dituen zenbakiak, 25 urtetan garatutakoak dira. 80. hamarkadan, ni ikasle nintzenekoan, zegoen errealitatea, 80. hamarkadan, 2000, 2010 eta 2020 hamarkaden hasieran gaude. Gizarti era bat ezberdin baten aurrean. Eta nago, askotan, atzera begira da hori egin gabe, aurrera begira goazela berritasunaren bila, baino ezagutzan dauzkagun pozoari edo metatze lan horri balioa eman gabe. Formakuntzaz hitz egiten ari nintzen. Nola asmatuko dugu bide bat, egunean egun, zientzia didaktikaren zientzia horrek eskaintzen dituen ezagutza horiek, aurrera pausu horiek, nola eraginkortuko ditugu gure klaustroetako formakuntzetan ondoren gure ikasleekin landu daitezen. Alde batetik handago irakasleak datozkigunak nola formatuta datozkigun, baino jakina da eta bidea luzea egina dakagu formakuntza etengabeko batean gaudela. Eta ez nuke esango bakarrikan jardun profesionalean, baita bizitzan ere. Orduan, hori horrela izanik, asmatu inberko genduke, ezagutza zientifikoa eta aplikazio praktikoaren arteko bide hori jorratzen, laguntzen, sustatzen. Euskara arrakastarako giltzarri. Elementu klabea da hauxe. Gizarte kohesiorako, igogailu sozialerako, euskara arrakastarako giltzarri bat izan da gizarte honetan. Nere galdera da, gaur egun hala da. Alegia, azkeneko urteetan izan dugun bilakaera horren oinarrian egon ziteken hau, gaur egun ere aktibo bada, edo besterik gabe, militantziarik eskatzen ez duen, ni nire seme-alabak D ereduan matrikulatu ditut, nire euskerarekiko militantzia bertan amaitu egiten da. Nik D ereduko nire perfil linguistikoa bi dut, eta nik nire euskararekiko militantzia hementxe amaitu egiten da, irakasle bezala. Edo euskerak beharrezkoa aldu
oraindik, eta argi eta garbi daukagu, baietz, beharrezkoa duela, militantzia aktibo bat, bai familien aldetikan, zein nolako ekosistema linguistiko osasuntxoa eraikitzen dugun seme-alabe hoien inguruan, zein nolako eduki tipologiari aurkezten diegun. Mikelek aipatu egin du, ez? Euskal imaginario horrek, ez? Unkitu egiten zaituen horrek, ez? Bide hori irekita eduki behar dugu, irekia dugunok, eta bide hori irekiarazi egin behar diegu, eskaini egin behar diegu, bide hori irekita ez duten hori. Eta horretarako erakarri egin behar ditugu. Erakargarritasun handia behar du. Erakargarritasun hori lortzeko nola? Batetik, ezinbestean, eta gu hezkuntzako profesionala garen heinean, ezinbestean kalitatezko hezkuntza ereduak eskainiz. Aurrerakoiak deituko diegu, berritzaileak deituko diegu, baino kontuz, 80. hamarkadan erabilitakoak ere baliagarriak izan dakizkiguke. Oraintxe edozeini Martintxo mahai gainean jartzen diezu, euskeraz ez zekien bati, eta momentu horretan zerbait piztu egiten zaio. Ez dakit, aixala, tal, eta izen txoro bada, Martintxo, baino badu berezko zerbait. Zertzuen horrek, bere barruan emozio handia zuen, emozio handia zakan. Eta batzuei arrakastarako bide eskaini egin zien. Batzuk, etxetikan zekartenei alfabetatzeko, esateko, euskerak ere merezi du nere aldetikan alfabetatze esfortzu bat, eta etxetikan euskaldun ez gentozen entzako, hoientzako ere, erronka gisa esanez, ondokak egin balin badu, eta hone egiten balin badio, neri ere hone ingoit. Bai? Orduan alde horretatikan, oiek, beraz, bide lagunak zeintzu ditugu. Ezinbestean ikastetxeak, lehendabiziko eskutik familia ditugu. Familiak ikastetxeak tandem hori sustatu, indartu, parte hartzean oinarrituta koordinatu, eta aberasten ez balin badeu, jaidakau, ikusi egin dugu, azkeneko 6 hilabete hauetan. Pantailak ireki egin dizkigu, gure etxeetako sukaldeak, gure ikasleen errealidadeetako ikasleen sukaldeekin. Konektatu egin dugu. Erabat inhumanoa den espazio eta entorno batean, virtuala deitzen zaion horretan, konektatzeko balioa eman digu. Zeren beraien errealitatea ezagutu dugu, eta beraiek ere gurea ezagutu dute. Hor, badaukagu aurrera pausu oso garrantzitsu bat. Eta nik uste dut, txanpa hori aprobetxatu inbar degula. Zeren, familiak eta ikastetxeak eskutikan egiten dugun bidea, askoz ere emankorragoa da, zeinentzat, zalantzarik gabe ikaslearentzat. Baina baita ere profesionalarentzat, ze profesionala ze bilatzen du. Bere jardunaren, ongizatea. Ni nire lana ondo egiten dudanean, ez dakit, ondo sentitzen naiz, ez? Orduan, bide horretan, bide partekatu horretan sakontzen asmatu inbar dugu. Ez da ezer berria. Familia eta ikastetxeen arteko jardun militantea ez da orain asmatzen ari garen kontu bat. Beste batzuk ere, holaxen eraiki egin zituzten beraien proiektuak, bai? Eta horrela aurrera egin ahal izan dute. Beraz, gu hortaz ere bai ikasi egin behar dugu. Eta gero beste eragileak aipatu egin dira. Beste eragileak zergatik? Ekosistema linguistiko osasuntxu horretan, ikastetxearen inguruan ditugun bestelako eragileak, auzogintzan dabiltzanak, herrigintzan dabiltzanak, kulturgintzan, gizarte lanetan dabiltzanak, horiek ere ikastetxearen bidera egarakarri behar ditugu. Nola? Koordinazioa sustatuz, helburu partekatuak adostuz, metodologia berdinak eta helburu horiek partekatuta behar dute. Ez du inolako logikarik, nik ikasgelan lanean ari naizen helburu batzuk, ikasleekin erruz eta tan lan handiarekin ari naizenak, ondoren horiek esparru ingurukoetan isladarik ez izatea. Ez hori eskolako lana da. Hori ezin da gertatu. Beraz, amaitzeko, hemen kontua zein da. Hemen kontua da, diagnostiko zorrotz bat beharrezkoa dela ikastetxeetan, hezkuntza proiektu horren baitan, hizkuntza proiektuak duen ardaztasuna
agerian jarriko duena, diagnostiko zorrotza aipatzen duanean da, gabeziak azaleratuko dizkiguna, ze bestela hobekuntza planik ezin da planteatu. Eta gabezi horiek ez dira bakarrikan eremu soziolinguistikoan adierazi behar edo egin behar, eremu sozioekonomikoan eta soziopedagogikoan ere lan egin behar dute. Aztertu egin behar dugu, zein nolako beharrak dituzten gure neskamutilek. Ikastetxearen barruan. Baina ikastetxea ezin dugu hartu elemento bakun bat bezala. Ikastetxe hori bere gizartearen partaide bat da. Eta gizarte hori, kasu honetan EAE edo Euskal Herria maila zabalago batean, azkenean nire hizkuntz eskubideak bermatuta eduki behar ditut, nik nire ikastetxean egiten dudan lanketaren ondorioz. Bide horretan, nik uste dut, badaukagula zer aurrera pauso eman, eta unibertsalizazioa eta globalizazioaren mamu horretan, ze globalizazioak dakarrena da txikitasun hori alde batera utzi, txikitasun hori bihurtu daiteke, ingelesez aipatzen den branding elementu hori. Alegia, ni globalizazio horretan, ni zerk bihurtzen nau berezi. Zuk euskera ez daukasun horri, euskera zure bihurtzen baldin baduzu, horrek egingo zaitu berezi. Horrek egingo zaitu globalizazio horretan arrakastatsu. Beraz, hori izan daiteke bideetako bat, gure ustez garrantzitsua, euskararen erakargarritasun bide horretan. Eskerrik asko, Mikel. Eta Koldo gaur paper zailena tokatu zaizu. Lehenengo bi galdera hausnarketa hauen. Pentsatzen duen ez zela geratuko gauza handirik botatzeko, baina geratzen da. Lehenengo eta behin eskartu kontseiluari gonbidatzeagatik eta bueno. Orain nengoen Inigori entzuten Martintxo dela eta gogoratu dut nik orain dela 51-52 urte Xabiertzorekin hasi nintzala Gasteizko ikastola baten, eta lotzen dut Mikelen aipamenarekin, Gasteizko ikastola baten Barakaldon jaiotako ume bat. Bi herrik aipatu duzulako. Txantzari eta gero, pizkat eskorra ipiniko naiz orain, ezta? Askotan komentatu dugu gure artean, gure ikasleen euskera ezagutza eta kalitate mailak, azkenengo ebaluazio diagnostikoetan emaitzak oso eskazak izan direla. Eta ni uste hori larria dela bi arrazoiengatik, bata eskazak izan direlako benetan, baina bigarrena, eta nik uste aipagarriena da, berakada dagoelako. Azken 10 urtetan, berantza egiten ari gara. Eta nik uste hori oso kezkagarria da, bereziki, ereduan matrikulatutako dagoen kopurua gora egin du, eta gure emaitzak arlo horretan bera egin dutela, ezta? Orduan horrek ere frogatzen du, ereduan matrikulatuta egoteak ez duela inondik inora, ziurtatzen gutxieneko, euskarazko gutxieneko garapen hori, ezta? Nik dut hezkuntzara giben artean, gaur komentatu dugu, nahiko adostasuna dagoela ikasleek lortu behar duten euskara mailari dagokienez, eta lehen hezkuntza amaitzerakoan gutxienez bat maila, eta bibe maila derrigorrezko bigarren hezkuntzan, ezta? Baina egia esan da, helburu horiek oso urrun geratzen dira, ez dira lorgarria gure ustez, eta B ereduetan ikasten ari diren ikasleentzako, eta baita ereduan ikasten ari diren askorentzat, ere, nik uste dut horretan, eta ja, aurreratzen dut gure planteamendu bat, nik uste dut ezinbestekoa dela, hau askotan errepikatu dugu, hizkuntza ereduak desagertu behar direla, eta ikastetxe guztietan Euskaldun eleaniztunak bermatuko dituen ikaste eredu orokor bat ezartzea, murgiltze eredua, ez da? Balizko lege baten aurrean, desde luego ikastolen elkartearen apostua hori da, ez da? Horrekin ere lotu nahi dugu, gure ustez ikasle guztiek, eta azpimarratuko nu guztiek, aipatutako euskarazko gaitasun mailik lortu behar dutela, ez da? Herri eta ezigunen arteko realitate soziolinguistikoen artean aniztasun handia dagoela hori nabarmena da, baina gure ustez konponbidea ez da baldintza soziolinguistiko makurragoen dauden eremuetan gaitasunak jaistea. Ez, inondik ere gure ustez berdintasun printzipioa bermatzeko ikasleek
maila eta gaitasunak berdinak eskuratzeko, hori izan behar da helburua, bide horretan jartzea, eta, esaldi ospetsu egin da, gutxiago duenari gehiago eman. Hau da, baliabide berezituak jartzea, berdintasun irizpide hori mantentzeko, eta guztiak aukera izatea helburu horiek lortzeko, ez da, guretzat oso garrantzitsua da. Ja, gero jarraituko dut pizkat geratu diren zuloak betetzen, eta hasiko naiz ebaluazioaren planteamentutik. Ebaluazioaren planteamentuan, eta behin baino gehiagotan egingo dut gauza berdina, gogora ekarriko dut kontseiluak ikasle euskaldun eleaniztunak sortzen proposamenean agertu ziren elementu batzuk. Eta laugarren elementua, hemen daukat, gogoratzen dut arlo honetan esaten genuela, aurre hezkuntzaren amaieran ikasleen hizkuntzen aurrebolazio glotodidaktikoa egitea. Hau proposamenean mailean jarri genuen, biztan da indarrean ez dagoela, baina horrekin batera gure hezkuntza sisteman beste bat falta da. Eta da, derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan froga bat. Orduan, momentu honetan daukagu ebaluazio sistema bat, bai, emoten digu idei batzuk, egiten dugu LH laun eta DBH bin. Baina, justo, kuriosaki, hasieran eta amaieran ez daukagu. Eta hori gabezi nabarmen bat da, ez dakigulako gure ikasleen ibilbidea zein da, askotan ez dakigu egiten ari garena. Ondo egiten ari garen, ala ez. Gogoratzen dut, derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan froga bat egin zala 2005 urtean, gogoratzen duzu, Angeles Institutaren garaian, eta sekulako zalaparta sortu zen, batzak izan zirelako, izan zirenak. Eta 2005-etik ona ez dugu egin, eta guk uste dugu hori garrantzi handia duelako, froga horiek egiten direnean, alde batetik badaukagu argazkia, baina beste batetik oso erabilgarria da hobekuntza planteamentuak egiteko. Guk, desde logo, guztiok bezala, ulertzen dugu ebaluazioa, hobekuntzarako bide bezala, ez da? Lehenengo gabezi bat hori aipatu nahi nuen, aipatu ez delako, ez da? Eta gainera jasota dagoelako kontseiluak bere garaian egindako proposamenean, ez da? Bigarren bat, hau nik uste dut bai aipatu dela, baina sakondu nahi dut horretan, ez da? Azken urteetan Euskararen erabileran eskola komunitatea eta era orokorrean ez dut, motibatzeko ekintzak, sugestioa eta diskurtsoa indarra galdu dute. Hori nabarmena dela. Eta barriro ekarriko dut gogora, zer esaten genuen kontseiluko proposamenean garai hartan. Lehenengo puntua zen gainera. Eleaniztasunaren izaera eta ezaugarria jende hartaratuko dituen diskurtsoa zabaltzea. Hizkuntzen irakaskuntza eta ikaskuntzaren planteamendu berri horretan, euskarari lehentasun emotearen abantailak eta aldoenak azpimarratuz. Nire ustez, azken urteetan, horretan ez gara finibi. Eta nik uste guztio dugula erantzukizuna eta aitortu behar dugu. Eta nire ustez galdera batzuk hor bota behar ditugu eta gure buruari egin era oso kritiko batean. Eta esango dizut. Euskarari normalizazioa hezkuntzan erronka lortutzat jo aldugu. Nik uste batzuetan bai. Pentsatu dugu, orain dela 10 urte, iaia guztia eginda zegoela, edo gertu geundela. Bereziki, etengabe ikusten genuelako, ereduan matrikulatuta zegoen ikasleen kopurua gora egiten zuela etengabe, eta nik uste hor, erlajazio bat ekarri duela guzti hori. Eta nik uste horrekin kritikoak izan behar dugu. Eta horren ondorioz, urte batzuetan euskara gure lehentasunen artean egoteari utzi diola. Gure hezkuntzaren eraginen arteko eztabaidetan, beste gai batzuk egon dira, euskarari kendu diotena tokia. Nik uste hori aitortu behar dugula. Eta orain ikusterakoan emaitza hau, nik uste dut, autokritikoak izan behar gara eta izan behar dugu, barrero ere euskara lehen plano horretara eraman behar dugula. Beste kontu bat. Nik uste dut, hezkuntza sistemako ikasle askok, amaitzen dutenean daukate, nola zeko nuke, maila nahiko bat. Hau da, zertarako balio zai, euskaraz esaten den guztia ulertzeko, telebista piztuten dutenean ulertzen dute, ere emoten diete euskarazko irakasgaiak gainditzeko, baina maila hori askotan ez da nahikoa euskaraz bizitzeko. Ez da nahikoa euskaraz bizitzaren arlo guztietan abiltzeko. Gure ustez horretarako maila handiago bat behar da. Maila handiago behar da, errestasunez hitz egin ahal izateko, gustora, lasai, pizkate, zurea izatea, ez da? Eta honetan, nire ustez, erlajazio bat ere egon da, ez da? Eta gizarteren zati bat seme alabak
derrigorrezko hezkuntza amaitzerakoan nahikoa horrekin konfirmatzen dira. Eta askoren erreflexioa da, bueno, badaki. Eta gero gehiago behar badu, ikasiko du. Baina momentuz, amaitu duenean ikasketak, euskara badaki, ulertzen du, egin du ikasketak ereduan eta irakasgaiak gainditu du, eta nik dut horre ere, elemento bat daukagula, ezta. Guk askotan esan duguna, ezta, guretzat, hezkuntzako ikasteredurik euskaldunenak, agian inkluso murgiltzu ereduak ere, ez dute zer asko balio euskaldun aktiboak sortzeko orduan, hiztun horien hezkuntza euskalduna ez baldin bada, ezta. Guretzat euskalduntzeko euskeraz ezagutzeaz gain, euskal gizartean sortu edo eta gokitu diren kultura adierazpenak, nabarbenak bereganatu behar dira. Eta horretarako ezinbestekoa da euskal kurrikuluna. Guk askotan lotzen dugu, ezta? Euskalduntzeko, euskaldun aktiboak sortzeko, gure ustez garrantzizkoa du euskal kurrikuluna. Askotan, gura neraben artean ikusten dugu, badagoela garai bat, aitortu dezagun, euskararekiko desapego punto bat dagoela, adinaren arabera. Nio lortzen badugu ikasle horiek barneratzea, euskal kurrikulunak moten duen idei horiek, nik uste dut, gero beranduago, berreskuratzeko hasia dagoela, ipinita eta hori garrantzi handia dauko, ez da. Eta gero, askotan esaten duguna guztiok, ez da, hezkuntza sistema ez dela errudun bakarra, ez da, nik gaur hemen ekarri dut, ez da, ezagutzen dugun hori, soziolinguistika klusterrak egindako ikerketa horretan, eta hor, agertzen zen, ez da, gazte gisa ezaugarritzen dituzten elementu horietan, euskerak presentzia txikia dauka, hori da gazteek esan dakoa, ez da, sare sozialak, ikusentzunekoak, musika, moda, kirola, kuadrilla, lokala, diskoteka, jaia, jode, zuma cosa. Guzti horretan, gazteek esan dakoa, eta gazteek zer esaten dute, beraiek lotzen dutela euskera familia, claro, familia euskalduna dutenek, eta eskola. Eta hortik kanpo, ikusten duguna da, euskal kultura bereziki, ozeano batean urtanta bat badela, ez da. Honetan azken aldian bai esaten duena da, zorionez azken aldian behintzat di oso komiki zalea naiz, euskarazko komiki gintza azkenen urteetan oso indartsua dagoela, baina, edozein kasuan, egia dana da, urtanta bat dela, eta, nik uste dut soziologia kluster horretan agertzen dena oso kontutan hartzen dugula, pizkat estrategiak bideratzeko, ez da. Hortik aurrera irten bideak edo proposamena, guretzat oso kezkatuta gaude euskararen kontuarekoin, azken urteotan lehentasunezko kontua da ikastolen elkartearentzat, 7. batzarra prestatzen ari gara eta horretan pisu izugarria izango du, haingat programa eta estrategia aurreikusi ditugu hori aurrera eramateko, ikastola batzuetan pulumpa programa bultzatzen ari gara, pizkat gazteeko euskarari emozioen bitarte hurbiltzeko, Mondragon Unibertsitatearekin UESIrekin elkarlanean lantzen ari gara egitasmo bat, baina hortaz haratago eta bakoitzak egiten dugunari hortaz haratago, nik uste garrantzitsuena dela elkarlana. Nik uste elkarlana hezkuntzako eragile guztien artean eta euskalgintzako eragileen artean, eta bereziki hoien artean kultura arloan dabizenekin, nik uste hor bide berriak asmatu behar ditugu. Nik uste guztiok eta lehen Lourdes ere komentatu du eskola publikoan lantzen ari diren gauza batzuk. Nik uste guztiok ari gara ikusten honekin, bestearekin, eta ez hori konpartitzea pizkat, formula egokienak edo berezienak ikusteko, ezinbesteko kontua dela. Eta gero, beste elemento batzuk, ez dakinik hizkuntza proiektuan luze aritu zaretenik azpimarratzea esan duzuenan, ez dut hori argi dagoela. Hizkuntza proiektua gauzatzeko behar diren beste baliabideak ipini behar direla, hori just eta administrazioari komentatu behar diogu, hori elemento klabe bat dela. Eta gero, hizkuntza proiektua nire ustez familiek babestu behar dut, hori garrantzi izugarria duela, ez da, seme-alaben garapen eleanitzaren aspektu guztietan familiak implikatu behar dira eta proiektuaren protagonista sentitu, nik uste hori garrantzian dira. Eta hori eremu guztietan, nik uste dut askotan hezkuntza badauka erritmo bat, baina eskolaz kanpoko jardueretan, aisialdian eta nire bereziki oso ezagutzen dudan eremu bat kirolan oraindik ere atzean gaiz. Eta hori nabarmena da, eta horretan lanketa behar da, ez da. Beste elemento bat oraindik ere landu behar denan ere ustez berezikita da ikasleen arteko harremanak
euskeraz izatea hori lortu behar dugu. Nik uste dut hori ezinbestekoa da. Baina beraiek egin behar dute autori. Beraien emozioen bitartez, beraiek da pizka jorratu behar dutena, eta hor, gu bideratzaile lanak egin dezakegu, baina horretan, lortu behar duguna da, beraiek ikus dezaten euskera bere garapen pertsonalerako oinarrizko elementu izan daitekela, eta dela. Eta nik uste dut horretan, bideratu behar dugu. Esaten dugu askotan, fokoa altzatu ere, eta gure inguruan dauden elkarte eta eragile desberdinekin elkarlanean aritu ikastetxe bakoitzak, ikastola bakoitzak. Inguruan ditugu kulturre taldeak, dantza taldeak, bertsozale taldeak, euskeraz aritzen diren taldeak, ni uste dut elkarlan hori ezinbestekoa da, pizka sortzeko giro orokor bat, ezta? Eta gero ere familiei ikuspegi orokor batetik, baina gero familia bakoitzari ere eskatu behar dugu lan bat, pizkat euskararen bultzatze horretan bere aletxoa ipintzeko, ezta? Oso garrantzitsua da, txiki-txikitatik, euskal kultur produktuak pizkat beraien artean zabaltzea, eta sortzea giro bat hori guztia aurrera egiteko. Eta, honekin, izte. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuen hausnarketak partekatzeagatik, eskatu dizuegu ariketa bat egiteko gaur egun egoera nola ikusten dezuen, eta noski atzera begirada bat ere bazan, zalantzari gabe alperrik ez direlako pasa urte hauek, eta eskertzen dizuet ere, Mikel eta Inigo batez ere, ekarri duzuelako lehen egindako ibilbide hori aurrera. Eta ez izan beldurrik gauzak errepikatzeko, ideiak errepikatzeko, ikusten duzue, hamarkadak pasatzen dira eta sensazioa bada, behintzat emaitzak ikusita, aurrerapenak ez doazela abiada berean behintzat. Bueno, orain, ondo iruditzen mazaizue, aurrera begira jarri nahi zaituztet. Bai, ja agertu dituzue, hainbat elementu, eta orain proposatu nahi dizueguna da, dugun egoera honetatik, norantz abiatu gaitezke, zer egin dezakegun. Nola ikusten ote duzuen etorkizuna, hori da interesatzen zaiguna pixka bat. Hemendik aurrera proposatuko dizkizuegun, beste bi galdera hauetan. Lehenengo galdera izango litzateke, eta gure erronka da pixka bat hau elkarrizketa moduan edo jutea, horregatik ez diot inorri txanda emango animatzen dana, az dadila bere iritzia botatzen. Osasunetik hasi eta gure bizitzako ia esparru guztiak tindatu dituen krisi eta larrialdi garaian bizi gara, gure belaunaldiak sekula ezagutu ez dituenak ikusten eta bizitzen nahi gea, eta eziguneak ere hitz egin behar izan ditugu, eta ikasleak 6 hilabetez eskolari gabe egon dira. Hizkuntza alorretik begiratuta egoera guzti hau, kontuan izanik, oso ongi aipatu duzuen bezala gehienok, neska mutila askorentzat eskola dela euskararekin duen harreman bakarra, aurrikus dezakegu euskararen ezagutzan galera izugarria ekarri duela pandemia egoera honek. Hor dago, gainea, etengabe aurrez aurreko eskolen etetearen etengabeko itzal eta mehatxu hori, ezta? Ote du lekurik zuen iritziz aipatzen dizudan testu inguru alrebez honetan. Pandemiaren eraginez hezkuntza arloan hartutako neurriek eragindakoari aurre egiteko urgentziazko neurriak hartzea. Beti ere, gaur mahai ingurua planteatu dugun euskararen ezagutzaren universalizazioaren alorrean. Hor usten dizuet galdera. Nik guen dela denbora gutxi idatzi de zerbait eta esaten nuen euskara deskonfinatu egin behar dugula, ez da? Deskonfinatu egin behar dugu euskara. Zergatik esaten dut hori, ez? Esaten baldin badugu ikastetxeetan dela euskararen erabilera handiena, ze hezkuntza formalean euskaraz egin beharra daukazu, eta orduan. Euskalduna dena, area joaten dena eta gero konfinatzen dena etxean, da euskalduna baldin badira gurasoak, euskara
Euskarak ez du izango inungo eragin negatiborik ez, jarraitu egingo du. Baina arazoa da eskolatik kanpo etxea jun eta inork euskaraz ez jakitea. Nik horri eta zailtasun hori izan dugu. Naiz eta baliabideak izan, online ez da gizara. Hori nik alaxe ikusten dut ez. Gero, nik esango nuke ikastetxeei ardura eskatu behar zaiela. Nik ez dut ulertzen irakasle bat Euskal Herrian euskara ez dakina. Ni badakit askok entzundakoak izango direla, o entzuntetuntenak nire kontrajarri gero nik Euskal Hezkuntza sisteman euskalduna behar ditu. Hori horrela izan da, eta ardura eskatuta, nik baita ere politikari esango nieke, utzi pakean guri lana egiten. Helburua jarri. Politikarien, hezkuntza sailaren lana izango da, helburua jartzea, eta gero eskatzea. Ebaluaketak egitea. Esan ditu. Ezta? Kolduk. Baina utzi lan egiten, ze toki guztietan lana ez da berdina. Nik hirugarren gauza esango nukena da, formakuntza. Irakasleok pentsatzen dugu badakigula dena. Eta ez da horrela. Ez da horrela. Beti ikasten. Beti saiatzen, hobetzen. Laugarrena, hemen asko entzun dut, familia. Familia egin behar du familia. Kontuz, familiari asko eskatu. Zer, bestetan guri ere eskatzen diguten, ez da, jode, dana eskolak egin behar du. Kontuz. Familiek mugak dituzte. Eta ez bakarrik euskara dakiten ala ez. Mugak dituzte baita ere denboran. Kontuz. Nik ere hortan, eta ados nago esan den guztiarekin, baina nire buruari esaten diot. Kontu. Habe zer eskatzen dugun. Gero, euskararen balioa. Neri 80ko hamarkadan euskaldunak askoitiarrak esaten zidaten, helduak, ez mutilak. Bai, motel, euskarak zertako balizaiak. Eta zergatik esateiak, hori? Eta bai, hartzen diet urola trena, zumarra garaiatzen hau, eta geltokia utzi, urolako trenekoa, eta juten naiz Renfera, bere parean zegoena, tan erderaz inberdi bestela etzepkiat ezer egiterik, oain ez da egoera hori. Baina, nolabait nahi dut, euskararen balioa. Oain inglesaren balioa igual gehiegi dago, frantsesa, txinoa, alemana, euskararena. Eta hor, baita ere badaukagu zerregin handia. Nik ikusten dut hor. Eta gero ni beti keska bat, norbatek entzuten duenak, ni baino asko dakinak esango du honek kakanazte bazatak. Ni parte hartu nuen, 80 Minanon egin ziren ba, hor ikerkuntza batzuk ereduak kentzeko asmotan eta iztueta sailburua zela, 2008an, 7an, ez da nola izan ziren, eta ni talde glododidaktiko taldean egon nintzen, ez? Eta han, entzuten dituen pedagogoei, kanpotik egarritakoei gauza bat, eta guk jarri nahi genituen helburuak beste gauza bat. Inoiz ez genituen ustartzen. Ez dakit, helburu linguistikoa genituen, helburu politikoa genituen, porque nik usten dut, euskarari ere, eman diogula izugarrizko zaplastekoa erabili digunean partidismoaren ideologiaren ingurutik. Nik adibidez hemen daukat. Ama hezkuntzaren trataera inoiz ere ez dut entzuten inun, nola tratatu behar dugu ama hezkuntza? Zer egin behar dugu guri etortzen zaizkigun, kanpotik etortzen zaizkigun neska mutiloiek hezkuntza, gure hezkuntza sisteman sartzen ditugu, eta nahi dugu, euskara ikasten hasi behar dutela. Eta ni nahi dut euskara ikasi dezatela, jakin dezatela. Baina nola ustartu hori ama hizkuntzarekin batera? Hor baliabideak kristoan jarri beharko genituzke. Nik hortan dauzkat izugarrizko galderak, eta ordutik atera nintzen galdera horiekin. Ikusten dituen, ze helburuak zeuden politikatik, euskal hezkuntza sistematik, eta hau egin behar deuta, batzuk esan ez.
Ama hezkuntzarekin hasi eta 8 urtekin hasi dadila euskara ikasten, ez dakit zer. Beste bat, segitu hasi behar du, sartzen den einean, Aizu, benga! Nun dago hori? Eta nik ez dut ikusten, inun idazten denik horretaz, edo behintzat hausnarketa orekatsu bat egitea, geuron artean ere. Ez dakit, bildurra dan, baliabide asko jarri behar direla, ezitzaile izugarri pila jarri behar direla, eta adibide sentzillo bat jarriko dut. Errumaniarra, musulmandarra, ez dakit etortzen zaizu, ikastetxera, gertatzen zaizu, además ikasturte hasi, eta 10, pum, via fax etortzen zaizkizu, eta esaten duzu, bueno, oso ondo. Ez daki gazteleraz, ez daki euskeraz, eta inglesez ere ez. A ber, nola egin behar dugu? Eta milagroak egiten dituzte gure zitzaileek, Milagroa. Bueno, kristau eskoletan bai. Ez. Milagroa ez, da nahi deteman balorea, haizu, tori, egin lana. Ostras, Pedrin, ez da? Orduan, nik ez dakit, nahasketa bat egin dut, baina esan egin nuen, nolabait, pandemia dela deskonfinatu, baina gero hor erronka batzuk izugarriak eta zer egingo genuken. Nik oso generalidadea jo naiz, oain esango bazen idate. Haizu, eta balio hori nola landuko zenuke, eta beste gauza da. Aurrera ziago egingo dizuet beste galdera bat, orain igual gehiago urgentziazko neurri horietaz, ez? Utxune bat egonda, eskolara etorri ez diren hilabete horietan, utzi behar dugu hori horrela pasatzen, edo urgentziazko neurri batzu jarri behar ditugu nolabait utxune hori aintzat hartuta? Egiten ari da, urgentziazko hori egiten ari da. Esan nahi dut, urgentziazko hori martxoaren 13an hasi zen. Urgentziazko eskuhartze hori profesionalok egiten hasi ziran martxoaren 13an, zituzten baliabideekin. Urgentziazko hori egiten ari gera. Zergatikan, urgentziazko gizarte batean bizi garelako, beharrak urgenteak direlako. Baina kontuz honekin, urgenteak garrantzitsua ikusmiratikan lausotu egiten ote digun. Zeren bai, efektibamente, urgentziazko hori abordatu egin behar da, erantzun egin behar zaio, erantzuten ari zaio, esfortzu haundi batekin, irakasleeria egiten ari den esfortzua, kontuz, noraino jasangarria bihurtu dezakegun 20-21 ikasturte honetan. Zeren daukaguna eta ez daukaguna ematen ari era klaustroetan. Eta ekainaren 30 urruti dago. Baina martxoaren 13a oso hurbil daukagu. Zeren bizipen horietatik ari gera. Eta lehendik ere eginiko esfortzua. Ze hau, ez dator egoera ideal baten gainean eraikitako egoera kritiko bat, ez. Dagoeneko egoera zail batean geunden horren gainean bestelako zailtasun bat jarri zaigu. Eta orduan diagnostiko hori, zehatz hori, zorrotza behar du izan, ondoren garrantzitsua den horri aurre egin ahal izateko. Eta gure ikuspuntutikan, eta hau partekatua da, gure ikuspuntutikan argi daukaguna da, gizarte eredu aurrerakoi baten mesedetan lanean ari garela. Ekitatiboa izango dana, kohesionatua izango dena, aukera berdintasunean oinarritutakoa, ikasle kritikoak sortuko dituena, eraiki edo erakutsi edo partekatu, zer nik ere, honetan, esan nuke, irakasleok ere askotan daukagula lerro bakartasuna, ez da, norabide bakartasuna. Eta gu ere, irakasleok ere, ikasi egin dugu, izugarri ikasi egin dugu, hilabete hauetan. Izugarri ikasi genuen bezalaxe, edo ikasten ari garen bezalaxe, gure jardun profesionala hasi ginenetikan. Zeren gurea ere ikaskuntza bat da. Irakasle gainen einean, gu ere ezagutzan, haundiago bat, edo zabalago bat badaukagu. Baina hori ere bai, haunditzen juten gea, ikasleen aniztasun horrekin lanean aritzen garen aldiro. Hor oso garrantzitsua da, urgentzia zein, momentu honetan, 2 esparru ditugu. Bata da digitalizazioarena,
eta digitalizazioaren eremua euskaldundu egin behar dugu kalitatezko baliabideekin, batzuk sortuak dare, batzuk sortuak ditugu, baina beste batzuk ere sortu egin beharko ditugu. Inguruan ditugun sormenerako gaitasun guzti horiek aktibatu egin behar ditugu. Kulturgintzakoan, herrigintzakoan, kiroletakoan, zientzian, artean, guzti horiek eraginkortu egin behar ditugu. Bertan dauden sormenezko pertsona oso balidoak ditugu. Eta horiei aterabidea eman behar diegu. Modu horretan elikatuko dugu urtanta den txiki hori. Modu horretan kalitatezko produktuak eskaini ahal izango dizkiegu gure neskamutilek beren euskal imaginario hori elikatu dezaten. Hori bat, da, beraz, digitalizazioa da bat, eta bestea, ezinbestean, euskararen normalkuntzarena, baina euskararen normalkuntza eta gaitasun komunikatiboa. Zer hemen, kontutan eduki behar deguna da, euskara ez da soilik arlo bat, ez. Euskara tresna bat da, komunikaziorako tresna bat da. Eta komunikazio tresna bat deneinean, komunikazioak berezkoak dituen gaitasunak ere euskararekin bilakatu egin behar ditugu. Proiektua aipatu da lehen. Hemen, eleaniztasuneko proiektuak planteatzen baldin baditugu, ezin uler daiteke euskeran eskutitza lantzearena, erderan la carta eta ingelesez edo frantsesez la lettre. Ez du inolako logikarikan, ez? Ezagutza bat da, eta ondoren erabiliko dituzu ezagutza horretarako klabe ezberdinak. Klabe euskerazkoa, frantsesezkoa, erdera gaztelerazkoa edo ingelesezkoa, bai? Orduan, bi esparru horiek, bata urgentziaren ikuspuntutikan, digitalizazioa, baino digitalizazio aberatsa euskararen ikuspuntutikan, eta euskararen formakuntza bera ere, sortu diren gap horiek, sortu diren gabezi horiek konpentsatze aldera. Zeren horiek ere erantzun egin behar dira. Eta horretarako bi aukera ditugu. Bata, baliabideak, ikigu nola dauden, eta horri aurre egiten ari gera klaustroetan, baina horrekin batera sormena ere bai aplikatu egin beharko genikioke. Bueno, ni lehenengo eta bain, uste dut, gauza bai azpimarratu nahi dute, pizkat pandemiarekin gertatu dena. Eta ez da, nire ustez, ezin dugu ahaztu pandemiaren aurreko egoera euskararen hezkuntzan oso txarra zela. Eta nik uste dut ezin diogula jendeari pentsarazi euskarak irakaskuntzan gaur egun duen egoera pandemiaren ondorioa dela. Nire ustez, ideia hau arriskutsua da, ez da? Egoera bazetorren, eta lehen esan dakoa. Azken 10 urtetan, beradakada bat egon da. Ezin da ukatu, azken finean, hilabete horiek oso gogorrak izan zirela, bereziki euskara etxean ez zuten ikasleentzat eta hori ondorioak izan duela, ez da? Baina bestalde batetik nik uste dut ikusi duguna da pizkat aurrez aurreko hezkuntzari bueltatu garenean da irakasleen aldetik ilusio bat egon dela, ez da? Eta motivazio bat pizkat barriro ere hezkuntzari, aurrez aurreko hezkuntza horri bueltatzeko. Eta nik ere goraipatuko nuke ikasleen jarrera, ez da? Nik uste dut ikasleek ere momentu honetan beste jite batekin joaten ari direla ikastetxetara. Ni besteak beste nera bat daukat oraindik ere etxean, eta ikusi dut, eta nik uste dut hori nabarmena dela. Azken finean, beraientzat hilabete horiek oso gogorrak izan ziren, eta momentu honetan, neurri gero eta zorrotzak dauden momentu honetan ikastetxea bada, altxor bat beraientzat, pizkator, bere sozializazioaren zati handi bat egiten dutelako, eta nik uste dut, aprobetsatu beharko genukela, lehen aipatu duguna, lehen esan du 24 ordu eta 6, baina, karo, momentu honetan horrela da, oraindik ere horrela da, baina eske 18 horietatik, askok eta asko ja mugatuak dira beraientzat, kirolan pikutara joan da, aizialan pikutara joan da, eta momentu honetan hezkuntzak duen garrantzia, kuriosoki inoiz baino handiagoa da,
goza guzti hauek aurrera eramateko. Eta nik uste dut, momentu honetan, aktibo bat badaukagula, eta nik uste dut, arlo emozionala, eta askotan aipatu genuen, goratzen duzu, pandemia nola, lehenengo egunetan, denok ari ginen, ia mantentzen badugu maila, eta gero konturatu ginen, kontuz, agian eskatzen ari gara gauza bat, eta eskatu behar duguna da, lehenengo jakin behar duguna da nola dauden etxean, eta arlo emozionala da du. Hori, hasierako hanka sartxo egin genuela guztiok, eta gero konturatu ginen, nik uste jarraitu behar dugula arlo emozional hori lantzen. Oraindik ere, ez da pasatu hainbeste denbora, eta oraindik ere, barnean badaukate beldur hori, ezta? Garaie haietara bueltatzearena. Eta nik uste hori bideratu dezakegula euskarara era inteligente batean. Horregatik, nik uste emozioen bitartez lanketa hori egitea, momentu honetan oso aproposa dela, ez da? Badaukagu, zoritzarrez, aurkari potenteak, esaten du, lehen aipatu dudan guztiai, baina horietako asko orain desagertu dira, justu tarte honetan, orduan, bueno, bada garai bat. Gero bai, hori, digitalizazioaren aipatu duzu, hori, ustez, gehigarri egingo dut, guretzat ere horretan apostu izugarria daukagu, gure kasuan ikaselkarren bitez, eta uste dugu, hor bi eztabaida nagusiki daukagu. Nik uste alde batetik da, dano bizitzen ari garenak gizarte honetan, software librea edo bestea, edo plataforma handiek, nik uste hori eztabaida hori oraindik ere emon behar duela bide bat eta oso sakona izan behar dela. Eta bestetak zer nahi dugu egin digitalizazioaren bitartez. Eztabaida hori uste dut hezkuntza adituen artean oraindik ere mahai gainean dago, baina ezin bestean hori mahai gainean dago eta horreri bidea emon behar dugu. Ikusi duguna da gainera, pizkat prestatua egon direnak arlo horretan, pandemia asko zer hobeto eraman dute, errezago izan da beraientzat, hezkuntza prozesuarekin jarraitu. Eta horrean nik uste hori elemento klabe bat da, eta nik uste orokorrean ikusten ari garela hortik badagoela bide bat, eta bide hori jorratu behar dela. Naiz eta oraindik ere argi dagoena da aurrez aurrekoa irakaslea aurrean egotea horren garrantzia nik uste dut inoiz nabarmena izan bada oraingoan oso argi ikusi dugu. Eta gero ja, Mikele komentatutako elemento batzuk, jatorri atzerritar duen ikasleen gaia, ezta? Nik uste dut hor apostu izugarria daukagu herri bezala. Ez bakarrik hezkuntza arloan, baizik eta herri bezala, eta nik uste dut klabe bat emon duzula, eta dano badakigula. Baliabide izugarriak behar direla hori aurrera ondo eramateko. Eta nik uste dut administrazioaren aldetik horrekin beldurra dagoela. Egia esan da, gaude fase oso bitxi batean momentu honetan, pandemia dela eta, azkenengo 7 hilabetetan oso bitxi etorri dira, ia bat ere ez, hori berakada bat egon da, eta ez dakigu hurrengo hilabetetan nola ze eboluzioa izango den, baina logikoki etorriko da momentu bat, non barriro egongo garen egoera horretan. Eta nik uste horretan, estrategiak definitu gara gura, ezta? Nik uste momentu honetan, nola aipatu zu, ostiraleko fasa, ez da? Dinota, erabiltzen den jerga hori, bialtzen dizute fasa, hau da umea, eta astelenean agertu da hortik. Nik uste dute horrekin, horretan guztiok nahiko garbi duguna da, aurreko fase bat egon behar dela, hizkuntzaren ikuspegitik egokitzeko hemengo egoera. Eta nik uste dut zuzenean bidaltzea, maila handienetan larriagoa da. Nik uste dut hor planifikazio bat egon da, guk lanketa bat egin dugu pizkatori ere, jaurlaritzari proposatu, suposatzen guztiok hori dugula buruan, hizkuntzaren ikuspegitik ezin direla ikasleak ez gazteleraz, ez euskeraz, ez ingeles, ez jakin barik agertu gela batean, eta hori behar duela, Katalunian egiten ari dena, uste dut ere Madriden ere, eta igual beste leku batzuetan ere, olako egokitze fase bat nik uste dut hori landu behar dela, ezta? Eta, momentuz, onarte. Bai, nik oso motz pixka bat esan dudan, ez? Euskararentzako presentzialitatea oso garrantzitsua da, hori bai dela urgentea, eta momentu honetan bermatuta daukago, eta badirudi bermatuta egongo dela, baina importante da baita ere presentzialitate hori alden zabalena izatea. Osea, diot, goizetik hasi, arregatik hasi goizeko 7:00, 7:30 eta arratzaldean hori luzatu behar dugu, hori lortu behar dugu. Parte hartzaren esan dudana bezala, momentu honetan eskolak ez daude irekita familietzat, eta hori oso importantea da, urgentea da
hori ere irekitzea, aurretik komentatu dudanetik. Eta gero baita ere, errekuperatzea galdu ditugu hainbat zera, ez? Barnetegiak eta barrez, ez daude, momentu honetan ez dute funtzionatzen, eta horiek da, momentuz urgentea da errekuperatzea geneukana behintzat, ez? Eta behin hortikan abiatuta aurrera begiratu, ez? Klaro, ezin gara egon beti pentsatzen, ez dakit, ezin gara egon pentsatzen, ez dakit, momentu honetarako hezkuntza bataz, baizik eta etorkizunera begiratu, eta ni horretan Koldorekin ados nago, ez? Euskararen kontua, igual, hori, deredua gerota, beti egon da etengabe zera egiten, ez? Gero eta ikasle gehiagorekin, da pixka lasaitu egin gara eskolaren kontuarekin, eta hori behirutzei dela lehen planura etara behar dugun kontu bat dela. Eta, gustatu zaitez, brandinaren kontua, arrakastarako giltza hori, ez? Uste dute pixka bat ideia horretatik zera eginda lortu behar dugula, euskara izatea, hizkuntza erakargarri bat, ez? Kapotika datozen entzat, edo bintzat afektiboki erlazio hori ez dakaten entzat, ez? Orduan pixkat hori komentatu nahi nahi. Guk pandemia dela eta oso keskatuta ibili ginen virtualizazioaren inguruan, ez da. Guk ebaloketa bat egin genuen ikastetxe guztietan. Osea, biluztzik jarri eta esan, zer dauzkagu, ze indargunea dauzkagu eta zer utxunea dauzkagu. Ze hau geratzeko asmotan da, ez da izango presentzialia dango da, baina hainbat. Eta nik usten dut urgentea dela benetan egiaz, ikastetxe guztiok eta hezitzaileok, ez da, zuzendaritza taldeok eta bar izatea. Indargune dauzkagu, utxune dauzkagu, beharrak ditugu, eta ebaluazio horretatik ze presak eta korrika ibiligea, eta kriston lana eginda kontuz, nik horren kontra ez nago, ez da. Nik hori bat. Bestea oso, se supone esango lukez, kurrikulumaren egokitzapena. Nik usten dut, ni oain ez nago irakaskuntzan, ez? Kudeaketan nago, baina ni izugarrizko larritasune izango nuen irailean jun ikastetxera eta nire ikasleak nola etorriko dira. Aurreko ikasturtean noraino aldatu dira, eta ni zordiet leialtasuna nolabait esateko, jode baizu, zurekin hasiko naiz momentu honetan lanean. Kurrikulumaren egokitzapen baten inguruan. Eta nik usten dut, sinistu nahi dut egiten ari garela, ez da? Egiten ari garela. Baina hori beharrezkoa da bestela, frakasoak izango ditugu. Ze, hemen etzan egin beste autonomia erkide batzutan bezala, ez? Probo general. Uste hori hankasartze bat dela. Egokitu, ebaluatu, baina gu ere bai. Ni beti esaten dut, gu ere bai. Irakasleok ere bai, ebaluatu. Ni zer egin diat ondo eta zer ondo egiteko zer beharra daukat. Eta eskatu. Ikastetxeetan, zuzendaritzatai eskatu. Hau, beharra zaukea gu, zaukeat. Zertarago, nolabait, erantzun profesional bat emateko, zordiegulako ikasleei gure profesionaltasuna, ze jokoan dago beraien porrota. Hori izugarrizko responsabilia ardura da, daukagu, ez? Ez dut, Ginete, hildo horretatik kurrikulunaren egokitzapen kontu horrekin hori garrantzi izugarria duela. Nik uste dut, orokorrean lehentasuna izan dugula osasun eta segurtasun neurrietan. Eta horretan asmatu dugu eta nik uste dut lan izugarri hona egin. Baina gila dena da, bi lan horiek aurrera eramatea da, hezkuntza prozesa aurrera eramatea, eta segurtasun eta osasun neurriak aurrera eramatea, hori irakasleei sortu jake nekea. Eta nik hasieran esan dudana, hasierako ilusioa, bueltatzen zara, baina ikusi beharko dugu, nola beltzen gara abendura, nik uste dut hor egon behar gara oso adi, hori ikusteko. Eta gero, hausnartu beharko dugu, aztertu beharko dugu kurrikulunaren gaia, ez da? Horretan ere, nola heltzen dira gure ikasleak. Eta nik uste dut gainera orain gertatu denarekin ere, hor, beraien buruan ere aldaketa batzuk egon dira, ez da? Beldurrarena, barrirotzea, bueltatzearena. Eta orduan, kurrikulun egokitzapenena nik uste dut gure agendan egon behar dela etengabe, eta hausnartzen eta aztertzen egon bara etengabe jakiteko momentu baten, agian olako neurriak eta arlo emozionalari gero eta espazio gehiago emotearena nik uste dut hori ezin dugula baztertu. Eta kontu zibili behar gara,
ze logikoki, hau sare guztietan gertatzen dena, eta daukagu irakasleak nahi dutena, lortu helburuak eta guzti hori, eta helburu konkreto jakin horiekin oso tematia daudena. Nik uste dut, hori nik uste dut aztertu behar dugula patxada, ze egon daiteke arrisku bat ikasle eta irakasle asko krak egiteko. Eta nik uste dut horretan, nik uste dut, pasa direla hilabete bitxi gora bera, baina oraindik ere Gabonetara heltzeko hilabete bat falta da, eta nire ustez orain dator zatirik igual komplexuena. Hor badaude adostasun bi guztiok partekatzen duguna. Batetik ikastetxea arnasgunea dala, arnasgunea zaigu bai profesionaloi, zalantzari gabe arnasgunea zaie gure ikasleei dituzten beharren erantzuna bertan jaso eta bermatu egiten zaizkielako. Bigarren adostasun bat dago, eta da krisi sanitarioaren gestioan gure zuzendaritza taldeek beraien jardunaren 150% ematen aritu dirala, eta aurreikusi dezakegu ere hortan arituko zaizkigula, baina pedagogiaz noiz hitz egingo dugu. Ditugun behar hoiei metodologikoki nola aurre egingo diegun, noiz hartuko dugu eten bat, noiz partekatuko ditugun ezagutzak, esperientzia arrakastatsu handiak ditugu gure sareetan. Eskola publikoaren sarean, euskalduntze prozesuan arrakastako esperientzia zabalak daude. Pedagogiaren ikuspuntutikan berrikuntza metodologikoetan berrikuntza zabalak daude. Eta gainera, bermatuta, lehen aipatzen zen ebaluazioaren, ebaluatuta daude. Zergatikan dira arrakastatsuak, beraien ikasleriaren emaitzak hobetu egiten dituztelako. Horregatikan ordaindu egiten diote. Horretara datoz familiak gure ikastetxeetara. Beraz, noiz emango diogu tarte bat, errealidade berri honetan daukagun gizarte berri honen behar berri hoiei nola aurre egingo diegun. Porque aurreko erramentekin ari gea, aurreko tresnekin ari gera, aurreko moldeekin ari gera, baina adostu egiten baldin badegu gizarte berri baten aurrean gaudela, beharrak ere berriak izango dira. Beraz, noiz hartuko dugu tarte bat diagnostiko egoki bat egiteko, eta diagnostiko horretatik ateako zaizkigun pan, hauetan fijatu egin behar gara, eta hauetan tresna hauek aktibatu egin behar ditugu. Zeren azkeneko helburua beti berdina da. Ikaslearen arrakasta. Hori da gure jardunaren oinarria. Orduan, hartu ezagun arnasgune horiek babesteko hartu beharrezko neurriak, eta hartu dezagun baita ere tarte bat behingoz pedagogiaren inguruan ditugun elementu berri horiek hortaz ere aritzeko tartea. Ez dakit tarterik, de hecho, nola gabiltzan denboraz. Hori esan behar nizun, noiz aipatu dezu, denborak agintzen du hemen ere, bostak pasata dira, eta 5:08 bukatu behar degunez, gaizto papera egitea tokatzen zait, eta oso gauza interesgarriak egiten ari zarete, baina beste esparru batera eraman nahi zaituztet, beste galdera baten bidez. Ados? Bueno, pedagogia aipatu duzu, Inigo, hizkuntza proiektuak aipatu dituzue, Lurdesek esan digu koordinazioa eta sistematizazioaren beharra, Koldok gogorarazi digu ikasle euskaldun eleaniztunak sortzeko proposamenean zetozten hainbat puntu, eta bizkat esparru hartara eraman nahi zaituztet orain. Bale? Uste dut nahiko adostasuna dagoela, batzuk esplizituki eta besteak implizituki aipatu duzue, datuak kontuan izanik eta hizkuntza gaitasun mailetatik abiatuta eredu guztietan, ereduan barne, hankamotz ari gara, euskararen gaitasunari dagokionez. Zein da eskarmentutik abiatuta eta aurrera egiteko bidea? 12 urte pasatu dira, kontseiluak ikasle euskaldun eleaniztunak sortzen proposamena mahai gainean jarri zuenetik, nola ikusten duzue proposamen hori?
badu gaur egun lekurik, gaindituta dago, baliagarria izan daiteke oraindik hortik. Esan dizuet hainbait gauza aipatu dituzue ja, proposamenean jasotzen zirenak. Adibidez, aipatu ez dan gauza bat, baina esan duzuen aritik zijoana, proposamenean aipatzen zen, inbertsio handi bat egin beharko litzatekela 0,3 urtetako adintarte hortan, pedagogiak eta glotodidaktikak eta beste hainbat disiplinek esaten digutelako hori litzatekela umeen ezaugarriei begira ere, ja ume erdian jarrita ere, egingo diren inbertsioak etekin handiena aterako zaiena. Orduan, erronka hau proposatzen dizuet. Kontseiluak mahai gainean jarri zuen ikasle euskaldunak sortzen proposamen hori ikusten dezuen gaur egun oraindik badaukan baliogarritasuna, edukitzekotan nola. Bai, claro, baliogarritasunak, baina, 12 urte pasatu dira eta gizarteare aldatu egin da, ez? Nik lehen eman ditute datu batzuk, ez? 2009-tik ona asko aldatu da ikasleen tipologia ikastetxeetan, ez? Eta horre, esan dut argi, ez? Ikastetxe batzuetan, egoera sozioekonomiko batzuko ikaslea daude, eta horrek eragina dauka emaitzetan, ez? Horren azterketa bat egin behar da, hori kontutan izan behar da. Ikasle tipologia aldatu egin da. Orduko D-eredua eta gaurko D-eredua ez da berdin. Orduan, nik dut lehenengo gauza hori egin behar dela. Horren azterketa bat hitz egin dugu, diagnostikoa, eta lehenengo horri heldu behar zaio. Lehenengo kontua horri heldu behar zaiola. Behin hori egin da, errebisatu beharko ditugu baita ere metodologiak. Hau da, komentatu duana, berdinak dira gaur egun behar diren metodologiak ikaslean hitz orientarako, edo ez dira, ez? Dut metodologien errebizio bat egin beharko litzatekela, bai? Proiektuaren agertzen da baita ere dokumentuan, ni ados guztiz, ikastetxe bakoitza bere hizkuntza proiektua, baina kontuan izan behar da baita ere, gauza bada ikastetxearen dokumentua, ikastetxearen proiektua, baina gero ikastetxe hori dago ingurune batean, eta ingurune izan daiteke herria, baina baita ere gizarte batean, ez? Eta guzti horrek eragina dauka. Osea, gauza bat azuk izan duzu oso proiektu ona, oso asmo onak, baina gero ikasle horiek bizi dira inguru batean eta baita gizarte global batean, ez? Eta horretaz ere hitz egin dugu, baina hori kontuan izatea. Gero, ebaluazioarena, Koldok komentatu duena, derrigorrezko hezkuntza amaitzan behingoz zehaztu behar da ze maila lortu behar duten ikasleak, eta nola ez, gero, hori lortzeko baliabideak ipini ikastetxe guztietan. Ze ikastetxe bakoitza bere proiektu egingo du, segun eta nolakoak diren bere ikasleak, eta baina guztiak izan behar dituztela, helburu berdinak lortzeko eskubideak. Eta, hor baita ere agertzen zen langileak euskaldunak, oraindik hori ere, behintzate, oraindik lortu gabe daukago, ze, arlo batzuetan, eskoletan badauzkago oraindik euskaldunak ez diren langileak. Ez orduan, pixka bat, nik ideia horiek komentatu nahi duten. 12 urte pasa dira. Eta nik, zoritzarrez izango nuke bai, gaurkotasuna duela, ezta? Eta nik pentsatzen nuen orain dela 12 urte ibili ginenean hau egiten, pizkat epe motzago batean hor zeuden gehienak lortuak egongo zirela, gogoratzen dut, gurekin Arantxa Gonzala eta Mikel ere bai, eta nik uste hori, esperantza hori bagenuela, ez da? Eta kuriosoki, nik irakurtzerakoan barriro, lehenengoa irakurri dudanean, hau da, pizkat diskurtsoarena, gizartearena, nik pentsatzen nuen, garai hartan egiten genuen ezen du, baina hau egin dago, hau orokorrean, eta gaur lehen, komentatu dut puntu hau, egia dana, hau berreskuratu behar dugu. Honetan, puntu honetan, atzera joan gara, baina atzera joan gara nabarmen. Beste puntu batzuk ez dira bete, baina honetan atzera joan da. Gara, diskurtsoarena, berreskuratu behar dugu, diskurtsoa momentu honetan, ahul dago. Nik uste hori nabarmena dela, ezta? Eta gero hori, agertzen diren gauza batzu, nik uste oso interesgarriak, hor nahiko aitzindariak izan ginen, ezta? Ezaten genuen, ebolaketa frogak fundazio batek izatea ebolaketa hori egiten zuena, nik uste hori proposamen oso interesgarria,
aurre-ebaluazio grotodidaktiko hori zenbat buelta eman genio, nola egingo genuke, bideoaren bitartez, umea 6 urte daukonean egitea bideoaren aurrean euskeraz aritu eta guztiri, eta gero ume hori ikusi derrigorrezko hezkuntza amaitzen duenean aber nola dago. Bazeuden proposamen batzu nahiko berritzaileak, eta egia dana, zoritxarrez, administrazio ezberdinei mahai gainean ipini diogu, eta ez dute onartu. Eta hau egiteko ez da behar, behar da borondate politikoa, hau ez da oso kostu handia ez dauko. Orduan nik uste, bai, zorio txarrez, gaurkotasun handia daukate. Hor nahiko kostiente ginen hizkuntza proiektuaren garrantziaz, nik uste horrein dela, hor bai nik uste dut aurrerapenak egon direla, nik uste dut hor bai garai hartan zegoena eta gaur egun dagoena ez du zer ikusirik, eta nik uste dut horretan, zorionez, salto kualitatibo bat egon dela, eta orokorrean horretan hori, lehen esan dagoa, eskolako langile guztiak euskaldunak izatea, txorizor txarrez oraindik ere hori ez da gertatzen. Eta hizkuntza zertifikoak eskaintzea ikaslei eta ikastetxeei horretan ere indarra ipintzen genuen, esatea, gainditzen badute begi bat hor ziurtagiri bat egotea, eta ikastetxeei ere olako, nik uste elementorik eskasena hori dela, oraindik ere gaurkotasuna dutela hemen agertzen diren gauza gehienak, eta hori pentsatzen genuen bueltak emongo geniola, baina gauza askotan ez dugu emon, eta nik dut, barriro, agian pizkat ematean ez horrekin, diskurtsoarena, berreskuratu behar dugu, hori ezinbestekoa da, eta lehen planoan ipintzea, esatea, euskaldintzearena, momentu enten ez da ondo, eta ipini ezagun lehenengo planoan, gure diskurtso guztietan. Lehen Xabierto eta Martintxorekin gertatutako onera datorkit ez doka amairu, ez da? 12 urte dira, baina ez doka amairu. Pertinentzia guztia daka. Baina akaso, eta Koldok aipatu duenaren bidetikan, bai baliagarria zaigu egungo egoeraren azterketa, hobekuntzaren mesedetan, eta ez fiskalizazioaren mesedetan, baina hobekuntzaren mesedetan, zein puntutan aurkitzen gara, zeren honezkeo ja, hamarkada batek ematen du, ez? Hamarkada bada lehen hezkuntzako etapa oso bat, aurre hezkuntza lehen hezkuntza etapa oso bat, ez? Diot, orain 12 urte, 2 urte zituzten haiek, edo 0 urte zituzten haiek, honezkeo ja 12-14 urte dituzte, ez? Eta ja DBH-ko bidea egiten ditugu neskamutiko horiek, ikasle horiek, ez? Orduan, gure autoanalisi bat ere, autokritikatikan ere bai, zer gauzak ez ditugun ondo egin, barrura begira, bai ikastetxe bezala, bai eta sistema gisa, nik uste dut hori sanoa dela, edo zein gizarteari zerbitzura dagoen edo zein entek egin behar duen zera bat, ez? Gure sarean, ez? Kalitatea hezkuntzan kideak egiten duten horren inguruan. Hobekuntza planak ezinbestekoak ditugu. Eta hor, badaukagu, antxe argazki bat ateratzen zen, ez? Ikaslearen aipatu zen, ikaslea argazkia atera, edo bideo ateratzen zitzaion bezala, sistemari ere bideoa atera zitzaion. Eta nahi batzuk, ez? Planteatu egin ziran, elkarlan partekatu baten ondoren. Orain bai, agian, ez doka mairu horretan, agian garaia da berriz ere, pixkat, hileak urdinduta ditugu nontzako eta bar, argazkia berriz ere ateatzia. Eta orduan, ikusi ez, porque azkenean hemen proiektatu egin behar gera, aurrera begira proiektatu egin behar, ezin bestean. Eta nik esango nuke, gai honetan ere, gizartearen irudian egiten dugun bezala eta gizarte ereduan egiten dugun bezala, hizkuntzaren honetan ere haundira jokatu egin behar dugu. Bada garaia daukagun ahalduntze gaitasun hori euskeraren zerbitzura jartzeko. Euskal Eskola Publikoa ahalduntze prozesu sakon batean dago, bere izaeraren dimensioa barneratzen ari da, eta horretan ekarpen zabala handia eskaini diezaioke honi, esparru honi. Eta gainera, eske ezagutza badago. Esango baenu, ezagutzarik ez zegoen eta formakuntza, formakuntza fasea ja amaitu da.
hemendikan aurrera ezagutza fasean gaude. Eta ezagutza fasean ikastetxeak beraiek dira ikerketa aplikatu horretan aktiboak izan behar diren elementuak. Eta horiek eskaini egin behar diote aurrera begirako, proiekziorako gaitasun hori. Eta orduan horrexegatik nik uste dut hezkuntzak momentu honetan euskararen ikuspuntutikan handira jokatu egin beharra duela. Bueno, ez bakarrik bukatzeko, ados egonez, hartuta aurkibidea bakarrik, proposamenaz, kontseiluaren proposamenarekin, jartzen dituen aurkibide horretan, ja, titulo ikasle euskaldun eleaniztasunak proposamena, jartzen duen bezala, ikuspuntu horretatik aritu gara, eta jartzen dituen puntu guztietaz zerbait adierazi dugu. Nik ikusten dut, proposamen honek 12 urte izan arren, nik izaten dut beti baduela hobekuntza bat, ez da zirkulo konzentrikoa, baino zabalkuntza bat eginez, beti gauza berari aberastasuna emanez, zuk esan dezun hori, ez da, nolabait, sinisten dut honek balio duela. Baliogarritzat jo dezakegula, ez da, gure proposamena lantzeko. Agian pisa gafe izan ginean, Zeba? Egin eta gero berakada etorri da. Brometan. Ez faktore gehiagik egon dira gure gizartean, baina egia dena da pizkat 2010-etik ona ikusten badugu ebaluazio diagnostikoaren emaitza, egia da, ni azken aldian bizpahiru aldiz begirada bat emon diot eta diot, joe. Ostra. Kezkagarria. Baina, esan nahi dute, atzera begiradaren ikuspuntutik, hasieran, hizketaldiaren hasieran aipatu dugun bidetikan, nik uste dut, atzera begiratzen balin badeu, krisi garaiak ere, hobekuntzarako bere biziko garrantzia izan dute, eraldaketarako bere biziko garrantzia izan dute. Eta akaso, nik uste dut, azti eta argi ibiltzen balin bagera momentu honetan ere, baliagarria izan dakigukela hause, ez? Bizitzen ari geran, berria dan realidade hau, molde zaharretatik, molde berrietara eramatearena, ez? Eta orduan, nik uste dut hor, bai, egin dezakegun ekarpenik garrantzitsuena izan daitekela, epe ertainari begira, 12-14 horietako horiek hemen digan 25 urte barru, hemen eseita izango direnean, hitz egingo dituztenak eta aipatuko dituztenak. Orain dela 12 urte ez genuen aurre ikusi, smartphoneek izango zuten garrantzia, berezikin edaben artean. Eta da fenomeno bat, nire semeak dituzten adinen ezberdintasuna dela eta, niretzat hori da elementu izugarri bat. Smartphoneen garrantzia eta guzti hori, igualatzen duen dela 12 urte, eskatuta gauden telebista gehiagik ikusten zutelako. Hori baino 15 urte lehenago TV Kill the Radio Star, ez esaten zan. Orduan, esan dut, hau azkenean, gaur goizian, ez, Twitch agertzen zan eztabaida baten, ez? Eta entzun dut elemento gaur goizean eztabaida batetan asko gustatu zaidana, ez? Eta mezuen infantilizazioa, ez? Mezuen gehiegizko simplifikazioa eta infantilizazioa. Nik uste dut euskerak horretan ez lukeela, bai, berrikuntza bai, baino taxuz, bai? Goguan dakat, Arantzazun Euskaltzaindiarekin egin duen zer hartan, horri hitz egiten zen hizkuntzaren, ez dakit kontzeptua zehazki zein zen, baina jatortasunaz, hitz egiten zen maila, eskatu behar zaion maila hori, ez da? Eta hori ez dator bat agian bebiarekin edo zebatarekin. Gazte gitxe egon ziren hor. Hor ere, baina horiek ere gazte izan ziren. Horiek ere gazte izan ziren. Onartu idazu broma. Bai, noski, baina esan nahi dut, hor ere nik uste dut kalitatearen, hizkuntzaren kalitatearen eta mailaren zorroztasunaren zera hori bermatu beharra daula, ezin bestean. Bestela jaidak hau. Barkatuko diazue, askotan bezala gertatu zaigu gaur ere, bukaeran animatu da elkarrizketa, beste saio bat egin marko dugu, ikusten dut ematen dula askorako.
Bakarrik Koldori esan nahi nioke, behar bada duela 12 urte gazteak izan ginela, proposamena plazaratu genuenean, baina 12 urtetan gertatu diren gauza guztiak ez dute hankaz gora bota proposamena, eta behar bada proposamen hori ardo onak bezala urteak behar zituen ontzeko. Ederra. Beraz, orain, amendik 12 urtera errepikatuko dugu. Saiatuko gara lehenago izan dadila. Bueno, eskerrik asko, zuen hitzengatik, jarri digute esparru bat hitz zail asko zeuskana, trabatu gara danak pixka bat, baina ederrak izan dira danak esan dituzuen hitzak, eta, pozgarria da, danak, norabide berean begiratzen dugula, kezkak partekatzen ditugula, eta indartsu eta gogoz gaudela aurrera jarraitzeko. Nik eskertu nahi nuke Paul eta baita ere kontseilua, gonbite honegatik, hau prestatzeagatik, hemen izateko aukera emateagatik. Gu gure aldetikan beti bezala eskertza bai eta gure prestutasuna ere, zeren ekarpenak egiteko ere ezagutza zabala ere badago ikastetxeetan eta hori balioan jarri egin behar dugu, guztion mesedetan. Baina horrekin batera eskertza. Kontseiluari egiten ari dan esfortzu honengatikan, ze ez da bat ere xamurra izan, ziur nago antolakuntza taldearentzat egin dezuten eraldaketa formato hau, eta orduan gure aldetikan zorionak eta txaloak. Publikoa uste dut etxeetan txaloka ari dela etengabe. Eskerrik asko ere, etxetik jarraitu diguzuen nahi, arratsalde ederrontako orduak eskaini dizkiguzu dutelako. Eta besterik gabe, ordua gainera etorri zaigu, eta amaitu behar du. Oso ondo. Hala ba.
Bueno, arratzaldeon, eta gaur arratzaldeko azken saioari hasiera eman behar dugu. Lehenago ikusle bati parkamen askatu behar diot, Elisabet Larrinagari, aurreko gaiari dagokionez galdera bat luzatu duelako, eta azkenean ez dugu izpide esan, egia da badela elementu garrantzitsua, badela aztertu beharrekoa, eta espero dezagun urrengo jardunaldi batzuetan horri tokia ustea. Elisabete kezka agertzen zuen, gaur egun irakasle gaiek dakaten euskara mailarekin, bai irakasle eskoletan eta barrekoetan, eta berak ebatzen zuen, medikuntzan adibidez, gero jarduteko mir eskatzen zaiela, eta irakasleei zaiela eskatzen, eta horrek kezkazekoala ikasleen alegia geroko etorkizuneko irakasleen hizkuntza gaitasunarekin. Zalantza barik hori ere bada beste elementu bat, baina hemen azkenean egun tardian sartu nahi izan dugu batetik transmisio, sozializazioa, bestetik hezkuntza, hirugarrenik bi euskalduntzea eta eraldaketa eta soziolinguistika eta ezinezkoa da. Izan bezala, goizean ibili gara, egia da azkenean pena handiz, Paulak ezin izan du bere hitzaldia eman, esan dizuegu, astelehenean ezekiko dugula, grabatuko dugula, baina hor genuen paradigma berri bat ez hitz egin, alegia sozializazioaz hitz egin horren beste transmisioaz, gero egia da Xabi Landabideak eta Maitek hitz egin digutela, sozializazioan eragiten duten, bai ingurune digitalean, bai aisialdiaz, hori izan ditugula zertzela da batzuk. Berrik izan ditugu hezkuntza eragile nagusienak, nik uste dut hainbat elementu interesgarri jarri dutela, bai ikasleen gaitasunari dagokionez, bai ze behar dagoen gaur egun ikasteredu orokortu baten inguruan, eta niretzat da, Kontseilu Gorezkari bezala, postu nau, hemen eragile horiek ikustea, eta 12 urte beranduago berrestea, orain dela 12 urte hezkuntza komunitatearen gehiengoak Euskagintzarekin batera aurkeztu genuen ikasle euskaldun iztunak proposamen horrek oraindik, zalantzari gabe, aldaketak egin behar zaizkio, baina oraindik balekoa dela ikustea, eragile horiek balekoa dela ikustea. Dena den, aurrera joan behar dugu, eta egia da talentera aipatu da, askotan esan izan dugu eskolaren edo ikastetxearen bizkarre ezin jar daitekela belaunaldi berrietan ezagutzen unibertsalizazioa bermatzeko bete behar guztiak, ezta? Esan dugu hor aldaketak egin behar direla, baina ez dela nahikoa. Eta horretaz hitz egiteko, horretaz beste hainbat gauzataz hitz egiteko, ordu honetan, hemen ondoan ditut Zigor Ibarzabal eta Inma Muñoa. Inma Muñoa Barredo, Deustuko Unibertsitatean Euskal Filologia ikasi zuen, gero ondoren soziolinguistikaren inguruko gradu ondoko ikasketak egin zituen Estatu Batuetan, ikasoen elkartean Eleanitz proiektuan izen lanean, eta gaur egun hizkuntza egitasmoen koordinatzailea da, Basolinguistika Bizkaian Argitalpen Batzordeko kide, eta Jakun Kultur Elkartearen zunaitza taldeko partaidea. Zigor Ibarzabal Bastarrika, hezkuntza zientzietan atzerreko hizkuntzan didaktika adarreko unibertsitate ikasketak amaitu, eta ordutik hezkuntzan zabiltza, hasieran Txantxiku ikastolan, atzerreko hizkuntzako irakasle gisa, gero zuzendari, irakasleen prentzakuntzan aritu ikastoen elkartean, eta gaur egun Euskal Herriko ikastoetako hezkuntza arduraduna, bai eta ikaselkar hezkuntza gitaretzeko zuzendaritza taldeko kide ere. Egia da lehenago egin genuela gusaiotxo bat, hau prestatzeko, eta adostu genuen, bost egitate, inglese dioten bezala, bost statement, jasoko genituela, botako genituela, eta horien bueltan, hasiko zinetela, bertxotan, gutxinez zuen impresioak botatzen. Ni botako dut esaldi hori, apur bat zarrera emango diot, eta hortik aurrera zuek ekingo diozu hitzaspertuari. Lehenengo esaldia edo zan, hizkuntza fenomeno soziala, hortaz, hizkuntzaren ikaskuntza prozesu soziala. Egia da, orain gaudela sozializazioaren, alegia, sozializazioaren paradigmari lotu behar gatzaizkiola, eta gian lehen galdera litzateke hori zuen eskarmentua, zizait alde horretan eskarmentu handikoak zaretela, Zergatik da ingarrantzitzu hezkuntzaren ikaskuntza prozesu soziala dela ohartzea, gero egia da aurrera goko utziko ditugu arau sozialak eta akaso hori interesgarriago da ikustea ikasleen hizkuntza gaitasunetan nola eragiten duten eskolaz kanpoko faktore eta eremuak. Zein dira, zein garrantzia dute, azteko galdera potoloa, baina, iruditzen zait, zuek oso egoki erantzuteko moduko. Hortaz, nahi duzuen...
Bueno, bai, galdera potoloa, esan duzun bezala, eta benetan pena izan da goizean Paulari entzuteko aukera ez izatea, ez? Ze nik behintzat badira urte batzuk, bai Paula Casares eta Jonemiren Hernandezi entzun niela hizkuntzaren sozializazioa eta horren inguruko kontzeptu hori eta ikuspegi hori. Eta niretzat, transmisioa kontzeptu bezala, baina askoz ere aberatsagoa da, eta hobeto errealitatea hobeto ulertzen laguntzen dugu, ez? Eta ni batez ere, bi ideia edo ukitzen ditut beti buruan horren inguruan. Batetik, gizakiak ez garela jaiotzen gizarteko kide edo talde jakin bateko kide. Gure bizitzan zehar prozesu luze baten bidez bihurtu egiten garela komunitate edo gizarteko kide. Eta hizkuntzara ekarrita, ez garela berez euskaldun jaiotzen, baizik eta euskaldun bihurtzen garela, euskal komunitateko kide bihurtzen garela prozesu baten ondorioz. Eta hori niretzat oso garrantzitsua izan zen, nire buruari egin nion galdera izan zarako, eta prozesu hori nolakoa da eta nola bideratzen dugu. Orduan nik uste horrek ematen dituela aukera asko. Irtenbide batzuk edo hainbat ekimen martxan jartzeko. Eta beste ideia garrantzitsua niretzat da, prozesu hori edo gizarteratze edo euskal komunitateko kide izateko prozesu hori gurean elebiduna dela edo eleaniztuna. Hau da, gizarteratze prozesu horretan talde horiekin elkarrera ginean eta talde horietan parte hartuz ikasten ditugu hizkuntzak, gutxienez euskara eta gaztelania edo frantsesa, eta ikasten dugu hizkuntza horiek nola erabili. Zertarako eta norekin. Eta ze aldaera diren onargarriak momentu jakin batzuetan. Orduan editzat bi ideia horiek izan ziren oso garrantzitsuak momentu batean. Nik hor azpimarratuko nukeen beste ideia bat da, hizkuntza baten ikaskuntza ezin da erabilerarik gabe eman. Hau da, erabileran dago horrengakoa, ez? Eta egia da, erabileran lehenik eta behin autu pertsonal bat dagoela, norberak hautatzen du ze hizkuntzatan komunikatu nahi duen, baina gero egia da komunikazio hori talde baten barruan ematen dela. Talde gabe ez dagoelako komunikaziorik, ez da. Orduan, hor nolabait fenomeno pixkat berezia, ez, sortzen da. Batetik autua nerea da, baina beste batetik taldean egin behar dut. Eta taldeak nolabait nere autua onartu eta errespetatu behar du, ez da. Eta hor daude betiko talde presioak eta olako egoerak lagun artean, gazten eraben artean ematen direnak, eta horiei ere nolabait begi bat jarri beharko genieke hortan eragin nahiko bagenu, ez. Nolabait euskeraz mintzatzea autu hori egiten duenak, nolabait hori ere taldean onartu izan dadin eta bere autu hori errespetatu izan dadin. Hor, fenomeno horrekin. Eta bai, taldea eta fenomeno sozialarena bai lotuko nukela nolabait familia ere mutik eta ikerketek esaten digun horrekin, ez da. Egia da, beti dani pentsatu izan degula familiaren hizkuntza autu horrek eragin handia daukala haur eta gaztearen hizkuntza autu horretan, baina azken aldian ikerketek esaten digutena bai da ez dela horren beste familiak daukan eragina, baizik eta lagunak eta lagun taldeak eta ez nolabait zure interakzio, elkarrekintza sozial horrek daukan eragina, ez. Orduan, hor nik usteet fokua jarri behar degula berriki, eta eragin esparru, beste eragin esparru bat zabaltzen zaigula. Bai, esan dute, ikusita ez, prozesu soziala dela, esan dute, hizkuntzari ikaskuntza bera prozesu soziala gian hori interesgarria litzateke guneak identifikatzea, inguruneko egune horiek ez, betiz egiten dugu ingurune hurbilaz. Egia da horrekoan, zuekin egin zeina hitz egiten, egozan kontzeptu bat, ima botazen bat oso polita iruditu zitzean, da familia hizkuntza proiektu. Askotan, lehen ere, lehengo mainguruan hezkuntza eragileek, eta Bies Mikel Ormazabale garrantzi handia jarri hizkuntza proiektua, beti hizkuntza proiektua,
lotzen diogu ikuspegia akademikoari edo ikastetxeari, eta aldarrikatzen dugu, guk ere gure proposamen ezten genuen oso garrantzitsua dela hizkuntza proiektua, eta gustatu zitzaidan, hori, zuk aipatu zenuenean, familiaren hizkuntza proiektua ere hor dagoela, eta gila da, goizekoa hori, Paulak ez duitzegin, baina berarekin itzaldia baino lehenago, berak esan dit, gero galderen tartetan, ez badago galderarik, mesedez galdetu iezadazu, familiaren funtzioa, azkenean beste horrein harritzen da, sozializazioaren alegia familiaren jarrera eta barrekoa. Neneko nuke hori, familiaren hizkuntza proiektu hori apuratu, aletzea, Bai, nik eta berriro, aitortu behar dut, horren berri ere, eukin nuen berriro, ikastaro jakin bate hontzan, orain dela 5 urte edo, Paula eta Jonemirek mandakoa, klusterraren laguntzarekin. Eta hor aipatu zen lehenengo aldiz, edo nik entzun nuen lehenengo aldiz, familien hizkuntz proiektua, eta esan nuen, bai. Hizkuntz proiektua esaguten dugunean, ulertuta, zer ikastetxen kasuan, ze hizkuntza irakatsi nahi ditugun, ze hizkuntza erabiliko ditugun, zertarako, eta nola, ze helburu ditugun, eta nola joango gara helburu horietarantz, ez? Eta konturatu nintzen, familietan ere, familia guztiek daukatela hezkuntza proiektu bat eta hizkuntza proiektu bat. Familia guztiek dakite, beraien seme-alabek, daukaten nahi dugu hizkuntza hauek, hizkuntza jakitea bat baino gehiago edo ez, eta ze hizkuntza eta ze maila. Eta horren arabera hartzen dituzte erabakiak, kasu batzutan izan daiteke D ereduaren alde edo ez, edo ingelesari eskolaz kanpo indarra handia ematea, edo erabakiak hartzen dire. Eta hor kasu konturatu nintzen batetik, edo pentsatu nuen, beraiek aipatuta, askotan hizkuntz proiektu horiek implizituak direla, ez garela konstiente. Gerta daitekela, ez, badakigu, edo azal batzuk, ze hizkuntza bai, ze maila bai, baina nola hori ez daukagula familietan edo oso garbi batzuetan. Eta horretan, bai ondo datorrela eta beharko dutela seguna laguntza biztaratzen beraiek implizituki dauzkaten helburu horiek. Eta konpartitzen ikastetxearekin. Ez dakit ere hori, pixkat ikastetxearen helburuak zein diren, nola egiten dituzten gauzak, zergatik egiten dutena, hizkuntzei begira, eleaniztasunari begira, euskarari begira, eta hori adostu familiekin eta partekatu. Eta hortik, sortzen dira, hori identifikatzen dira, badibidez, hizkuntzaren inguruko hainbat mito. Eta seguru nago, hainbat familia edo pertsonek, agian euskararen inguruan ez dituztela hainbat gauza egiten, ziur aski ez dakitelako, ez zaielako bururatu, edo ez direlako konstiente. Beti eukiko ditugu, betikoak, kontrakoa direnak, edo baina askok, seguruna, laguntza behar dute, pixka bat esplizitatzen eta esan behitu, ikastolan edo eskolan hau egingo dugu eta modu honetara. Eta orduan zuk, nola helburu konpartitu daukagun, zuk hau egiten balin baduzu, modu honetara egiten baduzu, guztion artean lortuko dugu zure semea edo zure alaba garatzea guztio konpartitzen dugun horretan. Orduan, zentzu horretan pentsatu duen, egia da, eta hor badira elkarrizketa batzuk emateko, nik uste dut, eta politak izan daitezkenak. Bai, zer gutxi gaitzeko, nik bai indarra jarriko nuke hizkuntza proiektuen arteko koherentzia horretan, askotan konturatu gabe, mezu kontrajarriak ematen dizkiegulako gure belaunaldi berriei, eta horrek nahasmena sordakik, eta horrek askotan trastokatzen ditu edo lekuz mugitzen ditu, ez? Eta gero, beste ideia bat, eta hainbat aipatu du da, benetan errealitatea begiratuta, familiek hizkuntzen gainean lehentasunak oso argi markatzen dituzte, ez? Eta ikusi besterik ez dago, gaur egun hezkuntza sisteman dauden ikasletatik zenbat eta zenbatek ingeleseko errefortzua jasotzen dituzten eskolaz kanpoko ekintza bezala. Batzutan da gehiago ikasteko, beste batzutan da benetan errefortzu baten beharra daukazulako, baina hizkuntza aldatuko bagenu eta euskera jarriko bagenu ingelesaren tokian, nik uste evidentea dela ez, zailtasunak dituztenak ere euskaltegira
ez direla matrikulatzen era horretan, ez? Helburu desberdinak ditugula hizkuntza batekiko eta bestearekiko, eta hori, implizituki dijoan familiako hizkuntz proiektu horren isla da, ez? Eta horren atzean egon daiteke, kasu batzuetan, pentsatzea, eskolan egun osoa ari da euskeraz ikasten, hori ikasiko du. Eta orduan, bueltatzen gara, ikaskuntzaren edo hizkuntzen inguruko mito edo aurrezagutza batzuk dagoeneko iraungita daudenak eta berritu behar direnak, eta nik hori askotan entzun da, baina ikastolan egun oso euskeraz, hori ikasiko du, badu ikasten, ikasirekin ere zer ulertzen dugun, hori ere hor beste jardunaldi batzu daude. Baina horren atzean orduan, pixkat azten balin bagara, gai horietaz hitz egiten, hitz egin daiteke ikaskuntza prozesu, eskolan gertatzen danari buruz, orduan, ingelesa gutxi dago eskolan, beraz behar du kanpokoa ondo aritzeko, baina euskera, eskolan denbora guztian ari da. Horregatik irikitzen dira esparru batzu niretzat oso, soziolinguista naiz, orduan, niretzat oso interesgarria dira beti. Eta gauza bat argi dagoena da, izik meduguli hizkuntza proiektua, baina pluralean. Zain dute, egia da, askotan lotzen diogula ikastetxeak izan ezakien hizkuntza proiektua, ez horre familiaz hitz egin dugu, baina horre aipatzen, horrekoan aipatzen zeniat ez, ingurun hurbilek ere, ingurun hurbilek, horregun ja, ingurun hurbil bakarra ez dago ingurun hurbilek zenolako eragina izan dezaketen ikasleen gaitasunetan, eta horre ere, gure erronka izango da nola eragin ingurun horietan. Zai dute, guk esaten badu, familiak eragiten du, familia hizkuntza proiektua hor daka inguruneak eragiten du. Eta orduan guzti eragin aldugu horre eragiteko, gu beti aldeko egiteko. Eta horre ipatzen zenuen, kasuetan zuke ima, hizkuntza proiektu komunitarioa. Alakoetan, gero, zigorretzen badaukat pare bat esaldi alako, zai dute, ez baina, uste dut zean hori hizkuntza, alegia, familia hizkuntza proiektua, baina gero ipatzen zenuen, ez, egin behar dugu hizkuntza proiektu komunitario. Justo orain momentu honetan, komunitario hitza, bizi dugun testu inguru honetan hartu dulako zera, ez da? Nik uste dut, ideia azkenean, ez da ere berria, denbora luzea daramagu horrekin, baina nik betzat ikusten, familien kasuan bezala, inguruko eragileekin, eta uste lehen aipatu dela, udala, euskara elkarteak, aisialdi elkarteak, eskola, hor badaude eragile batzuk, agian horrelako elkarrizketa batzuk eukitzea ere ondo legokela, ez? Hau da, gure herriko edo auzoko gazten, euskaldun du, euskara sustatu esaten dugunean, zer da buruan daukaguna. Ez da gauza bera, euskaradunak edo gazte euskaradunak ez dea helburu gisa eukitzea, eta pentsa, jakin dezatela minimo batzuk, eta lehen ere aipatu da, ez gero ikasiko dute. Hori, zilegi da, helburu bezala, baina ez badego horretaz hitz egiten, egon gaitezke batzuk beste helburu batekin hiztun aktiboak sortu, hiztun aktiboak sortu, baina aurrean daukagunak beste helburu bat balin badauka, hor talka izango da eta zaila izango da elkarrekin aritzea. Orduan behintzat gauza batzuk adostu ziurtatu berdin ulertzen ditugula gauzak eta dauzkagun programak, esatea, bakoitza dagoen tokitik, zer ekarpen egin diezaioke adostuta edo komunean daukagun helburu horri begira eta nola egin dezakegu. Erresa da esatea, baina badakigu gero ez dela, baina bentsat aliatu batzuk edo gertukoak, eta nik uste horretan ere, ari garela, agian beste hitz batzuekin, herrietan. Egia da, hoizean, aisialdikoa gaibatzen zuen, urtzintzakoa beraiek ikusten zutela garrantzitsua, mai bat edo jartzetor, hizkuntza formala aisialdea alegia, osagarritasun hori berez badagoena, baina esplizitatzea, eta buru bat, modu bateratuan pentsatzea. Zai dute, askotan, badakagula goitura, bakoitzak beretik egiten duela, eta... Eta askotan gertaliteke, bagian ez dakit edo, kirol elkarte bat, kirol elkarte batek pentsatzea, guk bai entrenatzaileak euskalduna ditugu, eta hemen, guk egin dugu egin beharrekoa. Eta jakin badakigu hori ez dela nahikoa.
Edo alderantziz, gerta daiteke, kirol talde batek esatea, entrenatzaile euskaldunak, entrenatzaileak topatzea, uste dut ez dela oso erresa, kasu batzuetan, ja. Eta baina gainera euskalduna izatea, baina guretzat ezinezkoa da. Beraz, guk ezin dugu ezer egin euskararen indarberritzearen alde. Ordan hori ere, ez da. Orduan, agian nik uste, agian baikorre egin naiz edo, baina beti nahiagoet molakoa naiz ni. Baina nik uste mai gainean horrelako gaia jarrita eta elkarrekin arituta batzuk ikusi dezakete, gehiago egin dezaketela edo entrenatzaile euskaldunak eukitza baino haratago joan behar dutela, eta besteek ikusi dezakete, agian ezin ditut entrenatzaile euskaldunak lortu, saiatuko naren esto, baina agian beste hau egin dezaket. Edo beste aukera batzuk, baina ez gara biltzen dugu hitz egiten zaila. Eta horri gehituko nioke, azkenen ikastolak edo ikastetxe batek badauka bera kokatuta dagoen testu inguruan eragiteko helburua, ez? Eta hori da nik uste bilatu behar deguna ere bai, ez? Beste eragile, beste erakundeekin elkarlanean, sinergiak bilatu behar ditugu, eta gure, eta testu inguruan nolabait eragitea lortu, eta benetan lehen esan ditugun erabilerako aukera horiek sortu, ez? Horri lotuta horrekoan, hau da, privilegioa lehenagotik bereekin alako saio bat eginda, badakazu elementu batzuk edo non jarri azpimarra. Horrekoan hori, solasean ibili ginen aipatzen zen edo sujatzen zenuen azpimarra, hori Artegalen esaldi batean, aurrek hizkuntza erabiltzeko futbol zelaiak behar dituzte. Oso sali polita, eta horrean hori galdea da, ez dakate aurrek hizkuntza erabiltzeko futbol zelairik, gaitasuna, espazioa... Nik hor, Artigal, guk aspaldi, gure ibilbidean aspaldi ezagutu genuen pertsona, eta nik uste hor klabe esanguratsuak, gako esanguratsuak eman dizkigula, ez, urte guzti hauetan zehar, eta lehenengoa zen ezagutza eta erabileraren arteko lotura, ez, lehen Arestian aipatu dugun bezala, baino horrez gain, urrengoa da, hori da, erabilerarako aukerak sortu behar dizkiogula, ez, aur batek jolasteko zelaia behar duela, eta hizkuntza erabiltzeko ere zelaiak behar ditu, ez? Momentu honetan ez dauden galdetzezu, nik uste, testu inguruan arabera gehiago edo gutxiago daude, baino bada testu inguru bat denek daukatena, eta hori eskola testu ingurua da, bai? Eskola testu inguruan euskera erabiltzeko aukera dakate, baina horrek arrisku bat ere sortzen digu. Bakarrik eskola inguruan egiten baldin badute, euskera eskola hizkuntza akademikoa bezala ikusten dute, ez dute beraien elkarrekintzarako hizkuntza bezala ikusten, ez? Eta hor, lehen ere, goizean ere aipatu duzu, aisialdiaren ekarpena eta aisialdiaren garrantzia, ez? Nolabait, eskolaz kanpo ere, euskeraz komunikatzeko, euskeraz jarduteko espazioak behar dituzte. Eta horretara joan behar dugu, eta nolabait, zubiak egin, hezkuntza formala, ez formala, familia, gizartea, herria, nolabait, saretu egin behar gara helburu komun horrekin. Ados, salto egingo dugu beste esaldi edo ez da egitate batera, eta gainera hori ere aurreko mainguruan aipatu da, ezta? Egun bizi dugun testu inguru hau, pandemia, itxialdea, harreman sozialak aldatzen ari zaizkigu, aldatzen ari dira, eta finean horretan emozioak zenolako garrantzi hartzen duen, ezta? Gaina testu ingurunek are ageria gutxi du emozioek ze garrantzia duten. Kontseiluak ekainean gero euskaratik proposamena aurkeztu zuenan ere, hor, hezkuntzai dagokionez, neurri bat horri lotzen genion, ezta? Ikasleen emozioak euskaren erabilerekin lotzeko helburua duten programak abian jarri beharko liratekeela. Nola egin daiteke hori? Egia da ikastolenakatan esperientzaren bat ere badagoela, hori interesgarria da. Lehenko bat egiten duzuen, horrekin, garrantzitsuena da nola egin dezakegu, ez? Garai, kritiko honetan, kritiko ditzara, emozioak hain borborka dauden testu inguru honetan, nola baliatu, ez? Emozioak gaitasunean eragiteko.
Bueno, nik uste hor, emozioak eta ikaskuntzaren arteko lotura hori neurozientzietatik azken aldi honetan etengabe entzuten ari garela, bai? Pertsona bat izendatzearren, ez, David Buenok duela gutxi ere aipatzen zuen, ez? Emozio hori gabe ez dagoela ikaskuntzarik, ez? Orduan, baina bai, askotan nik uste euskararekin segun eta ze emoziorekin lotzen dugun ikaskuntza prozesu hori, ez? Askok eta askok lotxarekin, beldurrarekin, ziurgabetasunarekin lotzen dute beraien euskara erabilera hori, ez? Eta horrek, nolabait, emozio desatsegin horiekin konektatzen baldin badezu, ez erabiltzera eramaten zaitu, ez? Orduan, bai, emozioekin lotura egin behar dugu, beti ere emozio atseginekin lotzen baldin badugu, nolabait, zuk erabiltzen dezgun aldiro, horrek zuri postazun bat eta zerbait positiboa komunikatzen dizuenean, ez? Eta, bueno, horregatik esanguratsua da, alde batetik, guk euskeraz beraiekin euskeraz egiten ditugun ekintza horiek, beraien gozamenekoak izatea, ez? Euskeraz jarduten dugu, baino ondo pasatzen ari direla, eta lotura nolabait emozional, neuronal horiek egiten dituzte, ez? Eta beste bat da, gainera, soziolinguistikan landu behar degula, esparru hori ikaslekin landu behar degula, baina fokua ez dakit askotan ondo jartzen dugun. Askotan guk komunikatzen dizkiegu ikasle horiei ondorioak, eta ondorio horietatik abiatzen gera beraiekin lanketa egiterako orduan, eta askotan beraien mezua izaten da berriro ere matraka ematen bazatozte betiko gai honekin, ezta? Nik uste, beraiek bideratu behar ditugula ondorio horiek ateratzea. Ez guk ondoriak eman baizik eta beraiek nolabait gogoeta egin behar dute beraien ikuspuntutik eta beraien errealitatetik, ez guretik, eta hortik abiatu beharko litzateke ondorengo lanketa. Eta hori da nolabait ikastolen elkartetik eta aipatu dezun Pulunpa proiektu horrekin bitartez, egiten saiatzen ari garena, ez? Nolabait, beraiek izan daitezela beraien gogoetatik eta beraien bizipenetatik horretara iristen direnak eta lanketa hori abiatzen dutena. Hor, gako interesgarri bat ere badago. Niretzat ere, emozioen hori lehen aipatu dena, neurozientzietatik eta datorren ezagutza, garrantzitsua izaten ari da pixka bat akotatzeko, emozioa esaten dugunean zertaz ari garen. Eta, zigorrek aipatu du, emozio hori gabe ez dagoela ikaskuntzarik, jakin badakigu, edo pentsatik ikertuta dago ze eragin daukan hori, eta horretik ere susmo batzuk, eta bakoitza dauzkagu gure esperientziak. Baina, gero ere emozioak, lehen zigorrik aipatu ditu batzuk, edo lotxa, edo beldurra, edo... Orduan, emozio horien bidez ere ikasi daiteke, beldurraren bidez ikasi daiteke. Eta orain ez gara hasiko anekdotak partekatzen, adin batetik aurrera daukagunok agian, baina beldurra bada ikaskuntzako tresna bat. Baina, ikertuta omen dago, edo neurozientziak duen arabera, ez da oso tresna eraginkorra. Beldurraren bidez egiten ditugun ikaskuntzek ez dute luzaroan irauten. Askotan, nahiz eta beldurraren gaia konplexua izan, konstiente naiz. Baina askotan beldurra sortzen duen hori desagertzen danean ikaskuntza hori ere alde batera uzten dugu. Eta beldurra izan daiteke fisikoa, izan daiteke beldur soziala, sozialki ez onartua izatearen beldurra, izan daiteke beldur beldur soziala edo beldur akademikoa, agian, suspenditzearen beldurra, eta ordan, hoiekin, ikaskuntzak ez dira eraginkorrak. Aldiz, beste emozio batzuk, izan daitezkenak, askotan gozamenarekin, edo, poza, edo alaitasuna, jakin mina, edo erronka, tipo horretako emozioekin lotzen diren ikaskuntzak, dirudienez askoz ere, iraunkorragoak dira, eraginkorragoak ikaskuntzaren bidetik, eta hor askatzen omen dituzte hainbat, osagai kimiko eta burmuina, dopaje txiki bat bezala,
eragiten duena aurrera jarraitu nahi izatea eta bide horretatik jarraitu izatea. Eta orduan horrek ere motivazioaren kontuekin eta niretzat behintzat bai da askotan buelta asko ematen diodan gai bat. Eta irakaskuntzarekin lotuta horrek ere eramaten nau euskara nola irakasten ari garen, ni beti nire txokora, eta euskararen bidez nola irakasten dugun. Erabiltzen ditugun metodologiek jakin-mina, interesa, poza agian gehiegi esatea da. Ez dakit, baina tipo horretako emozioak erronka pizten dituzte ikaslearengan, eta ez dut erantzungo. Noraino, eta hau ere ez da erresa. Badakit irakasleak hor aritzen direla, beti pentsatzen gaiak edo ikaskuntzak nola aurkeztu, ikasleentzat interesgarriak izan daitezen, engantxatu daitezen horrekin eta aurrera jarraitzeko. Baina horrek ere esan dugu, agian ez da intuizio bat edo honen atzean badago zeo zer, neurozientziak pixkat erakusten diguna edo erakutsik dezakeena, etorkizunean eta nik uste etor badugula bai hezkuntza formalean bide bat egiteko eta gero zalantzarik ez beste esparru horiek, aisialdiak eta tipo horretak. Bago izan, justu aisialdiaren elkarrizketan hori epatzen zuten, aisialdia azkenean gozamena, alegia aurrarentzat, gaztetxoarentzat, ala dela jatzen dituen input positiboak. Orduan, bere gara itortzen zuten, horrek azkenean, hori erabil daitekela ezagutzaren zaizazioan, ikasleen hizkuntza gaitasunetan, nolabait, hizkuntza gaitasun horiek hobetzeko, eta gainera, baina horretarako, bereik aldarrikatzen zuten, eta justo, hemen ondan urtzintza guge beraldakatzen, bertarako aizi taldeek ere izan behar dute formazio, kasuetan bereik aipatzen zuen, formazio soziolinguistikoa, legia ez dela gauza bera, aizialdi talde bat Bilbon, edo aizialdi talde bat hizkuntza hegemonikoagoen lurralde batean. Zai dut azkenean aizialdia zaintzarekin lotzen delako, eta ez delako benetan probesten izan egin zezaken ekarpen hori. Zalantzari gabe, nik uste aizialdia eta eskolaz kanpoko ekintzetan, ikuspegi asistentzial horretatik, uneren batean atera beharko gara. Hori hezkuntza eremu bat da. Eta ez bakarrik hizkuntza kontuetan. Beste gai batzuetan ere, berdintasuna eta ez dakit, edo inguru giroaren zain, beste mila... Ere argi dago badagoela lerro bat, era zirraragarria dena, eta neurosientziatik ikuspegitik, nola egin, nola, jolastu, jokatu, zaititze egokia denez, horat emozioaz, azkenean benetan, empirikoki badagoelako, hori urrengo jardunaldi batzuetan, nik prese hongo naiz, ez ibiltzei dalako oso, ni ezagutzi oso berria, oso berritzei ez egitekena. Gero baditugu beste askotan kontzeptu batzuk, edia batzuk, motivazioa, zer da motivazioa, eta niretzat bentsat oso lausoak, zaiak, motivazioa, eta bai, ados, ikusiko gara. Potentziala handiko lerro bat zabaltzen dugu horrekin, ez? Nolabait, aizialdiak beti eukidu motivazioaren alde hori. Hau da, nik aizialdian egiten dudana, nik nahi dudalako egiten dut. Orduan, suposatzen da, nire gustokoa dalako egiten dut, ez? Nolabait hor, hildo estrategiko bat garatu behar degula, hemendik eta urreko jardun eta bitarte. Badakagu ja prest, urrengo jardunalen egitera badakagu prest. Emozioa, ez egin dugu, norbanakoaren, emozio pertsonale horietaz jardun dugu, gero, zegoen beste emozio bat, hori, zuke batzen zenuen, zigor, hizkuntzarekiko emozioa, ezta? Gurean, eta gure kasuan, hizkuntza gutxitua, gure eskualde askotan gutxitua izan azteaz gain, gutxiengoena ere bada, hizkuntzari, eta eskarela bakarrikari hizkuntza transmititzeaz. Zaiela baloreak transmititzeaz, jarreak transmititzeaz, eta horra ipatzen zenuen, hori, hiztun kontzientearen kontzeptu. Egia da bihar, Jone Goirigolzarri bere amaierako hausnarketa horren inguruan egingo du, egia fokoa gehiago jarriko dugula helduengan eta fokoa gehiago jarriko dugula
nagusitan euskaldundu diren helduetan, ze beraiek, bere ikerketak eta mudantza eta bate kontzeptu horiek helduetan aztertu dituzte, baina guain gari gara, ume, gaztetxo, hori ze bide nola, zein dute? Bai, nik beti pentsatu izan dut, euskara ikasten duen pertsona batek eta euskara dun den pertsona horrek ez duela bakarrik hizkuntza bat ikasten, bai, nolabait hizkuntza horrekin batera eta agian Inmak hasieran egin duen gogoetarekin bat egiten dut horrez, osea, nolabait zu jaiotzez etzera talde baten parte hartzaile egiten zea, ez? Baina zu euskara jasotzen ari zaren neurrian eta euskararekiko atxikimendu hori sortzen ari zaren neurrian, zuk beste balore batzuk ere jasotzen ari zara, ez? Eta nik hor esaten dut guk euskalistun kontzienteak behar ditugula, hau da, beraiek euskaraz egiteko hautua egiten dutenean, beraiek argi izan behar dute zerren aldeko apustu egiten ari diren, ez? Ez dela bakarrik hizkuntza bat erabiltzearen aldeko apustu bat egiten, ez? Nolabait, herri nortasun bat, identitate bat, balore batzuk daude atzean, auzolan bat dago, militantzia bat dago, konpromiso bat dago, eta hori da, nolabait, beraiei, eta lehen esan dugunez, hausnarketa pertsonal eta partekatuaren bitartez, beraiek eraman beharko genituzke hori nolabait ondorioztatzera, ez? Eta hor dago. Eta gero, emozio pertsonalen inguruan, ni pertsonalki, niri euskaraduna izateak, euskaraduna eta euskalduna izateak, niri arrotasun bat sortzen dit barrun, ez? Nik Europa mailan zaharrena edo zaharrenetarikoa, zaharrena ez bada, zaharrenetarikoa den hizkuntzaren ezagutza izateak eta egunero hizkuntza honetan bizi ahal izateak ematen didan sentsazioa, sortzen didan emozioa, posarena eta arrotasunarena dira, ez? Eta hori da, nolabait, guk daramagun altxor bat eta guk nolabait sozializatu behar dugun altxor hori, ez? Eta ia gai gote garen horrelako emozioak pizteko eta hurrengo belaunaldiengan atxikimendu hori lortzeko. Hor dago gakoa, baino formulak hori esan behar nuen, eta nola? Harakatu behar. Zei dute badakite, eta hori horrein esan itzaki horrengo jarnali batzuetan egingo dugula. Nola, ziotor? Nik gehituko nioke batez ere hiztun aktibo bilakatze horren bidetik, eta hemen, ez dakit, eskolaren ikuspegitik, edo garrantzitsua dela, behintzat, hiztun aktibo, autokontziente hori egin ahal izateko, baliabideak eskaintzea ikaslei. Eta, ez dakit, bermatu hitza gehiegi da, baina behintzat saiatu behar dituzten baliabideak ematen. Bai, baliabide hizkuntza gaitasunaren ikuspegitik, ahalik eta hizkuntza gaitasun altuena eta egokiena izan dezaten, futbol zelaiak, testuinguru seguruak, beraiek hizkuntza hori erabiltzeko eta ikasteko. Azken finean ere, ikaskuntza prozesu batean daude, eta hor akatsak egingo dituzte, gauzak ez dituztengo egingo. Behar dituzte ere, testuinguru seguru batzuk horretan aritzeko. Testuinguru seguruak, eta gero, eta hau ere emozioekin lotuta, baina beste ikuspegi batetik, emozio desatxe egin horiek kudeatzeko tresnak edo baliabideak, estrategiak, ez? Emozioen inguruan, emozioen hezkuntzaren inguruan, badira urte batzuk mugimendua badagoela, eta nik uste hizkuntzaren ikuspegiare ondo legokeela lantzea, ez? Azken batean, guk helduok badugu gure estres linguistikoarekin bizi gara, eta estres hori edo gure beldur lotxa eta deserosotasun horiek ari gara neurri batean transmititzen ondorengoei. Eta guk hori DBH-ko ikasleengan ikusi dugu, egindako ikerketatxo batzuetan, eta orduan behar dituzte ere tresnak
ez dakit, asertibidade linguistikoaren ildotik, edo estres linguistiko hori aurre egiteko, tresnak emozio desatsegin horiek identifikatzeko, konturatzeko zerk eragiten die, eta buelta emateko. Beraiek ere behar dute. Horrek egin izan duzu zuek, ez? Egin buruan daga, tel pantzeko alako saioak hori, zaudete, alako esperientzak egin dituz? Bai, egin izan ditugu ikastoletan, baina batez ere klaustroekin. Ikasleekin ez dakit hainbesteko esperientzia egon ote den, ez? Baina gogoan dutu hain dela 4 bat urte edo, egin genuela ikerketa txiki bat barruko ikastola batzuekin, eta DBH-ko ikaslei eskatu zitzaien beraien autobiografia linguistikoa eta beraien bizipenetatik, hizkuntzen munduak eta horiek deskribatzea. Eta, denetarik zegoen, baina bat zeuden ikasleak DBH-en dagoeneko, toki ez ezagun batean nagoenean, eta ez da euskera, eta ez da naiz pentsatzen, eta euskera zitzein nahi de, baina nagian ez dakite, eta nola erantzungo didate, eta gaztele. Horrelako testigantzak zeuden. Eta zeuden beste testigantza batzu, gian esaten zutena, ni heldutan, seguruna gaztelera zitzein godu, nire gurasoek ere ala hitz egite dute. Eta horrek garamatza beste puntu batea. Baina nire hor ere badago. Horreki dago, historien kontzientzian ere, eragin beharra eta gehiago gurean, ateratzen ari dira, aurrekoan, hau dana begiratzen, azkenean, lerroburu batera ekarrezakegu itzegin behar dugun guztia. Gurean guztia, ingurune eleaniztun batean, baina horre ingurune eleaniztun hori ez da horrekatua. Zer badakagu euskara, hizkuntza gutxitua, esan dagoa, gure herriko eskualde askotan gutxitua izateaz gain, gutxiengoaren hizkuntza, zer dute ikuspegi kuantitatiboki, baditu gero, mugaz alde batera eta bezera, bi hizkuntza hegemoniko, gero badugu, aurre eta gazten artean, gero eta toki gehiago hartzen ari den, nazioarteko hizkuntza, ingelesa, eta gero, eta badakagu, ikasle bakoitzak, etxetik ekar dezakeen bestelako hizkuntza. Eta horrekin bai beharko genuke ja jardunaldi oso bat, gaur egun, eta lehen ere aurreko zerean mainguan aipatu oso Kristau Eskoletako ordezkariak aipatu duela, ez? Beraien ikasletan askotan zenolako aniztasuna dagoen, ikasleek ekartzen duten hizkuntzai dagoekin. Baina egia dago hemen gehiago gokatzen genuen, badakagula hizkuntza gutxitua, eta hizkuntza horiek beraien funtzio sozialak betetzen dituzte, aurrek ere, aurta gaztetzuek, hori guztia nola kudeatzen dute, nola nabaritzen dute, nabaritzen dutela hori, elementu batzuia bota dituzu, baina nola nabaritzen dute, eta gero nola kudeatzen dute. Zain dute, azkena reproduzitzen dituzte besteen ezerak. Nik uste eta alduten moduan, esateko. Nik uste hor, orain dela gutxi ere klusterrak egin du ikerketaren bat, eta ikerketa bat horren inguran gai hori atera da. Eta kudeatzen dituzte, eta Jone Mirenek ere uste beak esan zuela, ez? Trebeak direla kudeatzen, trebeak direla zeinuak eta seinaleak eta jendeak igortzen dituenak interpretatzen eta horren arabera moldatzen direla eta hizkuntza aldatzen dutela eta ari direla. Egia da, horrek berriro garamatzala lehen zigorrek aipatu duen gai batera, ez? Soziolinguistika landu beharra dugu. Eleaniztunak gara, hizkuntza gutxitu bat daukagu tartean, eta horren inguruan hitz egin beharra dago. Eta horretan ere aurrera pausoak nik uste eman direla azken urte hauetan. Nik uste gu geuekin materialetan saiatu gara gaia lantzen, eta badaude beste, orain UEMaren ekimena datorkit burura, baina badaude beste batzuk, ez? Baina gero lehen esan duzuna. Ikustet, salto egin behar dugula, beraien bizipenekin ez diskurtso abstraktu bat, soziolinguistikaren inguran, baizik eta eguneroko bizitzan topatzen dituzten egoera horietan, horiek baliatuta,
horiek nola kudeatzen ditugu, nola kudeatu ditzakegu, zer sortzen digu, ze erabaki daude hartuta. Azken batean, badaude arau batzuk. Ikastola batean balin bagaude, ikastolen arauen artean dago hizkuntzaren erabilera. Beste arau batzuk dituen bezala. Gauza horietaz hitz egitea, baina agian zer ikuspegi aktiboago batetik. Gelan proiektu bat landu eta proiektu hori gizarteratu behar balin baduzu, hor badago aukera bat. Ze hizkuntzatan. Ikastola gara, euskaraz egingo dugu. Oso ondo. Baina badaude guraso asko euskararik ez dakitenak, eta ez dute jarraitu ahal izango. Hau nola kudeatuko dugu? Ze hori da, egunero topatzen ditugun, guazen hitz egitea, guazen ikustea. Nola egin dezakegu? Hor dago mundu bat ikertzeko eta saiakerak egiteko pixka bat diskurtso hutsean edo ezagutza abstraktuetan ez gelditzeko edo esan dezagun, ez dakit. Eta gero, eta gure realitatearekin kontziente izan behar degula ere bai, ez? Hau da, esan nahi detena da, mundu globalizatu batean bizi gara, bai? Eta mundu globalizatu honetan, euskerak zer ematen digun, kontziente izan behar dugun bezala, hizkuntza hegemonikoek zer eskaintzen diguten ere kontziente izan behar dugu. Eta hizkuntza hegemoniko horiek, ez dakit, komunikazio ikuspuntutik, ikuspuntu profesionaletik eta pertsonaletik, hainbat ekarpen egiten dituzte, eta horiek ere baloratzen jakin behar dugu. Gero, testu inguruaren arabera, momentuaren arabera, pertsonaren arabera, jakin beharko dut nik ze autu egiten dedan, ze hizkuntza erabiltzen dedan, ze registrotan eta hori guztia. Baina lehenengo kontzientzia parte badago eta horrezin diogu gure buruari gezurre, horrezin gara gure buruarekin gezurretan aritu. Hor, hizkuntza hegemonikoak daukaten pixua, komunikazio ikuspuntutik, sare sozialetatik eta abar, guzti horren kontzientzia hartu behar dugu, eta gero, gaitu behar gera, momentuan momentu, autu egokiak edo pertsonal horiek egiten. Baina, beti ere, aurrez landuta eta jakinda. Eta gero, lehen hitz egiten ari zinela, eleaniztasuna nola kudeatzen duten eta horretan nola eragin, hor bagatoz berriro gure alde ezkutu edo implizitu horretara, ez? Eta sozializazioaren ikuspegitik eta taldean parte hartzen ikuspegitik. Behatu egiten gaituzte. Helduoi begira bizi dira. Ez dute onartuko, agian. Baina guregandik gauza asko ikasten dute. Esaten dugun horretatik eta egiten dugun horretatik. Orduan, eleaniztasunaren kudeaketan ere, inguruan dituzten helduak eta referentei begiratuko diete. Noiz erabiltzen dute hizkuntza bat eta bestea, norekin, zertarako, hori da behatzen duten. Orduan nik uste dut ere norberak egin behar duela hausnarketa bat eta kontziente izan ze portaera dituen eta horrez ze mezu, konturatu gabe ze mezu bidaltzen ari garen gure portaera horiekin. Gauza sinplea, gure hitza, gure lehenengo hitza euskeraz baldin bada beti eta modu jakin batean jokatzen badugu kudeaketa horretan, gure edo ilobak edo seme-alabak edo inguruko gazteak begira ditugu. Eta hori ikasten ari dira portaera bat. Orduan hor ere, esan nahi dut parte hartze horretan, gauza batzuk esplizituak dira, baina inplizitoki eta konturatu gabe gauza asko behaketaren bidez ikasten dira eta transmititzen ditugu. Orduan hor ere behar dugu kontzientzia onartuta gure kontraesanak edukiko ditugula eta inorrez dela perfektua eta ezin gerala izan, baina horretaz ere hitz egitea agian komeniko litzateke, baina. Horregan aipatzen zenuen, egin genuen erabilera arau sozialez, zaitezkela hori batzuetan esplizituak direnak, beste batzuetan implizituak dira, eta gainera, alegia,
lotura dakate beren artean, baina batetik izango genuke hori, erabilera arau sozialak, gero bestetik ere, aipatu dugu, hizkuntzaren beraren ezaugarria, ez? Bigarren mailako hizkuntza edo hizkuntza zapaldua, hortaz, bigarren mailako pertsona zapaldua, hizkuntza kudeak eta honetan guztian, beraiek ere horre ikusle, eta ikusle ez ezik, partaide ere badira. Eta, bakit galdera hau egitea, eta hemen dago idatzita, eta gau, paperak danari eusten dio, gau, nola, non daude gakoak hizkuntza kudeak eta horretan eragiteko, eta nola bait, gau, ez da gure ez da bakarrik eragitea, baizik eta euskara ardatz bihurtu gehiegi esatea dan, haian gehiegi esatea da, baina, probate horti xaxatzeko. Eta daki galdera ere badala, beste tesi bat egiteko modukoa, baina... Ikuste agian gako batzuk, hemen txuleta behiratuko dut, dekarri ez, galdera potoloa zen. Nik uste hor, aipatzen joan gara elkarrizketan. Ez dago marita magikorik, ez dago errezetarik momentu honetan, ez? Baina horre erronkak aipatzen, batetik ezagutza dago, ezagutza aldetik, esan daiteke, urratsak eman ditugula eta aurrera pausoak eman ditugula, bai? Beste batetik, erabilerarako kanpo zelaiak, futbol zelaiak ditugu, eta hori ere, beraiei, nolabait, aukera horiek ezagutarazi eta eskaini bartzaizkie. Hirugarrena daude estrategiak, nolabait, beraien burua seguru sentitzeko eta hizkuntza autu hori egiteko estrategiak daude. Orduan, nolabait, gako batzuk aipatzen etorri gea, naiz eta, horiek errezeta batera eramatea, zaila den, ez? Baina, abanikoa zabaltzen hasi geha. Bai, nik uste hor dagoela, aipatu dituzun horietan, ez? Eta nola kudeatu hizkuntzen mundu hori, sortzen zaizkigun emozio positiboak lortu, sortzen zaizkigun negatibo horiek nola aurregin, tresna horiek eskainik, hizkuntzaren ezagutza edo hizkuntza maila edo hizkuntza gaitasuna, Xabier Bilak ere oso ondo azaldu du diapositiba batean, ze komplexua zen, bai ezagutza eta bai erabilera, ez? Ordan hori ikusita, hor badaude gauza batzuk, eta gero hori guztia nola eraman bizitzara. Eta tresna horiek, tresnak eman, abaniko edo sorta hori eman, aipatzen ari garen hizkuntza autu hori benetako autua izan dadin. Ez? Bai, horratik, ez dadin, bai. Eta esanguratsua da ere, bai, ez? Aurtengo euskeraldiaren berrikuntzetako bat, ariguneak izatea, ez? Euskeraz jarduteko gune seguru bezala identifikatzen ditugun espazio horiek, ez? Hor ere, badago erabilera esparru bat eskaintzen zaiena, eta zuk euskeraz lotxarik gabe, beldurrik gabe jarduteko espazio bat, bakizuna, errespetatuko zaituguna, lagunduko zaituguna, eta lasai jardungo dezun hori ez. Nik uste, gauzak frogatzen, gauzak egiten, gauzak sortzen, bagoazela, eta hori dela. Eta erabakia, benetako erabakia izatea, ez? Futbol zelai guztiak okupatuta balin badaude, nik erabakiko dut beste zeo zer egitea, baina erabakia ez da nirea, ez da benetako erabakia. Ez dut beste remediorik izan, zedan okupatuta zegoen, orduan, autuak izan daitezela benetako autuak, euki ditzatela behar duten hizkuntza eta behar dituzten tresnak, eta ereduak eta espazio seguru horiek aurrera egiteko. Eta gero, momentu bat iritsiko da, beraiek erabakiko dute, benetan. Eta erabakiko dute, literatura euskeraz irakurri nahi duten, edo nahiago duten ingelesez irakurri, edo gazteleaz irakurri. Eta hori, baina hori ja, norberak ere askatasun pixkatuk badauka, azkenean puntu hori badago, baina bentsat, une horretara iristen direnean, erabakia benetakoa izan dadila. Eta ez da ditezela egon beste beldur batzuk edo aulezia batzuk horren atzean. Eta hori lortuko bagenu, pozik jungo gineatek etxe.
Ados, bueno, egia da hemen denbora hainaz begiatzen, badazpada, galderatxoren bat, izan sartu da, gero komentatuko dut, eta horregatik hainaz, Hala ere, ni baina nuen, eta usutarreko egiten genuen, hainbat elementu atera dira, nik uste dute gaur egun osoko laburpena, gauza asko, oain atera dira, baina hitz egin dugu, hori, eta gaur egia da justo blokea hau eskuntzaena da, baina, eskuntza sistema ez da gauza isolatua, hemen ari gara satelite asko izan ditugu gaurre konstelazio honetan, esataian, horrek ere esan nahi du, jolakoetan pizka bat gora egin behar dugula, ez dela bakarrik justo eskuntza, justo ikasleak, justo lehen egia da, Inigo Salaberriak esan dugu hemen ari gara ikasle egiten, eta ikasle bat berare gonbidatu. Egia da, ari gara ikasleen ezagutza hitz egiten, eta zu ikasle bat berare gonbidatu. Baina hori, esan dugu hori hizkuntza fenomeno soziala, orduan, prozesu sozialez hitz egin beharko genuke, zigorre aurrekoan, Transform Monzon laborategiak argitaratu zuen liburu horretan egiten zenuen, aldaketa integrala, aurrekoare komentatzen genuen, koska bat gora, apurat, ezakitu ikuspegi holistikoa den, edo zer den, baina beharrezkoa dela, eta nik uste du jarnali hauetan, gaurko eguna, nahiko intentsua izan da, baina hori oso argi geratu dela. Hemen ezin gara egon, bakoitza hori, planeta satelite bakoitza hemen izan behar dugula konstelazio izaera. Hori izan apura, baneukan hori, hemen arantzatxo hori, koska bat gora nola? Bai, nik ere arantzatxoarekin azten dut, nik badauka zentsazio bat, uste dut, gai hauen inguruan lanean ari garenok, lanean norbanako giza, erakundeak, instituzioak, asko garela, baina aldi beren, ez dakit, uste dut, indarra nunbaitetik joan egiten zaigula. Hau da, ez dakit, deskoordinazio hitza erabili nahi, baina uste bakoitza beretik jute horrek eraginkortasunean galtzera eramaten gaituela, ez? Eta bada momentua, ipar adostutako ipar batekin bakoitzak beretik ekarpenak eginez, noski, bere esparrutik, ez? Eta indarra batuz, nik daukaten sentsazioa da urrunago iritsiko garela, ez? Eta urratxe gehiago emango ditugula aspektu hontan. Eta bakoitzak bere esparrutik esaten dudanean, benetan denok daukagu hemen ekarpena egiteko aukera, bai? Beti jotzen dugu agintarien gana, noski baiet, agintariek ardura handia dakatela guzti hontan, eta beraiek publiko egiten dituzten agerraldietan, nahita edo nahi gabe, hizkuntza mailaketa bat egiten ari dira, bai? Orduan horren kontziente izan behar dute, baina ez eremu horretan bakarrik. Nik uste, sozialki ere, eragin handia izan dezaketen eremu batean mugitzen direla, ez? Eta hori, hori agintarien aldetik, baina beraiek bakarrik ez. Beste guztiok ere, badugu gure ekarpena egiteko aukera, ez? Eta lana mundura mugitzen baldin bagera, enpresa eta kooperatibatan ere badaude euskara planak egitea, badaude beste hizkuntza batzuk jakitea saritzen dan bezala, izan liteke euskara menderatzea eta ondo jakitea saritu behar degula. Horrelako hizkuntza eskakizunak egiterako orduan. Administrazioan lan egiten degunean, saiatu beharko ginateke benetan euskeraz lan egiten degula bermatzea, bai hori berme bat izatea, eta horrek, euskerari oxigeno pixkat emango lioke, eta benetan, prestigioa lehen ere aipatu da, aurreko saioan ere aipatu da, euskerari dagokion prestigioa eskaintza. Noski, euskuntzak bere ekarpena egingo du, oraintxu arte egiten etorri garen bezala, eta egiten jarraituko dugu, baina nik uste dut guztion arteko sinergiak sortzea lortuko bagenu, askoz ere eraginkorragoak izango ginatekela. Eta hori, nik uste plan integral baten bitartez lortu daitekeen zerbait dela, bai? Eta plan integral hori, aipatu ditudan esparru ezberdinetatik abiatuta, baino
euskal hiztunak direnak buruan izanez, ez? Beraiek euskararen erabilera egin dezaten, baina euskal hiztun ez direnengan pentsatzen ere bai, ez? Askotan ematen du, zu euskara ez dakien norbaitiri euskaraz zuzentzen bazea, nolabait, pertsona hori erasotua edo mehatxu gisa, eta hori mehatxu bezala bizitzen duena, eta nik uste hor sentsibilizazioa behar degula, jendea sentsibilizatu behar dugu, eta honen aurrean, ez dakit formazioa dan, ez dakit zer nolako hizkuntza planak behar ditugun herri mailan eta euskal herri mailan, ez? Erronka benetan soziala delako, erronka guztiona delako, eta nik uste, guztion artean egingo badugu, beti ere urrutirago iritsiko gara. Ez dute zantzarik, erroka integrala, erantzukizun partekatua, askotan ari gara hitz egiten, aurrekoan ere zinekagintza eginen genuen agerraldi bat, erantzukizun partekatua da, 6 eta erdi dira. Egia da, izan dira ez galdera zuzenak, bai jendearen iruzkinak, horre, gazaki justo zertaz adigina zineten, hor baliabideak behar direla, adibidez aldi bereko itzulpen tresnak gaztetzen guztea, borondate politikoa behar dela, horre askatasunez erabakitzeko aukera askotan ez dagoela ez dagoen euskaldunetan ere, hori autua kontzientea dela edo esan daitekeela, baina ez librea, hizkuntza gutxitua dagoelako gure kasuan, eta kasu horietan botera harreman horretan gaitzaile ateratzen den, ez zia galdera, ez dute alakoetan, sondedaka adintzen begira, galdera zehatza, autuan ikustu dut, egunean zehar, eta gaur egako interesgarriak atera diren, gustatu zait, hori, erabiltzen dugu erabilera erosoa, zait dute lehen espazio seguruak, iruzei termino hori ere gero eta gehiago erabiltzen ari dela, eta orain aurten ezagutza universalizazioan eko genuke urren urtean, agian hitz egitea erabilera eroso, ez azkenean, eta izan ere, Txabik ere, aipatzen zuen ostaldagai egon daitezkeen, eta alakoak ere badaude. Egia da, egon gintezkela beste ordu bete, baina egia da, neko genuke, neko zorrotz amaitzea, ordutegian, jendea, egun osoa pantaiaren atzean, hemen ez hainbestean pantaiaren atzen pisu izan dalako. Eskerrik asko, Zigor, eskerrik asko imametan plazera izan da, zuekin partekatzea, hori, privilegioaren aurreko batean ere lasai hitz egiteko honetaz guztiaz, jarraituko dugu, erronkak baditugu, eta gaur jarraitu gaitu zuen guztiok, bihar gogoratu, 3. bloke izango dugu, helduen euskalduntzea, horretaz gain eraldaketa sozialari buruzko esperientzia bat partekatuko dutela, eta amaieran Jonego Irigozarrik, hiztun aktibo nola bihurtu, egin bat hori, beren burua euskaldun duten horietan, hori izango dugula izpide. Ondo izan, eta bihar arte.